Egunon, jaun-andreok. Ongi etorri Tokikomek antolatutako komunikabideak etorkizuna euntzen jardunaldietara. 10 urteko ibilbidea elkarrekin ospatu eta gaur egungo erronken inguruan hausnartzeko aukera izango dugu gaurkoan. Espero dugu, orain hasten dugun bidaia, zuen gustokoa izatea. Egunon, jaun-andreok. Egunon guztioi eta ongi etorri. Ongi etorri Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako eta kulturako sailburua, Bingen Zupiria jauna. Ongi etorri ere Lorea Bilbao anderea, Bizkaiko Aldundiko Euskara eta Kultura diputatua, Amaia Agirre anderea, Getxoko alkate anderea, eta Tokikomeko kide eta gainerako lagun guztiei ere ongi etorri eta eskerrik asko etortzeagatik honako paraje berezi honetara. Ez da gutxiagorako, Tokikomek 10 urte bete ditu. Iaz, urte bukaeran, Arantzazun elkartu ginen, etxe giroan, famili giroan, barrura egindako ospakizun bat izan zen, gure artean elkartu, gure artean saritu. Orduko hartan berriz, mendian izan ginen, eta gaur, menditik, itsasora egin dugu. Arantzazuko maldan bera, impultsoa hartu, kostaldera etorri, eta uretara salto egitera, inongo beldurrik gabe. Eta hemen ikusi duzue, arraitzoz inguratuta egongo garela, barku handiak ere badira, gurutze ontzi handiak izan baditugu, baina arraiak ere bai. Eta halaxe, komunikabideak etorkizuna ehuntzen leloa jarri diogu jardunaldiari, eta arraitxo hori ere halaxe osatu dugu, ezta? Arraitxo txikiz, arraitxo handi baten marrazkia osatu dugu. Duela 10 urte, Tokikom sortu zenean, helburua ere horixe zelako. Norbera bere txikian ibili beharrean, txikien handitasuna aldarrikatu eta txiki guztiak elkartuta, gu gero horri ere handi ginela sinistuta horretan ekiteko asmoz. Eta ez da txantxa, ordutik ona, dagoeneko 76 komunikabidek osatzen dute Tokikom. Beraz, zerbait ere ongi egingo genuenaren seinale, zen gaurkoak horretarako ere balioko du. 10 urte hauen errepasoa egiteko. Iraganari bai, begiratuko diogu, gainera modu berezi batean, ez dut momentuz pista handirik emango, ikusiko duzu gero, nola egingo dugun errepaso hori, baina ona, batez ere, etorkizunari begiratzera etorri gara. Itsaso zabalak hori ere baduelako, ez da? Itsasoa beti da inspiratzailea, itsasoari begira jarri, amesten ere aritzeko aukera ematen digu, eta itsaso zabal horretan guk horrek non ibili nahi dugun, hori aztertuko dugu gaur. Zer egin nahi dugun, nola eta norekin. Eta horretarako ere lagunik ez zaigu faltako, ez da? Ze itsasoaren beste aldean ere bada gure antzera badabilenik, eta askotan iruditzen zaigu gu gero horrek asmatzen ditugula gauzak, baino batzuk egon daitezkeia asmatutak eta gure balekoak izango direnak, beste batzuetan guk ere izango dugu zer erakutsi, eta horregatik gaur elkartu gara batzuk eta besteak denon artean elkartrukak eta hori egiteko. Tokikomek zer egin duen ongi? Gauza bat behintzat bai. Ongi edo ondo, ze hemen eta Tokikomen bezalaxe elkartzen gara ongi esaten dugunak eta ondo esaten dugunak. Hau, itzultzaileek ez dakit nola itzuli beharko duten, haiei landexente jarriko diegu gaur, baina asmatuko dute. Gauza bat egin dute ongi Tokikomen, eta da lehendakariak aukeratzea. Mikel, Jone, ados egongo zarete zuek, azkenekoan behar bada irriste egin digu apur bat, audiotiban, ze nola oraindik kanpokoei txiste ez diegun azaldu, pentsatuko dute peloteoan ari garela, eta gero azalduko diegu zergatik, ze horixe hemen gaur kanpoko esperientziak ere ezagutuko ditugu, eta guk kanpokoei gure berri ere emango diegu. Ze azkenean guztion artean saretu nahi dugu, edo ehundu, ez baita berdina. Sareak berak
arrantzarako ere balio du, ez? Arrantzatoki batean gaudela ikusita, baina sareak baditu zirrikitu batzuk, eta zirrikitu horietatik ihes ere egin dezake, eta zirrikiturik nahi ez dugunez, sarea baino ehuna egingo dugu. Ehuna indartsuagoa delako, sendoagoa delako, eta hor eskaporik ez duelako. Arrain handiak txikia jaten omen zuen, guk horren beldurrik ez dugu, gu ere handi garela sinistu dezakegulako, eta horregatik itsaso zabal horretan guk ere gure tokia badugunez, horretan abiatuko gara. Abisatzen dizuet ere bai, gero kafea nahi baldin baduzue, aurrena etxeko lanak egin beharko dituzuela. Ze ona etorri gara, liluratu gara, zetoki dotorean, zetoki politean, baina lana ere egin beharko du bakoitzak, ez? Ze badakizue hortxe badaudela olako arraitxo batzuk, eta ez pentsa hauek adorno hutsak direnik, Hemen, idatzi beharko duzue, edo hori nahiko genuke behintzat, zuek hemen idaztea, zuen iritziz nola ehundu beharko genuken etorkizun hori. Bai? Orduan, kafea edo nahi baduzue gero mokaduaren garaian, aurrena bintzat, etxeko lanak txukun-txukun egin ditzagun. Baina txukun-txukun hasteko jardunaldi guztietan beti ere, badakizue, aurrena, hitzartea eskaini beharra dugula, gure ordezkariei eta horregatik oholtzara igotzeko eskatuko diet aurrena bintzat, Tokikomeko zuzendaria den Alaitz Artolazabali, beraz, Alaitz zurea daitza. Egunon, eta eskerrik asko, Urko. Ni laburra izango naiz, bale? Komunikabideak etorkizuna ehuntzen. 3 hitz gaurkoa definitzeko. Komunikabideak eta gure bueltako komunitateak partekatzen gaituzten erronka eta helburuak dauzkagulako gaudegu hemen. Etorkizuna, Urkok, lehen esan duen bezala, itsaso zabalari begira jarri, datozen olatuak ikusi, eta gertu egotean dago gakoa. Gertu egon. Eta ehuntzen. Ehuntzen, gaurko ekitaldira gutxienez josi nahi genituen pertsona kopurua. Eta lortu dugu eta gehiago izango gara. 1000 esker gaurkoan eta gaur artekoaren parte izateagatik, eta segidezagun elkarrekin toki komunikabideen eta komunikabideen etorkizuna ehuntzen. 1000 esker. Alaitz. Ikusten duzue, zuzendari zorrotza dela Tokikomekoa, esan eta bete labur izango dela eta alaxe egin behar duen bezala. Ondoren berriz, noski, Getxora etorri garen honetan, anfitrioiari emango diogu hitza, Getxoko alkate andereari, Amaia Agirre andereari. Txalo beraz berantzat. Egunon eta ongi etorria guztioi Getxora. Gaur egun berezia guretzako eta baita zuentzat ere. Getxoko alkate naizen aldetik izugarri posten naiz jardunaldi honetan parte hartzeaz. Azken finean, 10 urtez sarean euskaraz lanean informazio ematen aritzea ospatzekoa baita. Bide batez eta honen bidez erdigunean jarri nahi dugu tokiko komunikabideek gizarte demokrazia eraikitzen eta gure realitatea eraldatzen egiten duten lana. Hala, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet arlo honetan suertatu zaizkigun etorkizuneko erronkei buruz hausnartzeko eta horiei buruz eztabaidatzeko topaketa honetara bertaratu zareten agintari, gonbidatu eta pertsona orori. Tokiko komunikabideak gizarte demokraziaren ezinbesteko zutabeak dira. Geroz eta informatuagoa eta kontzienteagoa naiz parte hartzaileagoa den gizartea sortzen laguntzen dutelako. Getxon, zorionez, 3 euskarazko tokiko komunikabidea daukagu, eta informazio zehatza eta garrantzitsua eraikitzen digu gure udalerriko herritarrei eragiten dizkieten gaiei buruz. Komunikabideak ez dute soilik informatzen, aitzitik gure errealitatea eraikitzen eragiten dute, eta hortaz, baita bizigaren harremanetarako erabiltzen dugun hizkuntzan ere. Izan ere, hizkuntzek, gure kasuan, gure nortasunaren eta kulturaren parte den euskarak, erabiltzen direnean soilik dute zentzua. Hori dela eta, Tokikom gisako plataformak ezinbestekoak dira gure hizkuntzak bizirik mantentzeko, hura aberasteko, bere erabilera sustatzeko, eta azken finean bere etorkizuna bermatzeko.
Komunikazioaren esparruko hainbat aditu, tokikoak, naiz nazioartekoak, bertaratu dira gaur, eta inspirazio iturri izan daitezen esperientziak, datuak, eztabaidatzeko gaiak, eta aurkezten zaizkigun zalantzak eta erronketarako erantzunak emango dizkigute, guztion artean eztabaidatuko dituzute. Horren bestez, ospatzeko eguna dugu gaurkoa, irakaspenak partekatzekoa eta bide batez helburu komunak lortzeko lankidentzak daukan garrantzia nabarmentzekoa. Azkenik, nola ez, eskerrak eman nahi dizkiet topaketa hau antolatzen Getxoko udalari elkarlanean aritu diren erakundei, Bizkaiko Foru Aldundiari, Eusko Jaurlaritzari, Nafarroako Gobernuari, EITB-ri eta gaur gurekin dagoen Hirukari ere. Zorionak Tokikomi plataformari 10 urteko ibilbidea egitearren, Getxoko udalean etorkizuna ereiten laguntzen jarraituko dugu euskeraz nahi ditugulako gure komunikabideak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Amaia. Agirre alkateak aipatu duen gixan, Hiruka lehendik ere ezagutzen dugu, eta eredu ere bada, era berean Hiruka, nola gure toki komunikabidek ze ibilbide izan duten, ze evoluzioa izan duten, eskualde osora zerbitzu eskainiko dion toki komunikabide batek ze bide egin duen ederki aski ezagutzen du ere gure hurrengo gonbidatuak Ziortza Merino kudeatzaileak, berea daitza. Eskerrik asko, ni oso laburki azalduko naiz. Welcome, kraiso, welcomen, benvingut, ongi etorriak. Hizkuntzek, ohiturek eta kulturek, Amaiak ondo azaldu duenez, defenditzen dituztelako herriak. Eta horien testigu tokiko hedabideok garelako. Eskerrik asko guztioi benetan gaur hemen izateagatik. Eta jarrai dezagun gu guztiok hedabideok aurrera egiten eta gure herrien berri ematen. Eta baitere guztiei tokiko hedabideak laguntzen jarraitzagatik, Amaia mila esker eta bestu dalak baitere, zor ditzagun olatu berriak, elkarrekin gu guztiok batzen gaituen itsaso eder honekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ziortza. Eta orain hitza emango diogu kultura eta hizkuntza politikarako sailburuari Bingen Zupiria jaunari. Txalo bat, berarentzat. Hiruka eta tokikomeko adiskideok, egunon, eta eskerrik asko aukera hau emateagatik eta zuen artean egoteko gonbitea jasotzeagatik. Hirukak gaurko portadan esaten du nazioarteko puntako adituak batuko direla gaur Getxon Tokikomen 10. urteurreneko jardunaldietan. Beraz, nazioartetik etorri zareten puntako adituak ongi etorri eta eskerrik asko zuen berri entzuteko ematen diguzuen aukera honegatik. Seguru zuen tokietatik dakartza zuen esperientzia horiek guretzat ere baliagarri izango direla. Ez nuke asko luzatu nahi, baina hiru txapela erabili nahi ditut, eta baimena eskatzen dizuet hiru txapela jazteko urrenkeran. Lehenengoa, komunikazioaren munduan lan egin duen persona bezala, bigarrena herritar bezala, eta hirugarrena politikari bezala. Lehenengoa, komunikazioan lan egin duen persona bezala. Jarri gaitezen 1982an adibidez. Zergatik 82an urte hartan eman zituen lehen urratsak EITBek, Euskadi Irratiaren bitartez, eta urtebete geroago EITBren euskarazko lehen emanaldien bitartez. Lehenago ere begiratu genezakeen, aurretik egon ziren adibidez, Zeruko Argia edo Anaitasuna. Beraz, etzen euskaraz sortzen zen lehenengo emanaldia, baina uste dut pauso kualitatibo bat eman zuela euskarazko komunikazioak 1983tik aurrera. 1983an komunikazioaren munduan nola zegoen begiratzen badugu, imaginatu beharko genuke hemen atzean egongo litzakela zapi ilun bat, eta guk, kazetariok, informatzaileek,
Erakutziko genioke eta deskubrituko genioke entzuleari, ikusleari, irakurleari, zer pasatzen den edo zer pasatzen zen anatzean. Guk bakarrik ikusiko genuke itsasalde hori, orduan etzegoen portu berri hori, baina guk bakarrik eukiko genuke privilegio hori. Eta herritarrek guri kasu egin berko ligukete. 40 urte geroago, toki zabal honetan gaude, ez dago, zapirik, eta irakurleak, entzuleak edo ikusleak guk bezala ikusten du anatzean gertatzen dena. Eta beraz, gure eginkizuna guztiz aldatu da. Batzutan tematzen gera mundu guztiak ikusten duena erakusten eta kontatzen, eta uste dut komunikazioaren munduan zaudetenok, nik ezin dut orain lehenengo personan hitz egin, kasu honetan, baina hori presente eduki behar dugun kontu bat dela, ezta? Beraz, edabideon tokia eta edabideon eginkizuna erabat aldatu dela. Eta horrek eskatzen digu, izan tokiko edabide, izan nazio mailako edabide, edo izan edabide haundi, arrain haundi, esan du lehen orkok, eskatzen digu gure funtzioa pentsatzea, eta gure eginkizuna zein den zehaztea mundu berri honetan. Mundu berri hau batez ere mundu digital bat da, eta orain herritarraren txapela jantzi nahi dut. Bigarren, gure mundu hau mundu digital bat da, eta mundu digital horretan arraiak daude, arrai txikiak, arrai handiak, marrazoak ere bai. Eta herritarrak pixka bat babesi gabe gaude. Gure atentzio erakarri nahi duen edabide asko dagoelako gure aurrean, guri kontatu nahian, anatzean zer gertatzen den, eta hango berri eta hango haren inguruko gogoetak egin nahian. Eta herritarrok egoera komplikatu batean gaude, ze askotan ez dakigu nori sinetsi eta nori ez. Batzutan irakurtzen ditugun gauzak gustokoagoak ditugu, beste batzutan ez. Baina nik uste dut gertadakiguken gauzarik okerrena dela, haren berri ematen digun hori norden ez jakitea. Anonimotasun hori, mundu digitalean, hain modu nabarmenean zabaldu dena. Nik herritar bezala nahiago dut, naiz eta irakurtzen dudana batzutan gustatu ez, eta beste batzutan bai, nahiago dut jakin nork sinatzen duen eta nork eskaintzen didan. Anabasa honetan, tsunami honetan, gure atentzio erakarri nahi duen oian honetan, nik uste dut beharrezko erreferentziak behar ditugula, eta horiek izen eta abizena behar dutela. Eta nik lasaiago irakurtzen dut, izenburu bat edo izen bat, sinadura bat duen albiste bat edo informatutan, nondik datorren zerbait jasotzen dudanean baino lasaiago geratzen naiz. Eta orain utzi dazu hirugarren txapela jazten politikariarena. Eta politikari bezala hitz egin behar dut zuen aurrean, lehenengo tokikomen aurrean. Eta lehenengo egin nahi dudana da eskertu tokikomen lankidetza. 10 urte bete ditu, nik 10 baino gutxiago daramatzat eginkizun honetan, baina aurreko berri ere izan nuen, orain zuzenean bizitza tokatu zait aldi hau, eta benetan eskertu nahi dut tokikomen parte hartu duzuen eta tokikomen arduradun izan zareten guztion eginkizuna. Beti izan zaituztego eta ikusi zaituztego bidelagun eta lankide bezala. Diferentziak eduki ditugu, tala behar du, gero ere izango ditugu, baina uste dut asmatu dugula bide bat elkarrekin egiten, eta elkarlan hori neurri handi batean zuen jarrerari esker izan da, eta hori gaur hemen zuen aurrean aitortu eta eskertu nahi dut. 1982an EITB ezik Euskararen legea ere onartu zuen Eusko Legebiltzarrak. Legearek eskubide batzuk bermatu behar zizkigula esaten zuen, zitzaizkigula esaten zuen. Eta eskubide horietako bat zen informazioa euskaraz jasotzeko eskubidea. Eta zuek, zuen edabideen bitartez, bermatzen duzue gure gizartean, neurri handi batean, euskarazko komunikazio hori herritarrongana iristea. Legeak dioelako eta gure eskubidea delako, eta zuen lana hori izan delako eta delako. Eta eginkizun horretan, era batera edo bestera, uste dut, beti izan dituzuela bide lagun euskal erakundeak. Nik uste dut bereziki garrantzitsua izan dela, azken urte hauetan elkarrekin egin dugun bidea, oinarri batzuk finkatzeko eta alden neurrian edabideen egonkortasun ekonomikoa ziurtatzeko. Uste dut,
egonkortasun ekonomiko horretaz aruntzago eginkizunak ere badauzkagula elkarrekin egin behar ditugunak. Mundu berri honetan, hain ezberdina izango den mundu berri honetan arrain txiki izan arren bizi ahal izateko eta ekarpen bat egiteko. Eta ekarpena nori? Ekarpena herritarrari. Jakin beharra daukagu zer bilatzen duen herritarrak, zer eskatzen digun herritarrak eta gero zintzotasun profesional batetik erantzuna eman eskari horri. Hori ere eginkizun bat da eta egin behar dugu euskarri guztietan eta bereziki mundu digital berri honetan. Eta azken aipamena eta hau egiten dut. Komunikazioko persona, herritar eta politikari bezala. Uste dut, oraindik ere behar bezala eskertu gabe dagoela, beste batzuekin batera, tokiko edabidek egin dezuen alegina hizkuntzaren normalizazioan. Gaur 40 urte, orain dela 40 urte ez bezala, tresna bat daukagu, komunikatzeko balio diguna, araututa dagoena eta posible egiten duena elkarren arteko elkar ulertzea eta komunikazioa. Eta hori hizkuntzari ere sortzaio, baina hizkuntza hori eraiki eta landu dutenei ere bai, eta bien artean zaudete zuek. Ondo, ongi, ederto eta ederki. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, sailburu jauna. Honen bestez, ordezkarien eta hitzaldiak bukatuta, eta sailburu jaunak ongi aipatu duen bezala, garai digitalean gauden honetan ere, hemendik agur bat streaming bidez jarraitzen ari zaizkigunei, jardunaldi guztia bera ere, hala ikusi ahal izango delako, streaming bidez, sarean, beraz, eskuminak aiei ere, hori modernoena edo, artisaua berriz, hortxe duguna, bere lumatxoarekin marrazten ibiliko dena goiz guztian, notario lana eman diogu gaur Pernan Goñiri, eta gero berak ere bere ondorioak alaxe bilduko dizkigulako. Izan ere, hemendik oso gertu, Aixe Errota, bertara joan eta ikusmira paregabea du Aixe Errotak, eta arek ere badu bere xarma, ez? Pernanen marrazkien antzera baduelako bere puntu hori. Baina errotak berez handiak direnean, beldurtzen gaituzte, zenolako indarra eta zenolako energia sortzen duten, txikiak edo Kijotek berak ere ez, beldurrez ikusten omen zituenarek, orain guk errota handiak hartu behar ditugu hautan, ze kontseilari jaunak esan duen bezala, euskara ez aritzen gara gu, euskara da gure tresna, baina ingelesez aritu behar dugu orain. Zergatik, komunikabideetan ere erreferentea izan ohi den komunikabide baten berri izan behar dugulako, BBC. Normalean ingelesakona, horko ate hortatik sartzen dira, ezta, ferrian edo etorrita, gaur gurera datozen ingelesak autobusean etorri dira, egun batzuk badirelako gurekin ari direla, eta esperientzia trukaketa horretatik ere, ikasi ere asko ikasten ari garelako, ez delako gaurko kontua bakarrik, lehendik ere harremana baduelako tokiko mekaiekin, eta hortik ateratako zertzelada batzuetan oinarrituta, proiekturen batzuk ere abian jarri ditugulako, gaur ikusi eta errepasatuko dugun gixan. BBC kateak badu, atal bat, BBC Local News Partnership izenekoa, erakundeak berak badu lantalde bat, toki komunikabidei laguntzen diena, telebista nazionalaren nolabaiteko estandar, kalitate estandarretan eta aritzeko, eta ondorioz BBC bera naiz eta oso handia izan, toki guztietara iristeko aukerarik ere ez duenez, toki komunikabide horietako kazetariak dira, zerbait gertatzen denean, bertara gerturatzen diren lehenak, eta gero haiek materiala BBC-ren esku utzi, eta BBC-ek berak lantzen ditu bere irizpide editorialaren eta arabera. Pentsa, 2017tik, abian jarri zutenetik, 850 komunikabidek jasotzen dute laguntza hori. 850 komunikabideari dira elkarlanean BBC-rekin batera. Jason Gibbons eta Peter Sherlock entzungo ditugu ondoren, izan ere Jason Gibbons da BBC Local News Partnershipeko editore laguntzailea.
Eta berak aipatuko digu hain zuzen ere hori, nola egiten duten koordinazio hori batzuen eta besteen artean, eta elkarlan horrek dituen abantaila praktikoak zeintzuk diren. Eta Peter Sherlock, bera BBC-ko Share Data Uniteko zuzendari ordea da, eta elkarlaneko kazetaritza horrek interes publikoko istorioak ematen dizkio erresuma batuko toki komunikabideen sare bati, makina bat sari irabazitakoa da, talde hori, eta gaur kazetaritzako iturri gardenen garrantzia zariko zaigu, sailburu jaunak aipatu duen bezala ezta, horko marrazo hoien aurrean eta nola jokatu behar dugun edo, hori izango dutelako gaiak, ze bloke honen izenburua ere ez da debaldekoa. Demokrazia soziala eta toki kazetaritza. Erronka mardula, baina esandakoa. Han ingelesez, hemen euskeraz, han ere txakurrak oinutxik izango dira, hemen bezalaxe, baina jakin nahi dugu haiek ze zapata jarri dizkioten, zapata horiek guretzat ere baliagarri ote diren edo aztertzeko. Beraz, hitza orain, Gibbons eta Sherlock jaunei emango diegu. Good morning. Egunon. I'll try. Erogonez, hori behintzat esaten euskeraz. Bueno, hemen duzu Londres, Liverpool, Birmingham, Manchester, Newcastle, Bristol, Glasgow, Cardiff, Belfast, Orkney, Shetland, Man Uartea, Ingalaterra, Eskozia, Gales eta Ipar Irlanda. Gure zerbitzu honek parte hartzen du sistema zabalago batean. BBC-ek hitzarmen bat egina dauka tokian tokiko industriarekin, tokian tokiko edo tokiko kazetaritzari laguntzeko. 175 kazetari daude erresuma batuko txoko guztietan, ikusten duzuen bezala, eta informazio zerbitzu hau toki mailako albiste zerbitzua da. BBC-ek ordaintzen du osorik 5 milioi libera urtean kostatzen da eta guztira 1.200 bat errelatu hornitzen ditu albiste zerbitzuarentzat. Zer iristen da? Albiste horiek gutxi grabera 200 antolakundek, 200 enpresak erabili ditzakete, guztira 1.100 argitalpen edo edatzaile izan daitezke, edo edabide hobeto esan da, bai paperezkoak, bai irrati mailakoak edo telebistakoak. Beraz, 175 kazetari dira, eta esan bezala 1.200 albiste inguru ematen dituzte astero. 175 beraz kazetari albisteak ematen, eta 1.100 albiste baino gehiago osatzen dituztenak. Zerbitzu honetaz gainera, badugu datu partekatuen unitatea edo atala, Sherlockek aipatuko du zerbait horri buruz. Eta badago News Hub bat ere, alegia bideo material banku bat, jendeak erabili dezan bere web horrietan. Baina nahi dizuet pixka bat erakutsi Local Democracy Reporter Service hau nolakoa den eta zergatik abiatu zen. Berez sistemano funtzionamendua azaltzen hasi baino lehenago. Ikusten duzuen bezala, gure bidaia 10 bat urte direla hasi zen. Garai hartan publizitatean berakada bat egon zen, kazetariak ere gero eta gutxiago ziren erredakzioetan, eta horregatik gero eta zailagoa zen industriarentzat behar bezalako zerbitzuak ematea, gobernuaren erabaki guztien berri emateko. Bazegoen arazo bat, mundu guztiak ezagutzen zuena, baina inork ez zekiena nola konpondu, edo nola konpontzen saiatu. Industria bezala hizketan hasi ginen arte. Zer egin genuen, 2014ko ekainean, lehendabiziko pauso bat eman genuen, tokiko kazetaritzari buruzko jardunaldi batzuk antolatu genituen, bertan tokiko albistei buruzko interesa zeukatenak bildu ziren,
ikusteko nolako erronkak zeuzkaten Erresuma Batuan. Eta pentsatu zuten zer egin dezakegu kazetaritza baliotsu hau babesteko, gure industriaren onerako gainera. Eta batez ere jendeak eskubidea du jakiteko nolako erabakiak hartzen diren beraien izenean. Hortaz, 2 hilabete geroago, abuztuan, 14an, lantalde bat sortu zen, ideiak ateratzeko eta urtebeteren buruan 3 ideia batez ere atera ziren aurrera, berez kazetaritzako tokiko partenariatua sortu zen, kontseilu batzuk ere bai, eta sistema bat ere sortu zen BBCren bideoak partekatzeko, eta lankidetzazko kazetaritza talde bat ere sortu zen. Bestalde, nahi genuen bai BBCek eta bai komunikabidek elkarrekin lan egitea. Eta hori 2016an errealitate bat bihurtu zen, BBCek eta News Media Association delakoak akordio bat, hitzarmen bat sinatu zutenean finantzak eta emateko eta aliantzak sortzeko. Gobernuak egin zuen txosten bat, 16ko abenduan, eta akordio hori martxan jarri zen. 17ko irailerako atera zen aurrera datu partekatuen atala, eta 18an hautatu zen edo kontratatu zen lehendabiziko kazetaria. Handik urtebetera 50.000 albiste zeuden zerbitzuan, eta 2 urte geroago 150 kazetaritik 175 pasatu zen. Eta gaur egun 320.000 albistetik gora ematen ditu zerbitzu honek. Eta azitzen jarraituko du, astero 1.200 albiste baina gehiago ematen dira. Nola funtzionatzen du? Esan bezala BBCek erabateko finantzaketa ematen dio. Kostuak estaldi egiten ditu, 375 kazetari horiena, zerbitzua ikuskatu eta teknologia ere ematen du, notiziak eman, albisteak eman alizateko. Baina batez ere garrantzitsuna da ez garela gu kazetariok kontratatzen gaituztenak, badira horretarako 200 bazkide txiki, hornitzaile deitzen ditugunak, eta guztira 17 dauzkagu, 17 hornitzaile. Badira batzuk, kazetari bakarra dutenak, Shetland aldeko uarte batean, eta gero PDC, talderik handiena, Erresuma Batuan, guztira 77 kazetari dituenak, maila lokalekoak edo toki kazetaritzakoak. Gero gorritxakenek hitz egingo du, Carefully Mediari buruz, bertan, erreportari bakarra dute, baina lan bikaina egiten dute, Gales hegoaldeko agintarien lanari buruz. Kazetari horri, babesa emateaz gainera, Richard, gure edabidetan daudenak bezala, haien lanak argitaratzaz arduratzen dira. Hemen daukazue horri alde tipikoetako bat, oso sistema simple bat daukate, kazetariek, albiste idazteko eta irudiak eranzteko, dela argazkiak, dela bideoak. Orduan, hau Newswire delakoan sisteman argitaratzen denean, daturik garrantzitsunak azpimarratu egiten dira. Horretarako badago First Chain izeneko jaun bat, Krimesen dagoena, hau da, Londres hegoaldean dagoena, baina ikusi dezagun nola funtzionatzen duen sistema honek. Alegia, albiste bat argitaratzen denean, antolakunde handiek jasotzen dituzte, albisteak Newswire delako horren bitartez, hemen daukazue BBC-ren Newswire, Open Media deitzen dena, BBC ataleko kazetari guztiek erabiltzen dutena da, eta bertan, esan bezala, beste elkarte, beste agentzia batzuen albisteak iristen dira bertara. Hala, eta guztiz ere, gure bazkide gehienek ez daukate aukerarik Newswire honetara sartzeko, eta sarbide babestu bat ematen zaie, pasaitz batekin babestuta, horrela mundu guztiak sarbidea eduki dezake albiste hauetara, hemen daukazue Plymouth aldeko albiste bat, eta hemen beste bazkide txikiago batzuen albisteak ere bai. Edukia jaitsi daiteke eta argitaratu gero. Hemen, beste adibide bat daukazue, Radio X izeneko irrati batek erabiltzen du, BBC ere erabili zuen,
eta Plymouth Life ere erabili zuen, berez zerbitzu hau inprimatua da eta zuzenekoa ere bai. Albiste hau tokiko informatzaile batena zen eta 3 antolakunde gutxienez erabili zuen. Hau askotan gertatzen da egunero gainera, astero. Londresko historio hau bezalaxe, azkenengo igandekoa da. Bertan, BBC, Mailanden eta beste antolakunde edo enpresa edo edabide batzuek erabili zuten. Edo Cornuallaseko beste adibide hau. ITV-en atera zen albiste bat, telebista komertzialeko konpainiarik garrantzitsuena, edo Handesaideko bestea, BBC-ek erabili zuen, How Live-ek ere bai, eta Yorkshire Post-ek ere erabili zuen, National World Media Groupeko edabidea dena. Hemen dozkazu beraz abide batzuk, ikusteko zerbitzu lokal bat nola erabiltzen duten enpresa askok. Laburtzeko beraz 175 kazetari daude, Erresuma Batu osoan. Estaldura inpartziala ematen dute tokiko agintari edo erakundei buruz eta beste zerbitzu batzei buruz, udalak, polizia eta bar. Bakarrik era honetako albistei buruz, egin dezakete lan, esan bezala BBC-ren finantzaketak 5 milioi libera dira urtean, baina esan dezakegu sektore hau arduratzen dela kudeaketaz. 200 taldetik gora daude 1100 zerbitzu desberdinen ardura dutenak. Beraz, nik uste dut merezi duela esatea, hau lehendabiziko hitzarmen bat izan dela munduan egon dena, ez genukan plantillarik, zerotik abiatu gara, eta beraz lan gogorraren emaitza duzue hau, eta ikasketa handia izan da guretzat ere bai. Eta printzipioz oinarrizko helburua lortu dugu, hau da tokiko demokrazia bultzatzea eta gure kazetaritza trebetasunak bultzatzea, goratu behar da zerbitzu honek ez duela ordezkatzen lan konbentzionala, baizik eta osatu egiten duela. Eta partenariatu honen helburu nagusia ez da inor ordezkatzea, BBC-ek behintzat ez du hori egin nahi. Berez, ekarpen positibo bat da komunikabideen paisaia honetarako. Zer etorriko da etorkizunean? Ikusiko dugu. Finantzaketak bermatuta egongo da, gutxienez, BBC-ren agintaldi honetara monen bukaera arte, hau da 2027 arte, behar da gero gauzak aldatuko dira, auskalo. Urtarrilean, kultura sailak txosten bat atera zuen, gomendio askorekin, horietako batek zer ikusia zuen informazio zerbitzu honekin, local democracy, badakigu esparru batzuetan hobekuntzak izan ditzakegula oraindikan ere, baina txosten honetan esaten zen LDRS babestuta egon behar zela, eta animatzen zuten BBC zerbitzu honen edapena handitzeko, eta espero dugu ala izatea, beraz eskerrik asko. Ez dakit nola goazen denbora aldetik, baina nahi bali mazazue galderaren batekin, hemen txena eukazue. Ez, eskerrik asko. Hi everybody. I'm intrigued to see how Egunon. this cartoon will be looking over my shoulder. Gustatzen zaite guztia nola marrazten nauten hemen, bueno, plazer handi bat da niretzat hemen egotea, eskerrik asko onbidapenagatik. Baita ere oso inspiratzailea da ikustea Tokikom zer egiten ari den kazetaritza munduan, eta goizean esan den bezala, denok dakigu erronka izugarriak dauzkagula aurrean kazetaritza munduan, eta finantzaketa ereduak aldatu dira, publikoaren konfiantza erori egindan neurri batean,
sare sozialen estanda bat egonda eta erronka handiak dira. Baina oso inspiratzailea da ikustea nola egiten ari garen aurre erronka horri elkarren eskutik, edo elkarri eskua eman da, elkar lanean aritzeko, arazo hauek elkarrekin gainitzeko moduko esparruetan, eta nik uste dut hori benetan gauza zoragarri bat dela. Nik dena dela datu kazetaritzari buruz hitz egin nahi dut, nik Jasonekin lan egiten dut, partenariatu hauetan, eta hauek montatzen ari ginen bitartean elkarrizketak genituen, edabide askorekin, eta bururatu zitzaigun gauza asko egin genitzakela elkarrekin, eta horietako bat datu kazetaritza zen. Orduan gure helburua zehazki da era honetako kazetaritza motari laguntzea, erresuma batu osoan. 5 jarraibide ditugu, datuak iturri bat dira, albistetarako, interes publikoko kazetaritza egiten dugu, teknologia erabiltzen dugu, datuak lortzeko, beraz ordenagailu asko erabiltzen ditugu, datuak lortzeko, babezarekin elkarlanean eta beste 1000 bazkiderekin elkarlanean ibiltzen gara, eta gardentasuna da gure ardatz nagusia. Izar, konfiantza sortu nahi dugu gure publikoaren baitan, gure prozesua ikusgai jarriz eta prozesua partekatuz. Nola egiten dugu hori guztian? Lehendabizi prestakuntza eman, kazetaritzaren bitartez, eta egiten ditugun antolaketen bitartez, edo ekintzen bitartez. Hasi nadien kazetaritzarekin. Duela zenbait urte, gobernu Britaniarrak estrategia digital bat ezarri zuen, bere lehendabizikoa zen, eta haren funtsezko printzipio batek zioen, finantzazio publikoko datuak jende guztiarentzat eskuragarri egon behar zutela. Beraz, diru publikoaren bitartez, zerbait datu batzuk edo finantzatzen baldin baziren, edo zein esparrutan, polizia esparruan, edo osasungintzan, datu horiek eskuragarri egon beharko lukete edozenentzat, eta honek estanda batek ekarri zuen erresuma batuan, batez ere datuen iturrien kopurari dagokionez. Honen arabera, beraz datuak online egon behar dute, makinek irakurtzeko moduak izan behar dute, kalkulu horren bitartez, doan erabiltzekoak, doan zabaltzekoak, aurkitzen errazak, eta eguneratuak egon behar dute. Beraz, eguneratuta egon behar dute, datu horiek. Web horri nagusia hemen daukazue, gobernuaren datuei buruzkoa da, leihatila bakarra da, datuak berreskuratzeko. Hau da, toki edo nazio mailako datuak datu base honetan kokatzen dira, esparru guztietakoak, garraioa, negozioak, ekonomia, gobernuaren gastuak eta bar. Eta orain gutxi gorabehera 50.000 datasets edo datu multzoak dauzkagu, 385 agentziari dagozkionak web horri honetan bakarrik. Beraz, albiste ikaragarri pilo bat dira, kazetariek ikertzeko modukoak, eta, hemen dauzkazue, tokiko erakundetako datu bankuetako batzuk, geroztik sortu direnak. Hemen daukagu NHS-a, bere datu ataria duena, eta beste batzuk maila lokalekoak, Birminghamekoak, edo poliziak ere badu bere ataria, eta datuak etengabe ari dira ematen jendearen zat interesgarriak diren datuei buruz. Zer gertatzen ari den, beraien inguruetan, ospitaletan, edo kaleetan zuluak edo batxak daude, kriminalitatea zenbaterainokoa da, eta datuak oso funtsezkoak baitira. Europar Batasunera begiratzen badugu, badaude gerota gehiago, Frantzian 54.000 dauzkate, Herbeheretan 21.000, Belgikan 10.000, Polonian 3.000-tik gora, datasets edo datu multzoak, egunero ateratzen direnak, eta 1,6 milioi dauzkagu Europa osoan. Beraz, ikertzeko moduko albiste potentzial ikaragarri piloa dago, eta hori arazo bat da. Hemen daukagu
Ipar Irlandako gobernua, 1500 deitazetz atera dituzte, Ipar Irlandako gobernu autonoma da, baina 500 bakarrik, 500 datazetek deskarga bakarra duki dute. Behin bakarrik jaitsi egin dira eta kazetariak izanik, kontrolatu nahi balin baitugu boterean daudenak, trebetasuna eduki behar dugu, daitazet horiek ikertzeko, horretarako prestakuntza behar da. Kazetariek prestakuntza behar dute, toki mailako kazetariei eramaten ditugu BBC-ra eta tailer batzuk ematen dizkiegu datuak nola landu ikasteko eta nola aurkeztu modu interesgarri batean, eta hori urtean zehar egiten dugu, baina gainera errelatuak ere sortzen ditugu, datu kazetaritze buruz, eta sarearekin partekatzen ditugu. Jasonek esan duen bezala, Newswire hori da, bertara guk datuei buruzko albisteak bidaltzen ditugu, albiste zerbitzu horren bitartez, hemen dituzue bi adibide. Hemen egiten duguna da, aztertu nolako egoera finantzieroa daukan, Erresuma Batuko gobernuak pandemiaren ondoren eta nolako eragina izan duen turismoak. Hemen beste adibide bat duzue. Odontologiaren krizia, NHS edo osasun zerbitzuan zenbat dentistek aldegin duten zerbitzu publikotik, eta beraz zenbat jendek dituen zailtasunak dentintaresgana jo nahi duenean. Orduan, honi buruzko toki mailako datuak biltzen ditugu, eta horrela errelatu nazional bat sortu dezakegu, BBC-ren bitartez, baina gara ehundaka albiste lokal ere egin ditzakegu lortutako datu horien bitartez. Eta dokumentu bat partekatzen dugu, honen tankerakoa, datu guztiekin eta adituekin indako iruzkinekin, erreplikatzeko eskubidea egoten da, eta informazio osagarriak ere egoten dira, baina toki kazetariek jakin dezakete beraien inguruan zer gertatzen ari den. Adibidez, zenbat dentistak utzi duten, beraien hiria, herria edo eskualdea, eta horri esker aukera izan dezakete halako albiste guztiz sinesgarri bat egiteko tokiko beraien publikoarentzat. Hemen dituzue Erresuma Batuko toki kazeta batzuk, datu hauek erabili. Hemen dituzue Erresuma Batuko toki kazeta batzuk, datu hauek erabili dituztenak informazio hau azaleko horrean jartzeko. Astero gertatzen den zerbait da gainera. Ondo, azken urte hauetan prestakuntza jaso dutenak 500 kazetari baino gehiago izan dira, eta gutxi gora bera 1700 albiste sartu ditugu sarean. Hortaz, toki mailako aliantza hauetarako osagarri bat gara azken batean. Asko hitz egiten dugu toki demokraziari buruz eta datuak erabiltzen ditugu gure publikoarentzat garrantzitsuak diren gauzak kontatzeko. Uste dut denbora bukatzen ari zaidala, eta badugu web horri bat, gure albiste guztiak igotzeko, eta gure datuak norbaitek begiratu nahi balin badu, hortxe daukazu aukera, edo Twitterren bitartez ere bai. Badago galderarik edo zerbait esateko? I think we could. Okay, thank you very much for having me. Eskerrik asko. Thank you very much. Horixe, entzun dugu BBC-ren balorazioa nolakoa den bai, orain dagokigu beraz, beste aldean ere nola bizi duten. Gogoan izango duzue, veteranoenek batez ere, Mikel Irizarren metafora hura, bi solairuen etxe bizitzarena. Goiko solairukoak entzun ditugu lehen, eta orain, bigarren solairukoak entzun behar ditugu. Eta aurrena, Richard Gardner jauna gomidatuko dugu, izan ere, berak Galeseko Caerphilly Observerreko ordezkaria da berak sortu zuelako hori 2009an agerkari digital bat zen, hegoaldeko Galeseko barrutiaren gaineko informazioa emateko webgunea, eta gerora arrakasta ikusita 15 ere bihurtu zuten, eta dagoeneko 10.000 aleko zirkulazioa ere badu, Galeseko komunikabide horrek. Berak azalduko digu beraz orain, nolako harremana duten BBC
korporazio handiarekin, eta zeintzuk diren harreman horren adierazpen praktikoak. Txalo bero bat, berantzat. Good morning, everyone. Firstly, can I say thank you for inviting me. Kaixo guztioi, lehenik eta behin mila esker gaurkoan hona etortzeko gonbita luzatzagatik. Irrikitan nengoen zuen elkartea gehiago ezagutzeko, izan ere erresuma batuan antzeko zerbait daukagu. Hain zuzen ere, komunitate independenteko albistegien elkartea daukagu Cardiffeko unibertsitatean. Horregatik diot guretzat ere aukera hau paregaba dela elkarrengandik ikasteko. 10 urtetan gauza asko lortu dituzue. Eta ICCN bide luzea du oraindik. Galesera bueltatzen naizenean partekatuko dut hemen ikasitakoa. Esan bezala, ni Richard Garner naiz. Eta Caerphilly Observereko editorea naiz. Zuzendari finantzario ere naiz, gizabaliabidetako burua, garraio burua, informatikako koordinatzailea, garatzailea. Kargu batzuk bakarrik aipatzearren. Gales hegoaldeko Caerphilly auzoa landagunean dago. Eta hirigunetxo batzuk ere baditu, hain zuzen ere Blackwood bezalako herriak ditu inguruan. 28.000 hektareako azalera du, eta 180.000 biztanle inguru. Iraganean ikatzaren industria nagusi zen bertan. Langabezia tasak altuak ziren eta gizarte arazoak ere anitzak. Ni bertan jaio nintzen, bertan hasi nintzen, eta 2004an kazetari egin nintzen. Bertan lanean hasi nintzen tokiko egunkari batean, baina orain jada ez da existitzen. Brightonen nenbilenean, Ingalaterran, bertako egunkari garrantzitsu batean lanean, Argus deitzen zen bide batez, bertan sortu nuen Caerphilly Observer. Hasieran webgune bat baino etzen. Sukaldeko mahaitik sortutakoa gainera, portatilarekin egiten nuen lan. Eta azkenean Caerphilly Observeren lan egiteko erabaki hartu nuen. Utzutxean bertan lan egitekoa. 2013an bertako udalaren finantzak eta lortu genuen, eta horrela ziginen egunkari hau argitaratzen. 10.000 ale argitaratzen genituen. Egia da, sufritu dugula bai, baina oraindik ere maite dut nire lana. Momentu honetan zer? 7 langile ditugu, Lona James bat, berak hain zuzen ere, BBC-ren informazio demokratiko emateko zerbitzuaren bitartez lan egiten dut, gero aipatuko dut berriro, Baina, Jasonek esan bezala, BBC-ak LDRS jarri zuen martxan 2017-18 bitartean. Eta hasieratik prest agertu ziren tokiko hedabide txikiekin batera lan egiteko. Lansaio asko antolatu ziren eta albiste independenteen tokiko sareekin ere lanean hasi ziren, azken finean arrain handiek ere edukia behar zutelako. Zein izan zen oztopoetako bat? Eduki hori lor zezaketen egunkariek ospe ona izan behar zutela, eta oro har irizpide batzuen arabera horrek zer esan nahi zuen. Prentzaren arauen menpe egon beharko zirela egunkari guztiak, nolabaiteko ziurtatze arau bat bete beharko zuten. Eta horrela, kuota, karga administratiboak eta bete behar ziren. Zentzu horretan hortik sartu zen ICCN. Hoiek arduratzen badira, bermatzeaz tokiko hedabide guztiek ere arau batzuk betez edukia ekoizten dutela. BBC-ek bere partetik bere irizpideak aldatu behar izan zituen, ICCN-eren laguntzarekin. Hori bai,
tokiko edabideentzat, bestela ezingo zuten edukirik eskaini. Eta bueno, eduki hori lortuta, zer? Ba, eduki hori gurea tokiko mailan ere eskaini ahalko genuen. Kontua da, bere garaian, bulegoan ez genukala leku nahikorik, baina egia da lehenengo kontratu hura ere oso handia zela, eta azken finean gure udalerria Caerphilly, hegoaldeko Galeseko Great Grant eskualdeko 5 udalerrietako bat da. Eta gauza da, 5 udalerriak ezin genituela barne hartu gehiegi zen, lan gehiegi zen, eta azken finean gure IKT sistemak ez ziren nahikoa, eta nik neuk ez nuen uste gai izango nintzenik horrelako jauzi bat emateko, langile kopurua mugatua zelako, 5 langile gehiago izan beharko nituzke momentu horretan, eta imaginatu giza baliabideen partetik zer nolako lankarga zen. Horregatik azkenean erabaki nuen, ez aurkeztea eta edukiaren erabiltzaile hutsa izatea, eta emandako edukia erabiltzea. Horrela, kontratua Argusera pasatu zen. Argus daraman taldea, The Newsquest deitzen da, askoz handiagoa dago baino, eta Argus egunkariak hasiera batean aipatu danak, 5 udalerri horietatik 4 hartzen ditu, eta Caerphillyren zatitxo bat ere bai. Guk oroar lan harreman ona daukagu bertako kazetariekin, Argusekoekin, ideiak ematen dizkiegu, harremanetan geunden, eta denak ondo funtzionatzen zuen bere garaian. Bien bitartean, BBC bilerak egin zituen, eduki horren erabiltzaileekin, eta oraindik ere bilera horiek egiten ditu. Norlabaiteko arlo formal bat dago, plana eta zerbitzua eztabaidatzeko. Eta egia da, beti animatu gaituztela gure iritzia feedbacka ematera. Gure ahotsaren entzun zedin. Egia esateko, nolabait esatearen frustratuta geunden. Nik banekien, udal mailako albiste asko zeudela, eta ez zirela agertzen eskualde mailan, ez zirela Argusen agertzen, baina ez zen haien errua. Azken finean kontratua handiegia zen. Eta 2 kazetari bakarrik zeuden 5 udalerriak estaltzeko. Zorionez BBC-en arazori ikusi zuten eta aldaketak egin zituzten hurrengo kontratuetarako. Nik uste dut, hausnarketa horrek argi uzten duela BBC-ek tokiko edabide txikiagoekin lan egin nahi zuela, hori erakusten duela. Azken finean, eskaerak 2021 aurkeztu behar ziren, eta nola ez aurreko urtean zer gertatu zen. Guztiok oroitzen dugun zerbait. Gauzak guztiz aldatu ziren, pandemia iritsi zelako. Izan ere pandemiak izugarrizko eragina izan zuen Caerphilly Observerengan. Publizitateak emandako diru sarrerak izugarri murriztu ziren, enpresa asko itxi zituztelako urte horretan. Nik zer erabaki nuen, pentsatu behar izan nuen jarraitu edo ez, Caerphilly Observerekin jarraitu edo ez. 3 urte igaro dira eta arin ahaztu dugu zein gaizki pasatu genuen momentu horretan. Bere garaian gure webguneak eta egunkariak ez zeukaten inongo diru sarrerarik. Eta inoiz baino garrantzitsuagoa zen pandemia garaian informazioa irakurleengana eramatea. Baina gure kasuan zerk lagundu zigun? Legearen arabera derrigorrez publizitate bat prentsan agertu behar da. Nolabaiteko zeharkako diru laguntza bat izaten da. Eta beraz nik publizitate horretatik tira egin nuen, dirua bukatu arte aurrera jarraitza erabaki nuen. Eta egia esan, orduantxe martxan jarri ziren gobernuak enpresa txiki emandako diru laguntzak, zorionez, izan ere Galesko gobernuak berak ere, 13.500 libra eman zizkien webgune eta egunkari independentei. Diru hori oso lagungarria izan zitzaigun zerbitzu ematen jarraitu ahal izateko. Gainera, zorionez, Europako kazetaritza sektoraren laguntza izan genuen, baina esan dugun bezala publizitate gutxiago zegoen eta beste diru sarrera iturri batzuk bilatu behar genituen. Horregatik laguntza eskatu genien irakurle orori. Eta, bazkidego plan bajarri genuen martxan. Baina irakurlek zer egingo zuten, babestuko gintuzten, nik baietzuzten nuen, baina horretarako trukean zerbait egin behar, ezta?
baliozko kazetaritza bat eskaini beharko genuen. Hau da, egiten genuen guzti aztertu, eta zergatik albiste batzuk ematen ziren eta beste batzuk ez horixe azaldu, ez da? Eta guztizko erabateko esperientzia existentziala izan zen niretzat. Azken finean, 20 urten eramatzan lanean eta guztia aldatu behar nuen, guztia kuestionatzen hasi. Zergatik eskaintzen ditut albiste hauek, zergatik ematen ditu kirol arloko albisteak. Baina azken finean egia da errekerimendu modura barneratzea lortu genuen, ikusi genuen albisteak beste era batera konta daitezkela, beste ikuspegi batetik, batez ere COVID-19 zegoela kontuan hartuta. Pandemiaren ondorioz, gauzak aldatu ziren, lege berriak agertu ziren, Galesen esate baterako, Ingalaterran aplikatzen ez zirenak, baina hori guztia ere irakurlei azaldu behar. Udalek tokiko mailan egindako lan gehiena irakurlek ez zutela ulertzen hori ere ikusi ahal izan genuen. Gainera, irakurleek ordaintzeko presaudela erakutsi zigutenean konfiantza irabazi genuen, ikusi genuen ondo genbiltzala. Cardiffeko unibertsitateak ere finantzatu gintuen proiektu baterako. Zoritxarrez proiektua ezin izan zen martxan jarri, baina informatiko bat kontratatu genuen eta izugarri lagundu zigun gure ikateak profesionalizatzen. Hala, hurrengo kontratu erronda iritsi zitzaigunean, kontratuek aldatuta zeuden, irizpideak desberdina ziren, eta gure kazetariak Caerphilly eta Newport 2 udalerri bakarrik estaliko zituen, 5 udalerretatik 2. Baina oraindik zerbait txarra ikusten nion, oztoporen bat ikusten nion. Izan ere, BBC-k eskatutako politika eta dokumentu guztiak ezarrita egon behar ziren, implantatuta, baina nik ez neukan guztia prest. Hala ere, Europatik finantzaketa ere bazegoela ikusita, zanuen, da zergaitik ez naiz Europako diru laguntzetara aurkeztuko. Orduan ikusi nuen, oztopoak gainditzea posible zela. Beraz, antzinako lankide batengana joan nintzen, Brightonera, bera Frank Jake da, editorea da, eta berak, webgune bat sortu zuen bere garaian Brightonen, bertako egunkariari leia eginez, eta bera LDRS kontratura aurkeztu zen 2017an. Asko lagundu zidan, aholku ugari eman zizkidan, eta nik behar nituen politika batzuk garatzen lagundu zidan. Berari esker irabazi nuen konfiantza, kontratuaren eskakizun guztiak betetzeko, bere laguntza ezinbestekoa izan zen guk arrakasta izateko. Eta horrek zer erakusten du? Edabide txiki eta independenteen lana ezinbestekoa dela, lankidetzan aritzen garelako. 2021an esan ziguten BBC-ren kontratua irabazi genuela, eta orduan zehasi genuen aldi berean kazetari berriak kontratatzeko prozesua. Ondo berpasatu genuen egin beharreko guztia. BBC erakunde handia delako eta beraren lan egingo genuelako. Momentu horretan hala ere babes izugarria nuela sentitu nuen. Eta asko gustatzen zait esatea kontratua BBC-rekin lortu genuela bai, baina gustatzen zait esatea baita azkar ordaintzen dutela. Oso lagungarria izan zen, hori. Egia da gainera aseguruak egin behar izan genituela, barne sistema bat erosi behar izan geniluela, den antolatu, kopia guztia kontrolatzeko sistema bat antolatu, eta BBC-ren epe guztiak. Bete hori oso zaila izan zen, baina lortu genuen eta lehen aipatutako alde honekin gainera. 2021ko ekainean, Cardiffeko unibertsitatean lizentziatutako kazetari hau kontratatu ahal izan genuen, eta gainera berak landutako albistetako batzuk etxebizitza kopuruaren igoeraren ingurukoak dira, hainbat eta hainbat albiste idatzi ditu, esan bezala etxebizitza arloan, eskerrean duzue bat, eta berak esate baterako, Caerphillyn izan zen, etxebizitza gehiago eraiki zirelako, familia gehiago bertan bizi ahal izateko. Eta udalak horretarako eskainitako funtsak, gastatu beharrekoak urte bakoitzaren barruan, ekitaldi bakoitzaren barruan, bideratuko zirela, hori guztia azaldu zuen. Beste gauza baten berri ere eman zuen, izan ere 19 urtez pertsona batzuek, egoiar batzuek, borrokan zirauten errepide edo beto esan da pasabide publiko bat egingo zelako balio
Biodibertsitate aldetik balio handia zuen toki batean protesta bat egin zuten, hainbat agentziak albistea eman zuten, baina guk tokiko ikuspegitik egin genuen. Eta gainera, protestan ari ziren pertsonetako batek zenide bat galdu zuen errepide hoietako batean pertsona bat kotze batek aurretik eraman zuelako. Hainbat bizipen zeuden eta hainbat kanpaina egin zituzten segurtasun baldintzak hobetzeko inguru berri horretan. Biktimaren aitonak zer dio, gure kazetariak historia kontatu ez balu, hau guztia ez ezaguna izango litzatekela, eta ganera udalak ez lituzkela hainbat neurri hartuko bere garaian. Horregatik diot, guk egin jako ekarpena txikia izango bada ere ezinbestekoa izango da. Gure kazetari berri honek orain gutxi bere azken azterketa gainditu du, eta bueno, nik esan dizuet nire egunkari hau hasi nuenean sukaldan egiten nuela lan, sukaldeko mahaitik bakarrik, eta beti amesten nuen kazetari bat kontratatzearekin, ikasle batekin, eta gero, bere azterketa gainditzen laguntzarekin. BBC-ren funtsei esker Rhiannon James kazetari berria kontratatu eta lagundu diot. Eta gainei funtsa hauei esker datuen kazetaritzan prestatu ahal izan ditugu gure lankideak. Datu partekatuen inguruko prestakuntza eskaini ahal izan dugu. Niretzat oso garrantzitsua izan da, ahaztuta nuen informazioa zelako, berriro ikasi dudalako, eta langile berriek ere sistema hori barneratu ahal izan dutelako. Bestalde, hedabide independente modura konfiantza handiagoa dugu orain. Beste plan batera ere aurkeztu gara, orain gutxi, tokiko hedabideen prestakuntza emateko, eta Facebookek finantzaten gaitu Meta bidez. Esan bezala, guk beste kazetari bat hartu dugu datozen bi urteetan diru laguntza hori esker prestakuntza eskainiko diogu. Horregatik diot baita zein garrantzitsua den politika guztiak gauzatzea, finantzaketa hori ahalbidetzea, guri lan hau posible egin digulakorrek. Aurrekoaz gain, Galesko gobernuaren finantzaketa lortu dugu proiektu pilotu baterako, eta hala, kazetari bat kontratatuko dugu, Galesko parlamentuan gertatzen den guztiaren berri emateko. Eta gero guk informazio hau beste hedabide batzuei lagako diegu. Horrela hasi gara gu erakunde modura eta benetan espero dut urte luzez lankidetzan aritzeko aukera izatea. Mila esker denbora hau eskaintzagatik eta niretzat plazerra izan da. Galderari badago aurrera. Galderarik edo, badu bakarren batek? Eskerrik asko, thank you very much. Eta orain berriz itsasoan barrenako bidai honetan Norvegiara goaz, baina ez zentzu literalean, ze kezkatuta gaude, hemen terminaleko sarreran poltsa bat eman dizuete, denok senti gaitezen, gurutze ontzira igo eta bidai bati ekin behar diogula. Ez dakit kuskusiatu ote duzuen, baina poltsan badaude papertxoak eta ere apunterik hartu nahi badu bakarren batek, ze antolakuntzatik kezkatuta daude inor gutxik egin duela lan, alper xamarra etorri ote garen. Eta apunteak hartu dituenari gosari bikoitza, emango omen diote gero, eta gogoratu gainera horrek ere balioko dizuela gero, hain zuzen ere, arraitxoa hementxe daukagulako, eta arraitxoa ere bete behar dugulako, ez aztu, etorkizuna nola ehundu, horixe izango da galdera. Baina esan dizu eguna oraingoan, Norvegiako kasua ere ezagutu nahi dugu, bertan, Landslayet for Localizer, Norvegiako toki komunikabideen elkarteko idazkaria, ekarri dugu gurera, Thomas Brubik da bera, herri horretako 110 egunkari baino gehiago biltzen ditu, eta eurek azpimarratzen dutenez, horixe, talde honek tokiko demokrazia eta tokiko kultura bizitza indartzen dituzte. Bertako enpresa komunitatearentzako, erakundentzako, udalerrientzako, komerzioentzako, komunikazio kanal erabilgarri eta fidagarri direla. Ezaguna zaizue, ezta? Deskribapenak segurazki guretako ere balioko lukelako. Thomas Brubikek berak azalduko digu, zeintzuk izan diren lankidetza horren emaitzak, lankidetza estrategia nolakoa izan den, eta datu eta historia partekatu idagokienean nola moldatu diren. Brubik jauna, zure daitza. Hola, thank you for letting me come here. Kaixo, eskerrik asko. Ona
torteko gonbita matagatik. Bueno, nik Google izugarri erabili dut azken orduetan, Ingelesez prestatu behar izan dut, hitzaldi hau ez da erraza izan, baina saiatuko naiz. Bueno, lehenik eta bengoazen tokiko albistez hitz egitera. Demokraziaren oksigenoa dira. Informazio iturririk fidagarriena eta bere bizikoena. Eta badakigu albiste faltsue komunitateari kalte egiten dietela. Badakigu gainera tokiko albistak desagertuz gero zer gertatzen den munduan. Horregatik gurea bezalako elkarteak ezinbestekoak dira. Izan ere, benetako demokrazia lortzeko, tokiko demokrazia lortu beharko dugu lehenbizi. Eta horretarako, tokiko hedabide egokiak izan beharko ditugu, bertako demokrazia errespetatzen dela bermatzeko. Hementxe munduko mapari politena. Norvegiako mapa da. Bertan agertzen dira gure elkarteko kide guztiak. Norvegia osoan barrena daude gure hedabideak, hauek dira nire lankideak, 5 pertsona gara, 5 proiektu ditugu, 5 hasieran, gero 7, gero 8, eta zer egiten dugu guk? Garrantzitsuena zera da, prentza politika lantzen dugula. Gobernuarekin batera lan egiten dugu eta haiei azaltzen diegu tokiko hedabideak zeinen garrantzitsua diren. Zorionez, entzuten gaituzte, behintzat azken urteotan. Eta tokiko hedabideentzako laguntza ere handiagoa da orain. Kiderik txikienen kasuan, 700 pertsona ingururen gana heltzen dira, eta 80.000 eurora bitarteko diru laguntza jaso ditzakete. Horregatik, nahiko pozik gaude, gure gobernuarekin tokiko hedabideak babesten dituelako. Baina beste hainbat gauza ere egiten ditugu, marketing lana esate baterako, ikastaroak, konferentziak, hau bezalako topaketak ere antolatzen ditugu, berrikuntza saioak, egunkari eta tokiko hedabidei kontu teknikoekin laguntzen diegu, bestelako proiektuekin, eta, ideia partekatzen ditugu, esate baterako webgunetarako. Egunkari batek, hedabide batek zerbait ona egiten badu, guk lorpen hori partekatzen dugu gure webgunean. Podcasta, argazkiak edo irudiak orokorrean horrelako zerbait eta sari garenean, edo oroar kontakizun egokiez, webgune bat erabiltzen dugu hoiek guztiak partekatzeko eta ideiak partekatzeko baita. Eta zer egingo dugu orain? Etorkizunera begira. Peter eta Jasonek BBC-erako esan bezala, lankidetzan oinarritutako kazetaritza egin nahi dugu, horixe baita etorkizuna. Adimen artifiziala ere agertu zaigu, ez dakigu guri zer ekarriko digun, dagu, kezkatuta gaude eta pozik aldi berean. Izan ere, azkar garatzen ari den zerbait da. Eta, guk erakutsiko dugu zeinen garrantzitsua diren gure egunkaria mundu osan, broma zen, mundu osan ez Norvegian. Gu momentu honetan esan dezakegu, bilera nazionali garrantzitsuenetara joaten garela, eta bilera gehiago ere antolatuko ditugula baldintzarik onenak lortzeko tokiko hedabideentzat. Baina orain honen inguruan arituko naiz gehien bat. Immigrazioaz. Hitz hau ez da oso erraza itzultzeko. Hitz honek migrazioaz gain gehiago barne hartzen du. Gure kasuan, hau lankidetza proiektu bat da, ikerketarako kazetaritza zentroarekin lankidetzan martzan jarritako proiektu bat daukagu, eta NRK baita tartean da eta Norvegiako telebista kate nazionala da. Tokiko hedabidetako editore txikiekin hasi zen guztia. Gero NRK-ko editoreak tartean sartu ziren eta saiatu ginen ikusten zein kasuren berri eman genezaken guztiok batera. 50 ideia genuzkan eta bakarrarekin geratu ginen. Esan genuen, honekin lan egingo dugu datorren urtetik aurrera, lankidetzan. Baina arazotxo bat geneukan. Ez arazo handia zen. Koronavirusa iritsi zitzaigun proiektuaren hasieran. Beraz, proiektua gelditu zen, baina tarte baten ostean berriro ekin genion. Guk laguntza ematen diegu hedabide batzuei eta kazetari bat eta 15 bitartean dituzte. Hasieran eszeptiko samar agertu ziren lan egiteko orduan NRK tartean zelako, telebista kate nazionala esan bezala, oso kate handia da.
oso erakunde garrantzitsua dirudi tokiko hedabideen ikuspegitik, eta horregaitik gidalerro etiko batzuk sortu genituen, eta azken finean emaitzak pentsa baino hobeak izan ziren. Ikerketa tarte bat egin genuen, guztion informazioa biltzeko, dena aztertzeko. Eta esan bezala ikerketa proiektu bat martxan jarri genuen NRK eta LLaren artean, eta gero emaitzak aurkezteko momentua iritsi zen. Aurkeztu genituen bai emaitza hoiek, eta 3 aste hartu genituen elkarrekin ideia batzeko, lan egiteko, eta oro har hedabidek ikerketa prozesuan parte hartzeko. Epe bat geneukan markatuta. Entregarako, ez da, ekoizten hasteko. Epea bukatu eta aste bete beranduago lortu zuen ikerketa bukatza NRK, Kate Nazionalak, guk epea ikaro baino lehen lortu genuen, eta askotariko informazioa jaso genuen. Mapan ikus dezakegu gure informazioak zenbaterainoko esparru hartzen duen. Saiatu ginen ikusten, zein udalerriar genezakeen ardatz modura, hementxe daukago friendal bat markatuta, eta ikusi genuen bertako jendean nora mugitzen zen. Zer ikusi genuen? Norvegiako udalerri gehienetan, udalerri hauetara heltzen diren pertsonak atzerriti datozela mundu guztitik. Harrigarri iruditu zitzaigun. Eta horri esker, hainbat eta hainbat gairen inguruan idatz genezakela ikusi genuen. Erizainen inguruko albisteak, osasun langileen ingurukoak izan ere, arazoak zituzten arlo horretan lan aurkitzeko, mugitu bar ziren. Firez da lehen zein eskoletara joaten ziren ikusi genuen, eta oro har datu interesgarri asko lortu genituen. Hala ere, kontua zen datu horietatik albisteak ateratzea, eta egin genuen. Azkenean, LLako eta NKRko editore taldeak 200 ideiatik gora landu ahal izan zituzten. Hala, kazetari zer esan zieten. Honen inguruan eta honen inguruan idatz dezakezue, ikerketa lana hau ardatz hartuta, eta kazetaritzaren ikerketa zentroa bere partetik, hasi zen Teams aplikaziotik bilerak egiten. Goizero egiten genituen bilerak 2 astez kazetariak aholkatzeko, zer egin zezaketen. Lankidetza izugarria izan zen, eta bilera gehiago egiten jarraituko dugu, hori bai. Lankidetza estua daukagu haiekin gaur egun ere. Eta zeintzu dira albiste horiek? Albisterik ezagunenetako bat hau izan zen. Egunkariek antzinako argazkiak aurkitu zituzten, zentroetako antzinako argazkia 2000 urtekoak, aspaldikoak, eta argitaratu zituzten. Eta galdera hau bota zuten, pertsona hauek nora joan dira, non daude orain, eta zergatik joan dira. Eta antzinako pertsona hauen lagunek pistak ematen zizkiguten, erantzuten zuten. Eta kontua da guztiek ordaindu behar zutela albiste hau irakurtzaren truke. Arpidetza kopurak izugarri egin zuen gora. Jendea jakina izuelako pertsona horiek orain non zeuden. Azken finean gure udalerriko pertsonezari ginen. Ideia bikaina izan zen. Eta oraindik ere badaude zenbait egunkari horrelako albisteak argitaratzen dituztenak. Astero egiten dute. Astean klase batekin. Hauek dira erizainak, lehen aipatutakoak. Zer ikusi genuen udalerri batean, 103 erizainetik 12 bakarrik zituztela 30 urtetik bera. Eta esan genuen, eta adineko pertsonekin zer gertatuko da erizain gehiagorik ez dugunean, hori zelandu genuen gure albisteetan. Hau da NKRko aurkezlerik ezagunena, bere programa asko ikusten dute,
eta, bueno, udalerrietako agintaritzekin harremanetan jartzeko saiakeretan zebilen, norbaitek azaltzezan zer egingo dugun adineko pertsonekin erizainik ez dagoenean, hirietara joan beharko zirelako, udalerri txikiak etzi eta hirietara, zainduak izan alizateko. Albiste horretatik edo jasoera horretatik abiatuz kazetari batek albiste bat sortu zuen eta programa batera eraman zuen, Kate Nazionaleko programa batera. Bide batez, ni egunkari honetako editore izan nintzen, lanpostu aldatu horretik. Eta proiektu honetatik ateratako gauza garrantzitsuetako bat zera izan zen. Ba ikustean Norvegiara munduko toki desberdinetako pertsona datozela. Eta hain zuzen ere, haiek ari direla udalerriek salbatzen. Izan ere, Norvegian, udalerri guztietan, biztanlerien 10% atzerritarra da, beti. Eta atzerritar gehiago behar ditugu gure gizartean. Gizartean egia da askotan esaten dutela, ez dugula kanpoko inor behar, jente eszeptikoa dela. Baina bai, behar ditugu pertsona hoiek. Norvegian jende gehiago behar dugu bizirauteko eta sartxoa garenean gu zaintzeko. Udalerrien aldeko lan handia egin genuen. Eta etorkinek oro har zer esan ziguten udalerri hoietan. Ba, gizartea, komunitateak jada irekiagoak zirela. Norvegiako egunkaririk onenetako batek sari asko irabazi ditu eta hien arabera Norvegiako atzerritar guztien artetik 22% Poloniatik dator eta horregaitik egunkaria Poloniera editatzen ere hasi ziren. Webgunean jarri zuten eta zer da barregarriena? Ba, polonierazko bertsioak irakurle gehiago izan zituela. Eta horrela zuzeneko harreman bat sortu zuten Poloniarrekin, ezta? Azken finean talde berria izan zitezkeen komunitatean, baina talde handia garrantzitsua ziren. Egunkari askoren arabera, 20 urte barru, biztanleriaren laurden batek 70 urtetik gora izango ditu. Beraz zer gertatuko da gure komunitatearekin? Eta, bueno, esan dezakegu baita egunkarietan gero eta gazte gehiago daudela lanean. Horretan pentsatzen dugu egunero, ez da, nola helduko gara gazteen gana? Zer egin dezakegu? Edo nola elgaitezke 20, 30, 40 urteko gazteen ganaino. Ba horretarako, irakurle gazteen inguruko albisteak argitaratzen ditugu haien gana hurbiltzeko. Non ikasten duten, zer egiten duten. NKR-ek gure ikerketa lan berdin erabiltzen du? Ba, bai, hala da, partekatzen dugu informazio berbera. Ea hitzatortzen zaidan, hori deskribatzeko. Asteburuetan, larun bat eta igandetan hain zuzen ere, ikerketa lanetik ateratako kontakizunak argitaratzen genituen, baina tokiko ikuspegitik. Eta zer gertatzen da? 78 egunkaritan ikerketa lan horietatik ateratako 700 albistetik gora argitaratu zituzten informazio pila bazen gehiegi behar bada. Baina guztiok gauza bera egin genuen. Guztiok albiste berdinak eta kontakizun berdina partekatzen genituen eta horregaitik erabaki genuen elkar babestea, elkar laguntzea. Berdin zion herrialdeko zein partetan bizi zinen. Parraldean edo hegoaldean. Erronkak berdina zirelako guztiontzat. Eta, bueno, aldizkari eta egunkarien jabetza sistema ere berbera zen. Gure kasuan Facebooketik gauzesko partekatzen genituen, egunkariak simplifikatu zituzten, eta oro har esan dezakegu arrakastatxoa izan zela proiektu hau. NRK-rentzat zein guretzat. Baina galderarik handiena zein da orain zer egiten ari gara. Bueno, NRK
azken finean bultzatzailea da, baina arrainik handiena da, itsasoko arrainik handiena, eta gu arrainik txikiena. Zer esan dezakegu asko kostatzen zaiela zerbaiti baietz esatea, oso geldo lan egiten dute, eta guretzat hori geldoegi da. Ziurrenik aurrerago ere haiekin lankidetzan arituko gara NRK-arekin, baina gure kontseilutik esaten digute gure lankidetza unitate propioa abiarazi behar dugula, BBC-ek egin duen bezalase. Guk egin behar dugu. Eta ikusiko dugu etorkizunean beste erakunde batzuekin ere lankidetzan aritu algaren NRK baino organismo handiagoekin tartean. Eta orain funtsen bila ari gara datu unitate bat sortzeko, uste dugu lortuko dugula, badirudi gauzak ondo dijoazela. Eta egia da hasieran batzuk eszeptikoa zirela, eta esaten zutela, begira, gero eta gehiago nahi dugu, eta egunkari txikia gara. Egunkari txikia gara da ezin gara bakarrik aritu, baina horrelako sare lana baldin badago, zergatik ez. Gure kidetako bakar batek ere ezin du hau bere kabuz egin, baina guztiok batera egin ahalko ditugu gauza garrantzitsuak. Galderarik? Orain ekarriko dizute mikroa hoxe. Tomas, esan duzu ari zaretela... Sorry. You said you are trying to or starting to get funding for your data unit. Yeah. Where are you searching for that funding? Where's the money coming from? We don't know, but we know something. We have checked what kind of around 50 places to go. You have different agencies all over the way. So you have somewhere, and we have started getting meetings with them. We have had 4 meetings. Barkatu, baina soinu sistemak ez du funtzionatzen. Yes, and we are playing with. Bai, barkatu, bai, toki demokrazia behar dugu, toki demokrazia oso garrantzitsua da, fake newsengatik edo konspiranoismoarekin, eta, datuzen, asteetan egingo ditu bilera batzuk, eta oso baikor gaude honi buruz gobernuarekin ere elkartuko gara, kultura ministroarekin hori bera egiteko, bildu gara beste politikari batzuekin, gobernukoekin, Norvegian, eta gobernuaren finantzaketa lortzen saiatzen ari gara, eta baita trust pribatuak direlakoena, eta berda komunikabide handiei ere eskatuko diego laguntzen baten badiguzue, batzuetan kasu interesgarriak izan ditzakegu zuentzat, eta lankidetzan egon gaitezke, eta enpresa handien kasuan behar bada esango dute bera interesgarria da. Askotan kontakturik ez dute izaten mundu guztiarekin, eta behar bada eskubide esklusiboak lortu ditzakete toki mailako gai garrantzitsuekin. Horrekin denak larritu gara, ez? Dera den lasaitze itzultzaileek eskuzabal jokatu dute, eta esan digute bakarren batek egiten badu itzuliko dutela, hori izdadia arazoa izan. Bai, animatuko da besteren bat. Eskerrik asko. Thank you very much. Lehen oharra, paperarena ere, zaharrun xamarra geratu ote zaigun aipatu du bakarren batek, jakin badakigulako segapotoan eta ere hartzen ditugula gaur egun apunteak, bakarren bat gainera apunte horiek partekatzen erari da, txiokatzen, eta gogoratu gaur tragola hori izango dela, etorkizuna ehuntzen. Horrelaxe, sarean ere gure berri izango dute, streaming bidez ere jarraitzen ari zaizkigu, eta hori gutxi ez, eta aurki enjake saioko lankideek saio berezia hasiko dute, hemendik bertatik, eta geure ekimenaren berria eta ere emango dute. Ongi, edo ondo, behintzat ongi, ondo, ari gara, ze besteak beste hemen bada txibatu bat ere parte hartzailei denboraren berri ematen dienik, eta oraindik behintzat ez dugu behar izan, beraz ongi ari gara. Eta tokikom ere,
ongi ari da. Ze etorri gara esatera, zer egin nahi dugun, hemen zantzu batzuk ere atzemango ditugula eta bide horretatik aurrera egiteko prest gaudela, ez? Baina orain artere ongi aritu garenaren seinale da, BBC-ko eta ekimen honen berri nazioarteko halako topaketa batean izan zutela Tokikomeko arduradunek, handik etorri, poxpoloa piztu zen horrekin, esan zuten, hemen ere zu pixka bat egin beharko genuke, zu horrek indarra hartu dezan, eta horretarako lehenengo solairura, EITB-ra jo zuten, eta abian jarri zuten, honen antzekoa izan daiteken ekimen bat. Hazia ere inda dago, eta orain hazi hori ureztatzea falta da, pixkanaka, gero eta fruitu gehiago eman ditzan. Eta horrelaxe sortu zen, saretzen ekimena. EITB eta Tokikom biak elkarlanean eta helmugan datu kazetaritza. Jakinda, batek ikuspegi nazionala eskainiko zuela, bien arteko lanketa hori errezagoa eta emankorragoa izango zela, eta gero toki komunikabidek norberak berenera moldatu eta toki bakoitzerako propio egindako irakurketa eskaini ahalko zuela. Saretzen ekimen honek lehenengo emaitza izan zuen, gogoan izango duzue, demografia datuen gainekoa izan zen, eta guztak eta aurrera atzerik baden, baina uste dut martxo bukaerarako edo, badutela besteren bat prest, baina hori hobekien gure urrengo bi gonbidatuek azalduko digute, saretzen ekimen honetaz aritzeko etorri baitira gurera, Oiane Mateos, EITB euseko aktualidade edo albiste burua, eta Iker Rincon Irugatik. Eskerrik asko eta zuena da hitza bikote. Bueno, egun on denoi, eta lehenik eta behin zorionak Tokikon familiari 10 urte hauengatik eta eskerrik asko. 10. urte urneko ekitaldi honetan EITB-rekin, gurekin kontatzeagatik. Aurten, urkok azaldu dizuen bezala edo ikasturte honetan, proiektu garrantzitsu bat edo pausu garrantzitsu bat ematea tokatu zaigu, elkarrekin, saretzen proiektua martxan jartzea. Proiektu honek, Tokikom eta EITB saretu gaitu, are gehiago, Iker eta biok ere saretu gaitu, eta ona ekarri gaitu zuen gana, sare berri hau aurkeztera. Berak azalduko dizuen nolabait, tokiko komunikabideen ikuspegia, eta niri tokatuko gait ondoren, EITB-ren begietatik nazio ikuspegi hori ematea. Bueno, Iker, nahi dezunean. Bueno, eskerrik asko Jane, eta egun on guztioi. Tokikomeko baskidoak tokikoak garen enean 0 kilometroko kasetaritza egiten dugu egunero, gertukoa eta askotarikoa. Hurbiltasun horrek nolabait kalean gertatzen dena zuzenean kontatzeko aukera ematen digu tokikoi, kuadernoa, boligrafoa eta kamera eskutan lekura hurbildu eta gertatu dena gizarteratzeko. Baina baita istorioak bilatzeko ere. Komunitateko kide garen enean bertako errealitatea ondo baino hobeto ezagutzen dugu, herritarrak ezagutzen dugu, eta herritar horiek saretzen saiatzen gara. Herria dota eskualdea kohesionatzen, elkartzen. Normalena da tokiko kasetaritza metodo tradizionalak erabiltzea, kasetaritzaren esentzian murgilduta, baina berrikuntzak eta narratiba molde berriak alde batera utzi barik. Hala ere, aipatu beharra dago tokikoi eta nazionalei ere, egunerokotasunak jan egiten gaituela. Unean uneko gertakariak jorratzera ohituta gaude orokorrean, eta gaiak askotan sakonki edo patxadaz lantzeko aukera gitzi izaten ditugu. Hala ere, aipatu beharra dago tokikoi eta nazionalei... Barkatu. Gure kasuan, hirukakoa garen enean, 3 kazetari gara, ikusentzunezko aditu bat, eta 174.000 pertsona batzen dituen 10 udalerri jorratzen ditugu. Gurean edo zer gauza da albiste, txikiena bada ere. Baina, eta ditugun baliabide eskasengatik edo ditugun baliabideekin zaila izaten zaigu askotan gauza horiei guztiei aurre egitea. Baina ari gara, eta gu bezala Tokikomeko bazkide garen 28 edabideak ere, bazkidok ere, guztira 70 piku medio batzen dituen, 28 bazkideek ere. Hau ezen gara, saretuta gaudenok.
Eta lantalde txikikotan egunerokotasunak jan egiten bagaitu ere saiatzen gara bestelako molde batzuk sortzen. Gure irakurle eta kontsumitzaileei ahalik eta kalitatezko eta ahalik eta produktu erakargarriena helarazteko. Eta bide horretan sarea da gakoa, maila guztietan. Saretuta gaude eta egitasmo honekin ere, EITB-rekin ere saretu gara, kasu honetan nazio mailan datu kazetaritza jorratzeko. Gurean kazetaritza mota hau, datu kazetaritza ez da berria. Maila txikian jorratu izan dugu eta lehenengo kolpea nolabait izango litzateke COVID garai horretan, ez? COVID-19 pandemiako egunez eguneko datuetan murgilduta datu kazetaritza jorratu genuen, datu kazetaritzan beren barruan txombo egin genuen eta Excelak, Flowrisak, irakurketak, taula dinamikoak, tokikoak badakigu zer den hori, eta nolabait osasun sailak igorritako edo zabaldutako datu orokor horietatik tokikora jeitsi, tokiko bihurtu genituen datu horiek, eta metodo tradizionalak erabilita topatuko edo atzeman ez genituzkeen istorioak topatu genituen eta horiek landu genituen. Emaitza oso nabaria izan da. Emaitza nabaria izan da, hauek dira landu genituen adibidetako batzuk, baina emaitza esan bezala nabaria izan da, audientziak biderkatu egin izan ditugulako urteotan, eta zailtasun bide horretan sakondu nahi dugula argi geratu da. Ez da erraza gurean datu kazetaritza jorratzea. Euskal Herrian ez da estatu mailan. Datuak lortzekoa ez dalako lan samurra. BBC-ko lagunak entzun ostean, nolabait inbidia sanoz geratzen naiz, nolabait eurak badaukatelako tradizio nabarmena datu horiek jasotzeko, baina gurean indarrean egonda ere lege gardentasun horrek ez duelako behar bezala albidetzen datu horiek eskuratzea. Baina saiatu izan gara eta nolabait gauza batzuk lortu ditugu. Datu horiek jasotzea, datu horiek lantzea, datu horiek interpretatzea, eta zailtasun nolabaiteko sare horri esker, ehundutako sare horri esker, bidean topatutako gabeziak eta zailtasun horiek gainditu egin ditugu, eta hedabideon arteko jakintzak, trebetasunak eta aukerak elkartrukatu ditugu. Lehenengo emaitza saretzeneko, lehenengo emaitza joan den urteko azaroaren amaieran erdigitu genuen. Kasu horretan INE eta Eustateko datuak batuta, nolabait Hego Euskal Herriko bilakaera demografikoa aztertu genuen. Eta horri esker ikusi ahal izan genuen, Hego Euskal Herriko demografia, naiz eta tokiko biztanleria txikitu handitu egin zela. Zeri esker, inmigrazioari esker. Eta fenomeno horri helduko diogu bigarren kolpe honetan. Oraingoan, tokikoen artean elkarlana are gehiago sustatu nahi izan dugu. Elkar batu gara, mahai gainean jarri dugu gaia, mahai gaine horretan aurreikusten genituen zailtasun guztiak aztertu ditugu, formakuntza saioak egin ditugu gabezia horiei aurre egiteko, zeintzuk erpinetik jorra dezakegun gaia landu genuen, bizualizazioak prestatu genituen eta materiala ere elkartrukatu dugu. Baina zertarako elkarrekin hori dana landu? Azken finean informazioa alde guztietatik lantzeko eta tokikotasunetik zein nazio mailatik irakurketa ahalik eta sakonena egiteko gai horrekiko. Eta nolabait agenda mediatiko nazionalean, Euskal Agenda Mediatiko Nazionalean gai hori aldi berean, kolpe berean mahai gainean jartzeko. Eskerrik asko, eta orain Oianek kontatuko du bestea. Ikerren hitzalditik lau kontzeptu hartu nahiko nituzke, guretzat EITB-rentzat saretzen zer den hobeto azaltzeko. Aipatu ditu datu kazetaritza, elkarlana, istorioak eta agenda. Saretzen datu kazetaritza da, saretzen elkarlana da, saretzen istorioak dira, historia mordo bat, eta saretzen Euskal Agendan sartu da. Ni beste kontzeptu bat ere gehitu nahiko nuke, bosgarren kontzeptu bat, aukera. Aukera eman digulako, gai bat hartu, patxaraz,
kastaritza lan purua egin, eta gai hori datu sorta bilakatzeko. Datu eta grafiko. Aukera eman digu baita ere, tokiko komunikabideei entzun eta euren ikuspegia aintzat hartuz lan egiteko, elkarlana. Eta aukera eman digu baita ere, kazetarien lana aberasteko, hori da hitza. Egunerokoak ikerrek ere azaldu dut, azuek ondo dakizue, gaiak azkar egitea eskatzen digu, batzutan bigarren bueltarik eman gabe, azkar eta azkartasun horrek gaia janere egiten du. Atzo albiste zena, gaur ez da. Baina proiektu honek, ez da erresa, baina beste patxara bat ematen du, eta gai baten erpin asko ikuitzeko aukera ematen digu. Adibide batekin, hau dena hobeto ulertzeko. Esan berri dugu, Saretzenen lehendabiziko alea demografiaren ingurukoa izan zela. Guri, EITB-ri zer interesatzen zitzaion titularera eramateko, ikusi duzue, EITB.eu satariko titularra. Demografiaren joera orokorra, nazio ikuspegi hori jorratzeko. Lurralde historiko bakoitzean, zer ari zen gertatzen ere bai, eta hiriburuetan ere bai noski. Eta tokiko komunikabideekin mailan jarrita, hor garrantzia hartzen du eskualde bakoitzeko joerak, herri konkretuetan demografia nola ari den mugitzen. Eta txosten honek nolabait alde batetik utzi digu, albiste bat, Bilbo handia da, demografia igo ez den hiriburu bakarra, hori zen albistetako bat. Eta beste bat zen, Nafarroan 4 herri txiki zeudela, 20 urtetan demografian aldaketarik izan ez zutena. Bi albiste horiek, maila berean jarrita zeuden, txosten eder batean. Azken batean lortu duguna da, saretzea gure interesa, gure kazetaritza interesak. Amaitzeko esan behar dizuet, bigarren alea martxan daukagula bai, kaleratzea gara, apirila haseran izango da, migrazio mugimenduei buruzkoa izango da, ekonomian migrazioak duen eraginari buruzkoa, zehazki esan da, 3. alea ere buruan daukagu, eta asmoa da uda horretik ateratzea, laitzek barra egiten du, eta lanean segitzeko, sarea egiten jarraitzeko gogoa handiz gaudela ere esan nahi dizuet. Eskerrik asko. Norbaitek, orain ez dago ingelesaren aitzakirik, Ez, eskerrik asko bikote, estimatuta. Eta orain iritsi da atsedenaldiaren garaia. Aurrena gogoraraztea 2 traola ditugu, bata etorkizuna eraikitzen eta bestea Tokikom X, Tokikom 10, beraz biak erabilita hobe. Eta esandakoa, etxeko lanak egiten badituzue, gosaria edo oraintxe kafea behekaldean, baina etxeko lanak egin behar aurrena, beheran ere izango duzuelako lankide bat, xaski batekin, eta xaski hortan jarri beharko genituzke arraitxo guztiak, bai? Orain eskileretatik bera, bertan atsedenalditxo bat, baina gogoratu oraindik ere jardunaldiak jarraituko dutela, besteak beste hitz egin nahi dugulako aisialdiaz, digitalizazioaz, beraz badugu zer konta. Oraintxe arte. Zelai berdean, itxaso bazterrean, gailurrak ditut maite, ta kresa luzaina. Itxas bazterreko urgazi guztietan, garbitzen dut arima, metxez betean.
Bueno, ongi etorri berriz ere, orain ja kafea hartuta, indartuta, kafea zeinen ongi etortzen denez. Zer duzu, eguneko lehena, bigarrena, zeure bada, egunean behin hartzen duenik, egunean behinen ere jolasean aritzen gara, eta badakizue hause dela euskera inoiz egin den ekimenik arrakastatxuenetakoa, iaia ohitura ere gurea bihurtu da, eta hemen ari gara kanpoko ereduak gurera ekartzeaz, eredu hori kanpora ere ekarri dugu, eta badakizue orain baduela anai biki bat edo arreba biki bat, unako paldia, ez, katalanez, jolasteko aukera ematen duena, eta gerora demo bat egitekoa gara, beraz, egunean behinen euskeraz patxal xamar aritzen baldin bazarete, aholku bat, orain jeisten baduzue, gero behar bada, han finxago ibiliko gara, momentuz gutxiago nola dauden, aukerak ere gehiago dauzkagu, eta seguraski gainera zenbakien froga, hemen euskeraz zaila bada, katalanez ere antzeko xamar izango da, ura ere zail izango da, baina tira, badazpadare, aztaitezten nahi baduzue, ura ere jeisten, zeia etxeko lanak arraitxoarenak bukatu zaizkigu, orain beste etxeko lan hori jarriko dizuet. Aplikazioa jeisten baduzue, gero denak jolasean ibili ahalko garela. Ze jolasaz ari garela, oraingo blokean horretaz ari behar dugu, aisialdiaz. Aritu gara lehen, demokrazia, informazioa nola jaso, baina ezin ahaztuko dugu gaur egun gazte gehientsuenak eta zuek ongi badakizue, naiz eta gazte txartela aspaldin galdua duzuen gehienok, buruak soildu xamarrak ikusten ditu dalako hemendik denak nerearen antzera, baina gazte gehienek non pasatzen duten denbora, halako pantailetan, ez? Eta bai, badira uste batzuk, hori behintzat denok argi dugu ere pantaila hoietan euskarak normalean bizikide dituen beste bi hizkuntza hoien, espainola eta frantsesaz gain, inglesak ere toki handia duela, eta horrekin kezkatuta gaude guztiok, ezta? Euskarak berak, eta ondorioz gure euskaraz aritzen garen toki komunikabideok ere, ze toki izango ote dugun pantaila hoietan. Horren gainean ere hausnarketa egin behar dugu, eta aurrena jakin behar dugu gainera, guk ditugun uste hoiek, ustelakote diren, alegia, gazteak nola aritzen diren, gazteek zer konsumitzen duten, eta gazteen aisialdi hori nolakoa den. Eta horretarako gainera, lehen datu kazetaritza zaritu gara, datuak ere ekarriko ditugu, uste horien gainean aritzeko. Eta horretarako gainera, zorionekoak gara, Euskal Herriko Unibertsitateak baduelako ikusiker, izeneko ikerketa talde bat, behategi bat, nun Euskal Herri osoko gazteen ohitura hoiek, kontsumo ohitura hoiek aztertzen dituzten, eta zein ondoriotara iritsi ote diren? Oraintxe jakingo dugu, nolakoak kontsumitzen dituzten euskal gazteek, batez ere digitalean. 2018 urtean sortu zen, NOR ikasketa taldeak eta EITBek abiatutako Aplika Plus ikerketa proiektuaren barruan, eta gaur egun, bertan, tabakalera, eta euskal kulturaren euskal behatokiare gehitu zaizkio Euskal Herriko Unibertsitateari eta EITBek abiatutako proiektu honi. Bea Narbaiza, kazetaritzan lizentziatua eta ikusentzuneko komunikazioan eta publizitatean doktorea dena, irakasle aritzen da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta bera ibiltzen da Edorta Aranarekin batera, gaur etortzerik izan ez duenarekin batera, proiektu honetan. Beraz, berari emango diogu hitza, berak emango dizkigulako azalpenak inork baino beto. Zurea da hitza, Bea. Egunon, urkok gauza batzu planteatu ditu, hasi behar nuen esaten Edortarana naiz, baina izan nintenkeen Edortarana, kasu honetan Bea Narbaiza naiz, orduan kendu dio apur baten ere hasierako agurra partea. Eskerrak eman nahi dizkiote tokikomi, gonbidapea denagatik, eta zorionak 10 urte bete dituelako. Nik ikerketa unibertsitateko irakaslea naiz, EHUkoa, baina baita ere NOR ikerketa taldekoa, eta NOR ikerketa taldean lantzen ditugun gaiak zerikusia daukate kultura, komunikazioa, hizkuntza eta identidadearekin. Horrela, unibertsitateko ikerketa talde desberdinek, ikerketa lerro desberdinak dituzte, eta proiektuen bitartez bideratzen dituzte beraien lanak. Eta NOR ikerketa taldean saiatzen gara, gure jomugan Euskal Herria dago, eta saiatzen gara
bueno, egiten ditugune proiektuak Euskal Herriko eragile desberdinekin lantzen, ez? Ikusten dugulako, hemen dagoeneko ikusi ditugu bestelako kasu batzuk, baina ikusten dugulako lankidetza ezinbestekoa dela, ezinbestekoa zen eta ezinbestekoa da baita gaur egun ere. Horren adibide da, esaterako Euskal Hedabideen behategia, hori da Nor ikerketa taldeak eta beste ikerketa talde batzuk, Hego Euskal Herriko 3 unibertsitateek eta ekimenek batera abiatutako ekimen oso interesgarri bat, eta horren adibidea da baita ere Urkok aipatu duenez Ikusiker. Ikusiker proiektu bat da, eta ikerketa taldea Nor ikerketa taldea da. Badakigu sarritan gauza batzuk bereiztea ez dela erreza, baina bueno, dena esate aldera. Aipatu duzun moduan, hau da 2018an ekin genion proiektu honi, Ikusiker proiektu honi, eta abiatu genuen EITB-rekin batera. Eta hori guretzako izan zen oso garrantzitsua. Uste dugulako aliantza estrategiko horiek baita komunikabideen artean ematen direnak, baina baita ere unibertsitatearekin kontuan hartuta unibertsitatean ikerketa egiten dela eta unibertsitatean kontzentratzen dela talentuaren parte handi bat, bueno, guretzako hori oinarrizko zubi bat zen. Eta horrela, aritu ginen pare bat urtez, eta azkeneko 2 urteetan batu zaizkigu Tabakalera eta Kulturan Euskal Behatokia baita ere. Orduan, hor ikusten ditugu eragile desberdinak, Tabakalerak badauka esperimentaziotik, Kulturaren Behatokiak badauka administraziotik, EITBek badauka edukiak produzitzetik, eta guk badaukagu ikerketatik eta talentua biltzen duen espaziotik. Bueno, guk Ikusikerren gazteak aztertzen ditugu, baina ez gazteek zer egiten duten jakin nahi dugulako bakarrik. Baizik eta hemen Libe Mimenzak azkeneko behategiaren urtekarian esaten duen moduan, Reutersen news reportean jasotzen den moduan, gazteen jokabidea da aldaketen motore, eta ez ohitura errotuagoak dituen adineko multzoarena. Eta hain zuzen ere, egiten duguna da, gazteen ikaten erabilera eta konsumoak aztertzen ditugu, preskriptoreak direlako. Beraiek direlako sarritan aldaketen motore. Eta ikusiko dugu aldaketa horiek gero gure gana iristen direla. Zestakit gu gazteak garen edo ez, baina badauzkagu dagoeneko duela urte batzuk egiten ez genituen gauza batzuk. Deno gaude, seguruenik, erogutako asko gaude dagoeneko TikTok eta bestelakoetan. Baina nortzuk dira gazteak, ez? Eta gazte guztien joerak berdinak dira, hori da guk gure buruari galdetzen geniona. Eta horregatik, Ikusikerretik, martxan dauzkagu momentu honetan 3 panel. Progresio bat izan da, pentsatzen duzuetako batzuk dagoeneko Ikusiker ezagutzen duzuela, jakin dezazuela parentesi artean guk egiten dugun guztia publikatu egiten dugula, Euskal Herriko Unibertsitate Publikoa gara eta dana daukagu erakusteko, dana daukagu emateko, eta orduan, urte hauetan progresio bat eduki dugu. Lehenik eta behin abiatu ginen unibertsitateko panelarekin, EHUko panelarekin. Eta panel horretan bildu genituen unibertsitateak EHU kasu honetan 3 kampusetan dauzkan alor desberdinetako ikasleen gana jo genuen, papelean betetako alako galdetegi batekin, hori guztia registratu, pentsatu, oso zaila izan zitzaigun definitzea, ja 2018an oso zaila izan zitzaigun definitzea zer da ikusentzunezkoa, galderak nola planteatu eta hori guztia, edozein kasutan abiatu ginen, eta ikusi genuena izan zen formula horrek ez zigula balio, hor ateratzen genituen datu batzuk ez zirelako baliagarriak. Oso baliagarriak ziren momentu jakin bateko argazki zehatz bat ateratzeko, baina ez joerak detektatzeko eta aldaketak detektatzeko. Orduan, bueno, beste bide batzuei begira hasi ginen eta mantendu genuen galdetegiaren sistema, baina kasu honetan online galdetegiarena, eta orain ere formula berbinarekin egiten duguna da, ia 2300 ikasleko panel bat daukagu, eta horiekin harremanetan jartzen gara,
hilean behin eta bidaltzen diegu online galdetegi bat, oso modu eraginkorrean erantzuten dutena eta oso datu onak ematen dituena. Ikusten duzue, gerora Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikasle batzuk ere batu izan dira eta horrela badaukagu bat. Esaten dugu hegoaldeko irudi bat, ze gure asmoa ez da hegoaldea, baizik eta Euskal Herri osoa da, eta horregatik, bueno, hor harremanetan ari gara, baina sarritan ez da horren erreza, Baionako Unibertsitatearekin, Baionan dagoen unibertsitatearekin harremanak eukitzea, ikusi ahal izateko zeintzuk diren berdintasunak eta baita desberdintasunak. Ze berdintasunak bade eta desberdintasunak ere bai. Eta gero BH horrek bigarren hezkuntza esan nahi du, ikusi genuen, orduan hor geneukan adintarte bat oso representatiboa zena, 18tik aurrera kontuan eukita EAen unibertsitatean dagoen gazten kopurua oso altua dela, beraz unibertsoaren errepresentazio maila oso handia zen, baina pentsatzen genuen eta ikusten genuen edo gure hipotesia zen, bigarren hezkuntzako ikasle edo adintarte horretan dauden gazte horien ikaten erabilera eta ikusentzunezko konsumoa desberdina zela. Eta horregatik jarri ginen harremanetan zentro desberdinekin, hegoaldean kasu honetan 4 territorioetan, hor irizpide desberdinak manejatu genituen, eta irizpideak izan ziren pribatua, publikoa, hiriburua, baina gehitu nahi izan diogu eta apur bat Urkok planteatu duenaren ildotik, zabaldu nahi izan dugu apur bat, eta kontuan hartu diogu baita ere Euskararen presentzia toki desberdinetan, era horretan dauzkagu momentu honetan 10 institutokin egiten ditugu galdetegiak, kasu honetan modu presentzialean, bertara joaten gara urtean 2 aldiz, udazkenean behin eta udaberrian gaur bertan Ondarrun dauden ere lankide batzuk hau egiten, eta hor galdetegietan, datu soziodemografikoetan integratu genituen elementu batzuk orain arteko datuetatik ikusi ditugunak. Hemen aipatu da immigrazioarena, eta hemen dago beste kontu bat hizkuntzarena ikusiko duzu, ia aipatu ere ez dudala egingo. Hizkuntzei buruz, ze hizkuntza erabiltzen dituzten, ze konsumo mota egiten duten, ze hizkuntza ezagutzen duten, horrek guztiak baldintzatuko ditu hainbat gauza. Adibidez, ikusiko dugu, gaur ez dute daturik ekarri, baina ikusikerren ikusi ahal izango duzue, adibidez, japoniarrak eta korearrak adin txikikoen artean daukan arrakasta ze handia den. Orduan, hizkuntzarena guk uste duguna baino zabalagoa da, badakigu ingelesa dela dominantea ikusentzunezko munduan, baina badira bestelako hizkuntza batzuk ere oso kontuan hartu behar direnak. Dagoeneko hemen gure gazteen artean erabiltzen dituztelako, beraien egunerokoan, beraien familietatik eratorriak izan zaizkielako edo bestelako arrazoiengatik, edo interes desberdinengatik izan japoniera, korearra, nolabait exotikoenak direlako. Eta lehenengo aldiz, aurten, iparraldera ere zabaldu dugu galdetegia, gure 3. panela da. Bueno, esan behar dut, hegoaldeko panelean 1500 ikasle inguru daudela, eta iparraldean egin duguna da 6 zentro desberdinetan, iparraldea banatzen da kostaldea eta barnealdea, eta zentro publiko eta zentro pribatuak, badakizue sistema hor kolegioa eta lizeoa desberdindu egiten direla, edozein kasutan, hor ere badauzkagu 1300 ikasle inguru. Guretzako kopuru absolutoak oso importanteak dira, ez soilik daukaten representatibidadearengatik, ze adibidez bai hegoaldean eta bai iparraldean representatibidadea gizartearekiko oso handia izango litzateke, adintarte horretako jende gehiena eskolalizatuta dagoelako, baina ikusten dugulako, nolabait gure datuek erakusten digutena da, konsumoa dala gauza bat modu individualean egiten dena. Eta gero hori aipatuko dugu. Hain zuzen ere, gailuek eta erregea den gailu horrek ahalbidetzen duena delako banakako konsumoa. Horrek ez du esan nahi, banakako konsumoak ez du adierazten, gero ikusiko dugu. Bale, panel baten interesa. Zer egiten du panel batek? Zergatik aukeratu dugu panelaren metodologia? Panela da oso metodologia interesgarria hain zuzen ere joerak eta joera aldaketak detektatzeko. Jende desberdinari egiten dizkiozu galdera desberdinak denbora aurrera joan ala, eta orduan ikusten dituzu joerak nundik nora datozen.
Pandemia garaian, gainera, behin eta berriro unibertsitateko ikasleekin, hilean behin beraiekin harremanetan jartzen garenez, detektatu genituen gainera aldaketa momentuak. Denok dakigu pandemia izan zela aldaketa momentu importante bat, ez? Zer ikusi genuen adibidez, streaming plataformei dagokienez. Pandemia aurretik, batez ere unibertsitateko ikasleen artean, ordaintzea, plataformetan ematen zizkieten edukiengatik ordaintzea, etzen oso orokorra, 40%ak edo zeukan kasu horretan Netflix pandemia aurretik, eta pandemiak balio izan zuen ordainpeko zerbitzu bat normalizatzeko bide moduan. Kasu honetan, ikusten ari gara, pandemia aurretik eta pandemia osteko suskripzio maila. Izugarria handitu zen eta etorri dira, gelditzeko. Eta hauek dira gaur egun ia modu esklusiboan fikzioa ikusteko jende gazteak erabiltzen dituzten bitartekoak. Streamingeko plataformen bitartez eskaintzen zaizkien fikzioa da, batez ere ikusten dutenak. Ez dut esango modu esklusiboan, baina bai batez ere. Orduan fikzioaren bila doazenean jende gaztea joaten da streaming bidezko plataforma horietara batez ere. Hori da jakin eta momentu jakin batean detektatu ahal izan genuen zerbait. Eta momentu horretan detektatu izan genuen beste aldaketa bat oso importantea eta definitiboa izango dena da zenbat gailu daukaten, jende gazteak zenbat gailu daukan eskura. Eta pandemiak ere horretan suposatu zuen aldaketa bat. Momentu horretara arte egia da unibertsitateko edo adin nagusikoen artean mobila eta portatila eukitzea gauza arrunta zela, baina ez horren beste adin txikikoen artean. Pandemiak ekarri zuena izan zen mobilaren universalizazioa baita ere adin txikikoen artean, kontuan hartu 11, 12 eta 17 urteko tarte horietan, 187ak daukala mobil bat, eta gero eskoletan nola portatilak banatzen hasi ginen, portatilak ere bakoitzak dauka bere. Orduan dauzkagu bi aparatu, alde batetik mobila, beste alde batetik portatila, erabilera bakarrekoa, pandemia aurretik portatila bat egoten zen igual partekatua, eta momentu horretatik aurrera da persona bat mobil eta eramangarri bat gutxienez duena, 11, 12 urtetik aurrerako jendarte osorako. Eta gero baita ere internetera konektatutako Smart TV bat. Hori ere 100% porcentaje ia gehiengoak dauka eskura. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi duena da internetera konektatuta pasatzen dugula egun osoa. Internetera konektatuta egoteko aukera daukagula egun osoan. Eta horrek bestelako arazo batzuk sortuko ditu eskolan, baina lehen eskola gelditzen zen nolabait espazio horretatik kanpo eta gaur egun integratuta gelditzen da. Eskolan ere, kalean, etxean eta eskolan ere, gaude internetera konektatuta. Hori da daukagun errealidadea. Datu batzuk eman nahi dizkizuegu, ze panel batek balio diguna, lehen esan dugun moduan, da tendentzia aldaketa batzuk identifikatzeko. Kasu honetan, unibertsitateko ikasleen artean sare sozialei buruz hitz egingo dugu, batez ere sare sozialak direlako gehien konsumitzen dituzten plataformak. Fikzioa baino gehiago eta beste edozein gauza baino gehiago. Orduan, galdetzen diegunean, unibertsitatekoei galdetzen diegunean zeintzu dira gehien konsumitzen dituzun sare sozialak, zeintzu diran lehenengoa, zein da bigarrena eta zein da hirugarrena, hor ikusten duzue, lehenengoan agertzen da Instagram, WhatsApp, TikTok eta YouTube, bigarrenean Instagram, WhatsApp, TikTok eta YouTube, eta hirugarrenean ere Instagram, WhatsApp, TikTok eta YouTube. Hor, Twitterrek, hau unibertsitate adin nagusikoei buruz ari gara, eta hauek dira aurtengo datuak, urtarrilean pasatutako galdetegiko datuak, iazko datuak ikusiko bagenitu, konturatuko ginateke Twitterrek daukan indarra unibertsitateko ikasleen artean handiagoa zela, eta zentzu horretan indarra nolabait galtzen ari dela. Hau guztia komila guztien artean, ona etorri gara guk datu asko dauzkagu eta gero konparatibak egin behar dira, ze galdetuko bagenie. Informazio, ez dakize, konsumitze, hemen ematen ari gara, alako titular batzu jakinda
komunikazioak erpin asko dauzkala, eta konportamentuak ere erpin asko dituztela oso bariatuak, eta azkenean titular nagusiena izango litzateke erabiltzen dugu gauza asko. Ez dakit nahi ditugunak, gero esango ditugun gauzaengatik, porque dago konzentrazio handi bat, eta ez dakit zenbaterainoko aukeratzeko aukera daukagun. Edo zein kasutan, bai erakusten ditu joera batzuk, Twitterrek galdetzen zaienean protagonismoa galdu egiten du, eta TikTokek hartu egiten du. Horregatik, gazteak, kasu honetan esaten dugu aldaketaren motore direla, kasu honetan gazteenak izan dira aldaketa horren motore, porque gazteaenak zirenak, adin txikikoak ziren TikTok erabiltzen zuten horiek, eta horiek motivatu dute, edo bultzatu dituzte adin nagusiagoakoak diren horiek TikTokera ere etortzera. Bale. Hauek dira, bigarren hezkuntzan hegoaldeari buruzari naiz, gaur hegoaldeko datu batzuk ekarriko ditut, hegoaldean, bigarren hizkuntzan galdera berdinari erantzunez agertzen zaizkigun datu batzuk, eta hemen ere ikusten dugu gauza batzuk errepikatu egiten direla, Instagram, WhatsApp, TikTok, egia da TikToken presentzia asko handiagoa dela, aurreko adintartean baino, baina hemen ikusten duguna, eta guretzako oso interesgarria, eta oso kontuan hartzekoa, ikusiko dugu etorkizunak zer reparatzen duen, da konzentrazioa. Hemen gertatzen dena da, konzentrazio handi bat dagoela elementu batzuengan, eta plataforma jakin batzuengan. Konzentrazio handia dago. Ikusten dugu, adibidez, Twitchek, pentsatzen genuen eukiko zuela garapen bat momentu jakin batean, baina ikusi dugu Twitch ez dala izan aurre ikusten genuen garapen horri ez duela gerora euki. Orduan, momentu batzutan ikusten ditugu garapen batzuk, gero atzera egiten dutenak, eta panel batek horrelako errealidadeak detektatzeko baliagarria zaigu. Guretzako hau oso importantea da. Bueno, azkar pasatuko ditugu, ikusiko dugu Instagramen, TikToken eta YouTubeen beraiek ze esaten duten, egiten duten konsumoa, kontuak dituzten edo ez, zenbat denbora, apur bat konturatu gaitezen volumenari buruz. Ze volumenari buruz hitz egiten ari garen, ez? Instagramen ikusten dugu unibertsitateko ikasleen ia 100% kontua daukala eta erabili egiten duela, adin txikikoetan txikiagoa da, seguruenik, hain zuzen ere, beko parte horretan dauden horietan, gurasoak saiatzen direla kondino gauza batzu kontrolatzen, baina oso gutxi. Eta gero, kuriosoa da, galdetzen zaienean, maiztasuna egunero zenbat aldi sartzen zaren, unibertsitatekoek esaten dute 18 aldi sartzen direla Instagramen, eta sartzen diren aldiro 17 minututan daudela. Hori, biderketa hori egingo bagenu, imaginatzen duzue, ematen digun volumena da izugarria handia. Eta, bigarren hezkuntzakoak are gehiago, 23 aldiz sartzen direla esaten dute, eta sartzen diren bakoitzan esaten dute beraiek 26 minutu ditugu sartzen direla. Eta horretarako erabiltzen duten gailua 100% esan genezake telefono mugikorra dela. Badago jakiterik, zeguk egiten diguna da galdetu, esaten diogu, zenbat aldiz sartzen zara, eta hori da esaten digutena. Baina batzutan, eta hau da oso importantea, ikusiko duguna da, baina aplikazioak berak bai esaten dit, zenbat denbora pasatu dudan honetan, eta azten ziren begiratzen, ez? Eta orduan ikusten zituztenean emaitza batzuk harrituta gelditzen ziren beraiek ere. Esan nahi duena da, beraien eguneroko konsumoaren kontrola ez daukatela. Ez dakit ona edo txarra den horrelako ez naiz sartuko, hori da daukaguna. TikToken ikusten dugu eren batek unibertsitatekoak oraindik erresistitzen diren horiek, ez TikTok ez dakiz zer, baina ikusiko dugu iasko aukiko bagendu, ikusiko genuke asko handiagoa zela tarte hori. Orduan batzuk ez daukate, orduan inoiz erabiltzen ez dutenak dira hain zuzen ere eren hori, baina gero egunero eta egunero behin baino gotan erabiltzen dutenak porcentajeak dira oso importanteak, ez? Batu ezkero, ia 170, eta erdia baino gehiago. Eta dedikazioa dira, beraien esanetan, ia ordu betekoa. Eta horretarako erabiltzen duten gailua berriro ere mugikorra da. Azkenik, holan, errepaso txiki baten, YouTubera jende guztia sartzen da, ez dago salbuespenik. Egia da, YouTuberi dagokionez mugikorra dela gehien erabiltzen duten gailua, baina beste gailu batzukin kompetentzian egoten da, ez dago kompetentziarik, baina beste gailu batzuk ere erabiltzen dira segun YouTubeko edukietan, baina
hemen ere ia ordu beteko konsumoa egiten dute. Batzen baldin bagoaz, eguneroko konsumoa da, itzela handia. Bale, baina hau guztia, horregatik guretzat importantea da gailuena, da gehiena da telefono mugikorraren bitartez. Telefono mugikorraren bitartez gertatzen den gauza bat izanik, ez gara sartzen internetera edukien bila, baizik eta sartzen gara zuzenean eduki horietara aplikazio eta plataformen bitartez. Hau da oso importantea. Zergatik da oso importantea? Oso importantea da, hain zuzen ere, ekintza honek baldintzatuko duelako hein handi bartean konsumituko dituzten edukiak eta bizitatuko dituzten webguneak. Hemen dauzkagu datu batzuk kasu honetan YouTubekoak direnak, galdetzen zaienean edukiak ikusteko gomendioak nondik jaso dituzun, nagusi moduan, hemen agertzen direnak dira YouTubeko proposamen ataletik jaso dituztela. Honek esan nahi duena da, guk egin izan ditugu, euskarazko eduki batzuk erakutsi izan ditugu, jende gaztearen artean, Martilda edo bestelako eduki batzuk, galdetu dugu, izugarri gustatu zaizkie, baina galdetu diegunean, ia ezagutzen zituzten, erantzuna izan da, ez genituen ezagutzen. Orduan, ez da bakarrik, nikuz erronka, ez da bakarrik edukiak sortzea, baizik eta iristea eta eduki horiek ezagutaraztea. Porque ezagutzen ez baldin badira, pues ez dago konsumorik eta kontuan hartuta, sarritan esaten duguna da, bueno, eske eduki asko daude interneten, orduan bereizmena nola lortu, kontuan hartuta gainera aplikazioen plataformetatik sartzen garela eta plataforma horiek egiten dituzten gomendioak ze naturaltasunez hartzen diren eguneroko konsumo horretan, bada lehen bingen superiak esaten duenarena, ez? Ez dakigula jatorria ez da nundik datorren. Zailtasunak dituzte, zeri buruzkoak ze eduki, ez? Ikusi dituzun galdetzen dugunean, zailtasunak dituzte, inkluso edukiak identifikatzeko, edo ze eduki izan diren identifikatzeko. Badago gai bat, badaude genero batzuk, badira elementu batzuk, baina zailak dira identifikatzen, eta zer esanik ez, iturrian nondi datorkien. Bueno, hemen, foro honetara gentozenez, egia da Urkoke planteatu duenaren hildotik, eta gure datuek hori adierazten dute behin eta berriro, arrazoi nagusia edo funtzio nagusia sare sozialen konsumoan, eta baita ere fikzioaren konsumoan, eta ikusentzunezko konsumoan orokorrean, helburu nagusia entretenitzea da. Hori da helburu nagusia. Hala ere, bueno, foro honetan egon da, ekarri ditut datu batzuk orain ikusiko ditugunak eta daude tratatu gabe, osea dira aplikaziotik, guk erabiltzen dugun enkuesta fazileko aplikazio horretatik egindako pantailazo batzuen bitartez, informazioari buruzko galdera batzuen erantzunak ekarri nahi izan ditut. Hemen, ekarri nahi izan ditut hauek bi arrazoirengatik. Badauzkagu iazkoak unibertsitatekoak eta adin txikikoenak, eta horiek erakusten dizkigute gauza batzuk. Gainera, Ukrainako gerrari lotutakoak ikusten dugu eventuak ere nola baldintzatzen dituzten konsumoak, baina ekarri nahi izan ditut atzo ateratako pantailazoak ikusteko aldaketa batzuk gertatzen direla eta seguruenik iazko apirileko datuak ekarri izan banitu, seguramente zalantzazkoak izango zirelako. Orduan, hemen ikusten duzue, gainera, erantzun konpurua da 684, hemen erdiak erantzun du, oraingoz, gaur daude Ondarrun, datorren astean gaude Tafaian eta Altsasun, osea, oraindik jende guztia ez da pasatu, baina iruditzen zait nahiko erakusgarria dela hau. Nun ikusten, entzuten edo irakurtzen dituzue albisteak eta erantzun bakar bat ematen diegu aukeran. Horrek esan nahi du albisteak bakarrik toki batetik jasotzen dituztela ez, baina guk aldera honekin jakina izan dugu dana da zein da beraientzako erreferentziala. Horregatik aldera planteatu diegu era honetan. Eta hemen, ikusten duguna, lehenik eta behin da, ez dut albisterik ikusten entzuten edo irakurtzen 100%,
ez garaziko horren balorazioetan, batzuei irudituko zaigu asko, beste batzuei gutxi, kontuan hartu adintartea zein den, 11 urtetik 17 urterako horretan, baina bai ikusten ditugu hemen albisteekiko erreferentzialtasun hori ematen dietela sare sozialei eta telebista tradizionalari batez ere. Eta gero beste batzuk daukaten posizioa oso txikia dela, berriro ere. Galdera beste modu batean planteatu izan bagenu, aukera gehiago eman izan bagenitu, hori diversoagoa izango litzateke, baina jakin nahi genuen da, printzipioz, zeini aitortzen zaion representatibidade hori. Eta representatibidaderik handiena ematen zaie sare sozialei, baita ere albisteei dagokienez. Esan dakoa, datuak dira gordinak, tratatu gabeak, pantailazoekin ekarritakoak, atzo gauekoak. Galdetu diegunean sare sozialak erabiltzen dituzten informatzeko erantzuna da eren batek esaten duela ezetz, izan daiteke eren horretan egotea, horregatik esaten du tratatu gabeko datua direla, eren horretan egotea hain zuzen ere informatzen ez diren 121 hori, ez dakigu, hori gurutzatu ahal izango genuke, baina momentuz ez dakigu. Orduan hor ikusten duguna da, bi erenek erabiltzen dituztela sare sozialak ere, pentsa dezagun, informatzeko. Eta zein erabiltzen duten gehien galdetzen zaienean, erantzuna oso garbia da adintarte honetan. Instagram eta TikTok dira, pasatzen ari naiz, Instagram eta TikTok dira, hain zuzen ere, gehien erabiltzen dituztenak. Sare sozialitan informatzen zarela esaterakoan, baina hemen agertzen dira zeintzuk dira erabiltzen dituzun edukiak, eta hemen komunikabide nagusiek sare sozialetan zabaltzen dituzten edukiak agertzen dira, eta baita ere nire lagunak eta sare sozialeko sortzaileak eta youtuberra honek eramaten gaitu beste gauza eder batera. Eta berriro ere, Libe Mimenzak aipatzen du bere urtekariko artikuluan, gazten artean bereizten direla The News eta News izenekoa, eta bere esanetan politikari eta aktualitateari lotutako agenda tradizionala eta kirolak entretenimentua ospetsuen esamesa kultura eta zientzia bezalako gaiak biltzen dituen agenda zabala bestetik. Osea, hor badaude zer da albisteak, zer dira news, zer da The News, zer da news, eta horretan ere seguramente aldaketa gertatzen ari dira galdera egiterakoan ematen dituzten erantzunetan. Bukatzeko, eduki formatuari dagokionez, nahiago izango lituzketen formatuei buruz galdetzen diegunean, nahiago dituzte historiak, TikTok eta Instagram pildorak, irudien bidez kontatzen diren albisteak edo pertsona batek kamarari begira egiten duen bideo laburrak. Hoiek dira aukeratzen dituztenak. Horrek formatoak, eragingailuak baldintzatzen ditu, baita ere lantzen ditugun gaiak eta bestelako batzuk. Guk datuak dauzkagu, nahiko genituzke, berez Aplika Plus izena jarri genion bere momentuan gure ametsa zelako aplikazio bat eukitzea probatuko genuena mobil desberdinetan, oraindik eta horrela zuzena benetako datuak lortuko genituzke, fase horretan gaude, horretan adimen artifiziala, karmak ero aipatuko ditu seguruenik gauza batzuk, eta bitartean guari gara fusioaren esparruan. Matematikariak ere txertatu ditugu gure ikerketa taldean, ikusten dutugulako erpin asko daudela, datu asko daudela, eta ezin garela ibili ikusikerrek datu batzuk ematen dizkigu, baina datu desberdinak eta iturri desberdinak bateratu behar ditugula, hain zuzen ere fusio horretatik daukagun errealitatearen argazki zehatzagoa izateko. Jakizue esandako moduan ikusiker.eusen daukazuela informazio guztia, eta barkatu, pasatu banez. Ez dago zer barkaturik, eskerrik asko Bea. Galderarik edo, badu bakarren batek, oraintxe da momentua, eskerrik asko Bea, estimatuta. Lehen Beari txistea izurratu omen diot edortarena pixkat azalduta, eta aitortuko dizuet niri ere txistea izurratu didatela, ze orain eta isialdia zari garela primeranen primizia
ikusten eta entzuten primeroak izango ginela esatera nindoan, baina, itzultzaiek hau nola itzultzen duten, eskuminak haientzat ere, baina kontua da, Unai Iparragirrek, azken orduko bat izan duela, ikusi duzu hemen izan dela goizan, baina joan beharra izan du, beraz, gaur horren gainekorik entzuterik ez dugu izango, esandakoa, ikusmina eta jakinmina ere bada, ze plataforma horietan, eta euskarak ze presentzi izango duen, primeranek izango du horren ardura, primeranek bermatu beharko duelako inondik inora euskararen behar bezalako presentzia. Berazea aurrera gore ere horretarako aukerarik izaten dugun. Kazetaritza eta digitalizazioa, ondorengo blokea. Esango nuke, etorkizunari begira ari garen honetan, etorkizuna hitz egiten jarraitu behar dugula, baina gezurra litzateke, eta gezurra esatea merke denez eta gustatzen ez zaigunez, esango dugu, orain aldiaz hitz egin behar dugula, ze digitalizazioa dagoeneko, iaia gure egunerokoa bada, ezta? Arraitxoari itzulita, metaforak honezkero agortu ditugu, baina ez dakit jabetu zareten, esan dugu lehen arraitxo handi hori arraitxo txikiz osatutakoa dela, arraitxo txiki horiek isa forma dute, ezta? Eta isa eta bat jarri ezkero, bat eta zero hizkuntza binarioa da, eta hor digitalizazioan hortik ere badu kontuak, ez? Bean Arbaizarekin aritu izan gara gazteek zer konsumitzen duten, nola konsumitzen duten. Baina guk, alegia gazte txartelaia eta galtza motzak atzean utzi ditugunok, zer konsumitzen dugu, bai entretenimendurako, informaziorako, horretaz badaki zertxo bait ere gure hurrengo gonbidatuak. Izan ere, Oxford Unibertsitateak badu Reuters institutua, eta institutu horrek mundu mailan egiten du azterketa bat Digital News Report izenekoa, nun mundu mailako kontsumoa zari den, adinaz nagusi garenok, 18 urtetik gorakook, zer konsumitzen dugun, ze joera dugun, albisteak nondik jasotzen ditugun, eta halakoen gainean. Espainia mailan, ikerketa hori egiten duen taldea, Nafarroako Unibertsitateko taldea da, eta talde horretako arduraduna da Abelino Amoedo. Berez irakaslea da bertan, irratieko izpena eta irrati komunikazioan eta aritzen da, baina batez ere bera da arduraduna Digital News Report horren ikerketaren gainekoa, eta berak osatuko digu gure argazki hori. Gainera bereziki eskertu nahi diogu Abelin hori, jakinda momenturirik onena izan gabe ere, ona etortzeko egin duen eginala eta erakutsi duen jarreraren gatik, beraz, eskerrik asko Abelino, eta zurea daitza. Bueno, eskerrik asko zuei, zorionak da, hementxe gaude. Orduan, Digital News Report ikerketa hau erakusteko, Espainiako datuak ekarri ditut. Bueno, ni belarri prest etorri naiz. Hau bizi ere, en distancia korta, baina belarri prest etorri naiz. Erdaraz ari gara datuak lantzen, eta orduan, ni euskeraz oso eroso sentitzen naiz. Baina, momentu honetan, errasagoa da niretzako erdaraz aritzea. Orduan, os voy a presentar entonces el informe Digital News Report sobre España, sobre los datos que trabajamos en España, el equipo de investigadores que formamos parte de este proyecto de investigación ya casi desde hace 10 años. Bueno, tenéis toda la información, absolutamente toda, la tenéis en la web. Tenemos todos los datos, son públicos, los informes son públicos desde el año 2014 que estamos haciendo este trabajo. En este mismo momento tenemos los datos del año 2023. Es una encuesta de aproximadamente 2.000 internautas en España, más o menos en cada mercado son 2.000 encuestas. Y en este momento estamos trabajando los datos, pero eso los presentaremos en junio, a mediados de junio del año 2023. Hasta ahora he traído las tendencias que vamos observando en este informe a lo largo de este tiempo y, como decía, esa encuesta es online, la realiza el organismo llamado YouGov, que seguramente muchos de vosotros conoceréis, y es a 2.000 internautas adultos en España. El trabajo de campo se suele realizar entre enero y febrero de cada año, ¿no? Bueno, estamos 5 investigadores. Algún año he sido investigador principal, gracias Urco por darme el honor de encabezar este trabajo, pero cada año nos vamos turnando esa tarea y ciertamente pues la relación con Oxford es muy importante. De hecho, ellos son
quienes lideran el proyecto en todo el mundo. Ya somos alrededor de 40 países, parece que son 46 mercados los que estudiamos y nosotros investigamos entonces el mercado de España. Bueno, voy a hacer esta presentación en 5 partes. Se me ha ido el contador. Si fuera posible recuperarlo, por favor, lo agradecería. Primero vamos a hablar de la confianza, la desinformación y el interés por las noticias de los internautas españoles, el uso de fuentes, las marcas, el pago y el registro por noticias, los itinerarios, los agregadores, las redes sociales de participación. También veremos el uso de formatos como el podcast, el vídeo y también los dispositivos que usan los españoles para consultar noticias, y veremos por último cuál es el interés que dicen los internautas que tienen por los contenidos locales. Estamos en un contexto de un mercado dual. Encontramos en los últimos años un descenso del interés por las noticias y la confianza en los medios por parte del público, y esto es en cierta medida preocupante. Preocupante también, imagino, que para todos los medios, tanto a nivel local como a nivel nacional e incluso internacional, ¿no? Por un lado, encontramos un público en este mercado dual, un público más digital, que usa las redes sociales, utiliza el móvil para informarse, son más críticos y escépticos en general y evitan deliberadamente las noticias. Esta es una tendencia creciente. Y por otra parte encontramos un grupo interesado en las noticias, que está abierto al modelo de suscripción, preocupado por la desinformación y que consume noticias en formato de vídeos y de podcast. Aún así, la dieta informativa de los internautas españoles sigue siendo variada. 6 de cada 10 consulta habitualmente 5 más medios de comunicación. Sin embargo, esta proporción era del 77%, prácticamente 8 de cada 10 en el año 18, ¿verdad? Bueno, vamos entonces a la primera parte en la que estamos registrando los hábitos y las actitudes de los internautas a la hora de informarse online. Bien, en esta gráfica podemos ver la tendencia que observamos en los últimos años. Grafiko hauetan ikus dezakegu azken urteotako joera zein izan den eta kezkagarria da benetan. Izan ere, edabideen erabilerak beragin du eta albistekiko interesak baita. Azken urteotan informazioaren interes handia duten Espainiar kopurua asko jaitsi da. 85%koa izatetik, hortxe lehenengo zutaben ikus dezakegu, 45%ra jaitsi da 30 puntu portzentual. Era berean, albisteetan interesa duten pertsonen kasuan edo desinteresa dutenen kasuan portzentai horrek ere gora egin du. Zifrauen harira badaukagu datu bat, baikorrak izatera garamatzana, hurbileko informazioa balorazio ona izaten jarraitzen du internauten artean. 10-tik 6 diote interesa dutela tokiko albisteetan, eskualde mailakoetan tartean. Interes galeraz gain, eta erabilitako baliabide kopurua ere jaitsi izanaz gain, zer ikusten dugu? Gero eta pertsona gehiagok ekiditen dituela albisteak. Hala erabakita. 10 internautetatik 7 diote, ez dutela albisterik ikusi nahi. Zergatik? 3 arrazoi nagusi. Nekatuta daude politika bezalako gaietan gauza gehiago esaten direlako hori, 44%. Bestalde, esaten da albisteek norberaren aldarteari modu negatiboan eragiten diotela, edo ez dutela inongo konfiantzarik informazioan. Hementxe badugu grafiko bat, albistekiko konfiantzak izandako bilakaeraren inguruan. 10-tik 4 diote ez dutela inongo konfiantzarik albisteetan. Gainera, portzentaia hau asko igo da azken urteotan. 29% ari gara 10-tik 4. Eta fidatzen direla diotena 22% baino ez dira. 2018az geroztik, albistetan inongo konfiantzarik ez duten kopurua asko hasi da. 29% pasa baita 2022an. Bestalde, pertsona batzuek diote albistetan badutela konfiantza, baina 12% gutxiago dira horiek ere. Bi eta 22ko azterlanean parte hartu duten guztien artetik 42%ak dio albiste
badutela konfiantza, fidatzen direla albiste hauetan, eta 27%ak ezetz dio. Hori, 46 herrialde kontutan hartuta. Eta zergatik gertatzen da hau? Zergatik ez dago konfiantza hau albisteen kasuan? Oroar, inkestan parte arte dutenek uste dute, hedabideak ez direla independenteak eta politikaren edo enpresen eraginpean daudela. Hala, 10%tik diote hedabideak ez direla independenteak eta politikaren zein enpresa taldeen eraginpean daudela. 2022an, Espainiarren artetik 13% baino ez da fidatzen hedabideen independentziaz. 19%koa zen, portzentaia hori 2019an. Eta 15%ak uste du hedabide hauek independenta direla eta ez daudela enpresa taldeen menpe. Eta buloei helduz, jendeak kezkatuta dago interneten. Egia da, portzentaiak bera egin duela. Herritarrek jakin nahi dute zer den egia eta zer ez, kontsumitzen duten eduki digital horretatik. Eta mundu mailako enkesta honetatik 40%ak kezkatuta dago bulo hauengatik. Europar Batasuneko herrialdeen kasuan, portzentaia osoa 48%koa da. Portugal eta Espainia hoiesek dira mundu mailako inkesta honetatik bulokiko kezka handien erakusten duten herrialdeak. Goazen orain, errepasotxo honetan, txostena aztertzera. Goazen aztertzera, internautek nola erabiltzen dituzten informazio iturriak. Zer nola kontsumitzen dituzten informazio markak eta ordainketaren inguruko datuak. Lehenik eta behin, zer nolako hedabideak erabiltzen dituzte Espainiako internautek informatzeko. Grafiko hau oso txikia da, ez dakit ondo ikusten duzuen, baina jakin dezazuen grafiko guzti hauek interneten dituzue gure webgunean. Goazen ikustera jendea oroar eta hedabideak eskatuta gaude kontsumo tradizionala 20% jaitsi delako. 2016tik 2022 bitartean. 2016an 10-tik 8 esaten ziguten telebista ikusita informatzen zirela. Eta azken aurreko inkestan zer ikusten dugu 10-tik 6 baino ez direla. Hedabide guztiak osotasunean aztertuta, egia da inkestatutako gero eta pertsonak gehiagok erabiltzen dutela internet, sare sozialak barne, informatzeko. Eta ez hainbeste offline dauden hedabideak, irratia, telebista eta bar. Beste datu bat oso digarria dena. Egunkarien kontsumoa 130% jaitsi da. Telebista 120% jaitsi da. Eta webguneak eta oroar egunkarien aplikazioak ere asko jaitsi dira. Sare sozialen 100% bere horretan mantendu da eta internauten artetik 10-tik 6 sare sozialak erabiltzen dituzte informatzeko. Eta zer gehiago galdetu genuen marken inguruan, ezta? Marka guztien inguruan galdetzea zinezkoa da. Oxforrek koordinatuta galdetu genuen 21 markaren inguruan, estatu mailako merkatuari erreparatuz. Eta ikusi genuen ohiko markak hor mantentzen direla, merkatu digitalbean, baina egia da bestelako alternatiba asko eragertu direla. Gure inkestan, irakurlei galdetu genien zer dakiten 20 markauen inguruan. Eta tokiko aukera batzu generikoak aurkitu genituen, taularen lehenengo erdi horretan jarri ditugu, eta esate baterako tokiko telebista edo irrati baten inguruan galdetu genien, eta 12% esan zigun azken astean kontsumitu zutela hedabide horietakoren bat, gero markei erreparatuz gero badaukagu egunkari autonomikoren bat online dena. Eta lehenengo 20 marka partikular zein orokorren artean telebista edo irrati autonomiko onlineen bat badaukagu, agertzen dira tokian tokikoak. Ordainketari dagokionez, albiste digitalen truke ordaintzea. Galdera nagusia hauxe da, zenbatek ordaintzen du albiste digitalak kontsultatzearen truke? 12% gutxi gora bera. Berriro dio, datu guztiak eskuragarri dituzue gure webgunean, grafika guztiak daude. digitalnewsreport.es, hor aurkituko dituzue, beraz, zalantzarik izanez gero, hortxe guztia.
Eta aurkezpena bera ere horse eskegi dugu. Goazen aurrera. Eta zeintzu dira ordainketa egiteko modalitateak. Azken urtean ikusi dugunez, harpidetzek gora egin dute, nabarmen gainera. Hori grafikan ikus daiteke, ezta? Harpidetza estandarraen kasuan ikusten dugu azken 2 urteotan, 11% igo direla harpidetzak, eta paperezko ediziorako zein edizio digitalerako baterako harpidetzek ere gora egin dute. Ez horren nabarmen, baina egin dute. Eta bueno, orain zer, esan dezakegu internautek oroar gero eta gehiago erabiltzen dutela albistak plataforman kontsumitzeko bide algoritmikoa, sare sozialetan baita. Marketara zuzenean sartu ordez. Hala, parte hartzea aztertu genuen, eta zer ikusi dugu oroar? Gero eta pertsona gehiago sartzen direla sare sozialetatik. 10 pertsonatatik 6 sare sozialen eta plataformen algoritmoak erabiltzen ditu albistak ikusteko, eta 40%, hau da erdiak, zuzenean marka erabiltzen du. Edabidea, webgunetik, aplikaziotik, zein bestelakotik. Eta bueno, algoritmoek eskainitako abantaila hau ikusi genuen jada 2020ko azterlanean. Eta zer esan sare sozialen inguruan eta mezularitza zerbitzuen inguruan? Ikusi dugunez, ia inkestatuen erdiak Espainian albisteak kontsumitzen ditu Facebook edo Twitterretik. 1/3 Eta Espainiako internauten 100 handi batek bateko mesularitza erabiltzen du. WhatsApp, Facebook, Messenger, Telegram, oie guztiak informazioa lortzeko. Bueno, en este grafiko honetan ikus dezakegu sare sozialen erabilera astean. Ze ikusten dugu Facebooken kasuan 15% eta WhatsApp hoie dira inzuzen ere Espainian gehien erabiltzen diren sare sozialak. Albisteak ikusteko, irakurtzeko, partekatzeko, komentatzeko eta bar. Espainian Facebook informaziorako erabiltzen duten pertsonen kopurari reparatuz gero gainerako herrialdeetan lortutako batez bestekoaren azpitik gaude. Oroar esan dezakegu WhatsApp bidez albista kontsultatzen dituzten pertsonen artetik 22% egiten duela hori, gure azterlanaren arabera. Ikusi dugu baita Twitter eta Instagram erabiltzen direla 19% eta 17%, albista kontsultatzeko, eta datu hauek ez dira aldatu azken 3 urteotan. Ikusi dugu baita Espainiako internautak direla gehien erabiltzen dutenak aztertu diren 46 merkatuetatik. 10 inkestatutatik 7 komentatzen ditu albiste digitalak edo puntuatzen ditu, eta astero gainera. Goazen orain beste formatu batzuk aztertzera, podcasta, bideoa eta gailuen erabilera. Espainia da podcast erabiltzaile kopuru handiena duen herrialdetako bat. 100 hau ez da asko aldatu azken 4 urteotan, hain zuzen ere gutxostenean galdera hau egin dugu, eta 10-tik 4 behintzat podcastak kontsumitzen dituzte. Oroar 46, 22 merkatu dira. 22 merkaturi galdetu diegu, azken urtean zein da batez besteko 36. Ikusi dugu baita YouTube, Spotify eta iVoox direla gehien erabiltzen diren plataformak, podcastak entzuteko eta bilatzeko. Hala ere, hedabideen webguneak eta aplikazioak ere erabiltzen dira podcastak bilatzeko, gero eta gehiago, 2 gehiago erabiltzen dira. Gaiei erreparatuz gero ikusiko dugu, albiste ez gain, badaudela asko kontsultatzen dit beste gai batzuk. Podcast espezializatuak bilatzen ditu jendeak, bizi-ohiturei buruzkoak, gertaeriei buruzkoak, edo kirolei buruzkoak baita. Eta galdetzen diegunean testua edo bideoa nahiago duten informatzeko, badiotenez bideoa nahiago dute internautek. 10-tik ia 3, heldu ezari gara, konektatuta dauden 10 heldutik ia 3, diote, bideoan zein testuan kontsumitzen dituztela albisteak. Baina 10-tik 6 diote, nahiago dutela irakurtzea.
Eta orain tartetxo batean, hemen duzue azken urteotako grafika, gailuen erabileraren inguruan, zein gailu erabiltzen diren albisteak kontsultatzeko. Eta hemen badago kontu argi bat, smartphonea da, gailu mugikorra da, gehien erabiltzen dena. 2015-2017 bitartean jada gailu honek ordenagailua gainditu zuen. 175 baino gehiagok smartphonea erabiltzen du, eta 126 inguruk ordenagailu erabiltzen du informatzeko. Zer ikusi dugu baita? Smart TV, telebista adimendunak eta interkonektatuak gero eta gehiago erabiltzen direla informazioa lortzeko. Momentu honetan, 125 erabiltzen du Smart TV informatzeko. Badago beste zerbait oso interesgarria eta deigarria dena foro honetarako. Tokiko zein autonomia erkidegoko albisten kontsumoa. 2 urtetan pasatu dugu galdera hau, 2020an eta 2021, eta oroar, berriro diotzue datu hau webgunean direla. Nik ekarri ditut datuak, baina webgunean daude. Hau tokiko esparruan neurtu dugu. 2020an ikusi genuen oroar tokiko informazioaren inguruko balorazioa ona zela. 10 internautatik 6 adierazi zuten erabateko interesa zutela tokiko albisteetan edo autonomia erkidegoko albisteetan. Datu hau batezbestekoa baino asko handiagoa zen. Gainerako 40 herrialdetan batezbestekoa 147koa zen. Beraz, baxuagoa. Hau da, erdia baino ezen interesatuta egoten tokiko albistetan. Hala ere, Espainian jendeak dio tokiko edabidea kontsultatzea nahiago dutela, irratia, telebista, webguneak, dena delakoa. 2021an bestalde konturatuko bazarete, hau 2020koa da, baina 2021an zer? 2021ko txostenean galdetu genien zein albiste mota edo zein gai kontsultatu zuten azken astean zehar. 15 gai planteatu genituen eta aukeratzeko eskatu genien. Galdu naiz, momentutxo bat mesedez, ez dakit hau honekin bat datorren. Vemos un asunto que es interesante. Oso interesgarria den kontu bat ikusi dugu. Internautek diote, batzuetan, kanal alternatiboetan informazio hobea aurkitzen dutela. Pandemia garaian edabide tradizionalek, tokiko edabide tradizionalek hurbileko albisten berri eman zuten, baina ekonomia, politika, tokiko gauza horiek guztiak kontutan hartu zituzten. Oroar, internautek uste dute edabide lokal tradizionalek informazio politika hobea edo kirolari buruzkoa, edo ekonomiari buruzkoa, hobea emate dutela, beti ere ingurukoa denean. Beste batzuk, tradizionalak ez direnek, behar bada informazio hobea ematen dute, beste informazio edo zerbitzu lokal batzuei buruz, enplegua, trafikoa, aisialdia. Hau, seinalatzen dutenek, normalean, adin gehiagokoak izaten dira, 44 urte artekoak. Bueno, hau da beraz txostena, orain 2023ko txostena prestatzen ari gara, ekainean, segurazki argitaratuko dugu, bitartean galderaren bat, konsultaren bat egin nahi baldin baduguzue, zuentzat prest gaude, eta web horrian daukazue gurekin kontaktatzeko modua. Eskerrik asko. Ez dago aitzakirik, ez da? Ez dago aitzakirik momentu. Galderaren bat, Abelinonentzat. Ez da? Bale, eskerrik asko, Abelino, estimatuta egindako saiakera. Eta emandako datu guztiak, hausnarketarako gairik eta mamirik ez delako faltako. Atzo pentsatzen ari nintzen, albisteak ikusi nituenean, eskerrak aspaldian utzi niola eguraldia aurkezteari. Ze atzoko albisteetako bat zen, ja telebista kate batzuetan eguraldia bera adimen artifizialak sortutako pertsona batek aurkezten duela. Beraz, lanik gabe geratuko ginen seguraski lanbide horretan segi izan bagenu. Hasiera batean utopiko xamarra, distopiko xamarra iruditzen zitzaiguna, iaia gure eguneroko bihurtu da, Twitterren, Txiolandian, Beñatere Zuma segitza bezalakorik ez dago ikusteko adimen artifizialarena ze abiaduran doan. Euskal talde batzuk ere bideoklipak dagoeneko adimen artifizialaren bidez egiten dituzte. Beraz, etorkizuna baino esan dezakegu adimen artifizialarena gainean dugula eta gainera sekulako abiadan doala. Beraz,
tren hau harrapatzen ez badugu, segurazki atzean geratzeko arriskua ere izan badugu. Horregatik, deitu dugu ere gaur gure bilera honetara, asko eta asko kontrolatzen duen pertsona bat. Bera duzue, Karma Peiro. Bada, aditua, interneten, informazioaren eta komunikazioaren teknologian, alegia IKT edo deitzen dugun horretan, eta baita datuen kazetaritzan ere. Nazio digitaleko zuzendaria izandakoa da, bera biztaratze eta gardentasunerako fundazioaren sortzaileetako bat ere bai, eta egun zuzendari dago erakunde horretan, etika batzordeko kidea ere bada, ze hor zalantza ere sartzen zaigu, ezta? Aldako eta zari garenean, etika non geratzen ote den, hor zalantza batzuk ere izan ditzazkegulako, berak beraz badu hortan ere autoridadea horreta zaritzeko, eta azken finean, horixe, adimen artifizialak toki komunikabidetan, ze aukerak ekartzen dituen, edo ze erronka ekartzen dizkigun. Beraz, hitza Karma Peirori emango diogu, zurea da hitza, Karma. Egunon, atsegina da niretzat. Muchas gracias. Es un también estar aquí en Getxo. Ya me gustaría poder utilizar el euskera, pero lo cierto es que me voy a tener que conformar con utilizar el idioma hemen bizi zen lagun batek egin dit itzulpena sentitzen dut euskeraz ezin hitz egin izatea, dena dela zorionak tokikomi 10 urte hauengatik. Ez da bat ere erraza, eta ikusi dut nolako lan handia egiten ari zareten, eta egin duzuen. Nik Bit Foundationetik nator, eta Visualizazio per la Transparencia 2020an sortu zen, aspertuta egin delako pandemiaren eraginez, eta zer egin? Fundazio bat sortu. Honen atzean, kazetari batzuk gaude, batez ere nazioarte mailako edabidietan ibilitakoak, National Geographic eta hemengo edabide lokal eta nazionalak ere bai. Eta datuak elkarri jakinarazi, analizatu eta egiten ditugu. Urte askoko esperientzia daukagu, maila lokalean ere bai. Eta ni bultzatzen ari naiz, berez kazetaritza mota hau, azkenengo 10-11 urte hauetan. Eta horren batez ere administrazio publikoarekin lanen ari gara. Beharrezkoa delako ez bakarrik datuak ateratzea baiz eta hiritarrei jakinarazi ere bai. Horregatik, pandemian, ikusi genuen datu asko eskaintzen zizkigutela, eta, datu irekiak lortu zitezkeen, egunero ikusteko nolako evoluzioa zegoen, leku batetik bestera. Pentsatzen genuen hori etzela modu egoki bat, hau da, Excel bat erabiltzea, hiritarrei informazioa emateko, erabili genuen beste modu bat, halako erloju moduko bat, ikusteko aurre ikuspenak betetzen ari ziren ala ez, bakarrik mobilerako geneukan, eta honela erakusten genituen datu ireki hauek. Gero nazioarteko erakunde batzuekin, elkarlanen hasi ginen, nazio batuekin, datu asko eman zizkiguten, eta erronka hiritarrei jakinaraztea zen, edo kutsadura atmosferikoari buruz, edo kutsaduraren kontrako konpromisoi buruz, eta bar. Eta konturatu gara profil profesional asko falta zaizkigula. Badaude profil oso teknikoak datuak analizatzeko orduan, baina gero ez dakitenak komunikatzen, eta hori noski kazetarien lana da, baina arazoa ere bai, hau da, badakigu komunikatzen, baina behar bada ez hainbeste analizatzen datuak. Eta ondorioak ateratzea, orduan master bat sortu dugu, Gironako Unibertsitatearekin, urrutian, online, eta bigarren urtea da aurtengoa. Hemen ikusten duzu ikasle talde batek egindako lan bat, hau Singapurreko kazeta bat da, diseinuari buruzko sari bat irabazi dutena. Nik ez nizuen honetaz hitz egin nahi, baizik eta gure fundazioaz.
esan diate, adimen artifizialari buruz hitz egin behar dudala, nola sartzen ari den erredakzioetan. Puntu bat, adimen artifiziala ez da nonbait dagoena eta nahi ez duguna, denok gure poltsikoetan daukagu. Eta egunero lan egiten dugu, ospitaletan daukazu, bankuetan, udaletxeetan, eta udal gobernuetan non nahi, alde guztietan dago. Eta beste ohar batzuk, zer da, zer ez da, definizio teknikoetan sartu gabe. Teknologia honek bultzatzen du makinek izakiek bezala funtzionatzea. Oso definizio simplea da, edo zeinentzat, ez gara gehiago sakontzen hasiko, baina bai da garrantzitsua ulertzea, hau lortu alizateko, hau da gizakiek bezala funtzionatzeko, algoritmoak erabiltzen dituztela, aurre ikuspenak egiten dituztenak eta erabakiak hartzen dituztenak. Hori gizakiok egiten duguna da, eta orain nahi dugu makinak ere egitea. Aplikaziorik ezagunenak, non nahi dauzkazue, aurpegi ezagupena, irudien ezagupena, laguntzaile birtualak, gomendioak, robotak, eta abar. Gomendatzaileekin zer egiten ari den ere erakutsik nahi dizuet, edo gizarte alorreko robotak, residentzietan, algoritmorik sofistikatuenek ikasketa automatikoa edo machine learning delakoa, eta ikasketa sakona edo deep learning erabiltzen dute. Berez, teknika hau, sare neuronal artifizialetan oinarritzen da. Saiatzen gara, burmuinaren antzera, saiatzen dira, burmuinaren antzera funtzionatzen, baina hori ez da gauza berri bat. Adimen artifizialak duela 50 urte asmatu zen, baina orain datu masiboak dauzkagu, eta edozein momentutan eskuko telefonoa hartzen dugunean, goizetik hasita gauera arte, hainbat eta hainbat datu ditugu, sentsoreak daudeleko guztietan, eta orain daukagu gaitasuna konputatzeko, orain ordenagailuek datu kopuru ikaragarri hau prozesatu dezakete. Bi kontzeptu hauek batuta, hemen gaude, nola sartu adimen artifiziala toki kazetaritzaren erredakzioetan. Galdera bat, nork esperimentatu du zerbait chat GPT-rekin? Ez dago, ezki. Ez baduzue probarik egin, itzulpenaren arazoa da, Chat GPT erabili duzuenotatik, zein bat zaudete apasionatuta. Gutxiago, hau oso interesgarria da. Chat GPT denok probatu dugu, idatzi iritzi artikulu bat 5 hitzekin, ikusteko adimen artifizialak nola lagundu diezaieken toki edabidei, eta nolako arazo edo muga etiko edo marra gorriak ez diren pasatu behar. Men hasten da, eta hasten da, idazten, bere 500 hitzak, zerbitzariak ematen dizu artikulu bat azkenik, eta iritzi artikulu bat, ez dut esan albiste bat, baizik eta iritzi artikulu bat. Ez du osorik ikusiko, denbora pixkat behar duelako, paragrafoa prozesatzeko, segundo batzuk besterik ez, imaginatu. Kazetariok zenbat denbora behar dugun, 5 lerro prozesatzeko. Eskerrik asko, esaten diogu. Eta gero esaten diot, lerro buru interesgarri bat, eta hemen ipintzen du. Adimen artifiziala, erreminta etiko eta eraginkorra toki erakunde, toki edabideentzat. Pixka politagoa. Adimen artifizialak nola eraldatu dezake kazetaritza. Eta euskeraz? Hemen daukazue. Euskal edabideentzako etorkizuna, nola eraldatu dezake adimen artifizialak kazetaritzan. Hori noski larroburua da, ez da artikulua. Segurazki akatsan bat izango da. Honek harritzen gaitu, bai ala ez, batzuk ez. Adimen artifiziala, ez da zerbait berria edabideetan, Guardianek 2020an, GPT-3 edo 3 delakoari buruzko artikulu bat egin zuen, OpenAI enpresarena.
tresna honi eskatu zion iritzi artikulu bat idazteko, eta bertsio digitalean argitaratu zuen, eta uste paperean ere bai, eta softwarei esan zion idazteko zerbait adimen artifizialarekin aurrera jarraitzeko konfiantza izan zezaten. Orduan Ricardo Baeza Yates, hau aditu handi bat da, datuen zientziari buruz, eta artikulu bat idatzi genuen 2008 urtean, beraz ez da zerbait berria, baditu ja zenbait urte, eta GPT-3, diskurso politikoak, mail personalizatuak, zine gidoiak eta idatzi zitezkeen, eta orain, ikusi dezagun nondik gatozen. Hau ere duela 5 urtekoa da, New York Timesek artikulu hau argitaratu zuen, beste tresna batzuk ere aipatzen zituen, Heliograph, adibidez, Associated Press, albisteak automatizatzeko, edo The Wall Street Journal plus Dow Jones, irudiak egiaztatzeko, duela 5 urte idatzitako artikulua da, beraz ez da ezer berria, edo albiste agentzia, Googleek emandako sari batetik etorritakoa, honek ere, albisteak idazteko modu bat sortu zuen, eta toki edabidei, adimen artifizialak ematen zien informazio hau. Eta hemen bideo bat dugu, duela zenbait urtekoa, hemen ikusten da kazetari bat esanez adimen artifizialari esker, erreportaje sakonak idatzi ditzakeela, asteroko kirol emaitzak ematen egon beharrean, Rosalinda eman diote izena, robotari, Rosalindak laguntzen digu informazioa ematen denbora realean, eta horrela kazetariak hastia dauka beste gauza batzuk egiteko. Ongi, daukagun denboran, hasi behar dugu, lehendabizi, etiketa bat daukagu, periodismo algoritmikoa, edo datu kazetaritza, eta nola lan egiten da adimen artifizialarekin edabideen barruan, zertarako erabiltzen da. Banituen hemen paper batzuk, txuleta moduan. Aplikazio batzuk. Segurazki probatu duzuenok ezagutzen duzuena, klikak edo ikustaldiak edo kudeatu egiten dire, edo nola posizionatu beto albisteak erakargarriagoak izateko. Hemen, adibide bat dauzkazue ikusteko zer egin daiteken tresna hauekin. Adibidez, azalak automatizatu, gero adibideen bat erakutsiko dizuet, adimen artifizialarekin zer egiten duten, edo lerroburu on bat bilatu, tweet baterako, edo sarentzat, eduki barri bat sortu, informazio bat, artikulu bat, noski, ChatGPTk egiten du, datuen azterketa eta bisualizazioa, esan aldiozu, programazio lenguaia erabili dezan, eta horrekin, baduzu formula idatzi bat, lenguaia ikasi beharrek izan gabe, datuen azterketa egin ahal izateko, edo datu horiek bisualizatzeko. Irudiak edo bideoak sortu, ilustrazio moduan, daukago Midjourney edo DALL-E 2, nahiko ospetsu bihurtu direnak azken hilabete hauetan, irudiak ezarrezetik sortzen dituzte, artikuluak ilustratzeko, hemen daukazu adibidez, kazetari bat hondartzan, koktel batekin idazten, hori adimen artifizialak egindako irudi bat da, Midjourney eskatu diot ordenalako ilustrazio bat egiteko. Tamen daukazue emaitza. Asko erabiltzen da oro bat ikerketak egiteko, batez ere ikerketak kazetaritzan, datu asko analizatzeko beharra dutenak, horretarako algoritmak oso baliagarriak izan daitezke, eta badude nazioarte mailako edabideen ikerketa batzuk urtebetetik gora pasatzen dutenak ikerketa egiten datu kopuru ikaragarri handiarekin eta adimen artifizialak horretan laguntzan handia eman dezake. Eta beste ekoizpen prozesu asko, ahotsen transkripzioak, testu transkripzioak, bideotik testura eta bar.
Ikusi ditzagun adibide batzuk. Good Tape. Good Tape, Open AI teknologian oinarrituta dago, doanekoa da gaur egun, eta transkribapenak egiten ditu, ahotsetik testura, adimen artifiziala erabiltzen duena. Hemen duzue adibide bat, Finlandiako kate publikoak, hilek, ekimen bat ipini du martxan Ukrainako errefuxiatuentzat, albisteak automatikoki itzultzen ditu kazetari natibo batek aztertu baino lehenago. Eta pandemia bitartean informazioa eman zuen somalieran, arabieran, kurdueran eta persan. Iderik ez, noski nola funtzionatzen duen, edo eunetik fidagarria den itzulpenetan, baina hemen daukazue, esperimentatzen ari diren gauzak. Izan ere, esperimentazio aro batean gaude, edabide handiak eta, fase horretan gaude baita ere. Beste adibide batzuk, itxaroten ari dira adimen artifizialak, edukin pertsonalizazioa eta gomendioak bultzatzeko, audientziaen parte hartzea bultzatzeko. Hemen badago Kanadako enpresa bat, Sofi izeneko erreminta bat asmatu zuena bere azaleak automatizatzeko. Horri esker, erreportari batzuek diote, denbora beste modu produktiboago batean erabiltzen dutela, eta gainera lortu omen dute 17% handitzea horri buruzko tuitak, otxioak, ara egunkariak, programa hori sortu eta gero, orain eskaintzen ari da, beste editore batzuentzat, funtzionatzen ari delako eta azalen automatizaziorako nahiko ondo dijoakie. Hemen Danimarkako beste dabide bat daukazue, adimen artifizialarekin lortu du bere hizkuntzan transkripzio nahiko onak eta nik uste dut oraindik fase horretan gaudela. Oraingo fase honetan ikusi behar dugu adimen artifiziala teknologia bat dela, eskuragarri dugula eta lagundu diezagukela gure lan denbora efizienteagoa bihurtzen. Ez gaitezen beraz ikaratu. Datu asko aztertu eta gero, eta ikusi eta gero, esaten badigu, azala modu honetara joatea komeni dela, eta denbora mugatu balin badugu, eta ikusten balin badugu, eraginkorra izan daitekela gure edabidearentzat, hor daukazu, erreminta lagungarri bat. DALL-E, edo DALL-E 2, beste sistema bat da, adimen artifizialean oinarritutakoa, esaldi soil batekin eskatu diezaiokezu halako irudi bat egiteko. Eta hainbat edabidetan ari dira probak egiten. Adibide bat ematen hasi baino lehenago, hemen duzu, artikulu bat, abelino azuk ezagutuko duzu, txosten hau, duela oso gutxikoa da, ikusten duzuen bezala, bere ondorioak edo konklusioak dira erredakzioetan poliki ari direla txertatzen adimen artifiziala, esperientzia personalizatuagoak. Bakoitzak ikusi behar du nola personalizatu. Esaten du 10 inkestatuetatik 3, 28, edo adimen artifiziala sartuta dagoela beraien lanetan edo jardueretan, 29 esperimenturen bat egin duela eta ChatGPT eta DALL-E direla gehien erabiltzen dituztenak, oso erabiltarrazak direlako. Beraz, Googleen beste pauso bat bezala da. Esaten dugu, ChatGPT, esadazu hau, edo prestatu klase bat, edo emadazu hau. Baina, nik inkoherentziak ere harrapatu izkiot. Datuetan, testu inguruan, edo zergatik. Erramintak oraindik ez daudelako ondo prestatuta testu ingurua ulertzeko pertsonek ulertzen dugun bezala.
edo batez ere gure lanbidean ulertzen dugun bezala, kazetariok, askotan geure buruari galderak egiten dizkiogu, galderak egin eta bilatzen ditugu erantzunak, orduan teknologia aurreratuta baldin badago ere, oraindik hor ez da perfektua. Beste grafika hau txostenan agertzen da, 77 dio, adimen artifiziala erabiltzen duela, bere audientziarentzako gomendioak egiteko, hemen 303 hedabide erabili ziren, enkesta egiteko, 53 herrialdetan, hemen dauzkazu beraz zenbakiak. Ia da bukatzen ari zait denbora, eta beste adibide bat, semafor, joan den urtekoa, Ben Smithek sortu zuen, BuzzFeed News, editore buru, eta Justin B. Smith, Bloombergeko zuzendari ohia, hauek hedabide hau sortu dute, eta adimen artifizialaren laguntzarekin egin dute lekukotasun izeneko serie bat, hemen bideo batzuk dauzkate, Ukrainari buruzko notiziei laguntzeko, animazioak dira, adimen artifizialarekin egindakoak, eta zatitxo bat ikusi dezakegu. Ez dauka ahotsik, baina mapak erabiltzen ditu, planoak, eta horren lekukotasun bat ematen digu, eta hau da, adimen artifizialarekin sortu duten produktua. Gizon hau ari da historia bat azaltzen, baina irudirik ez daukate benetakorik, eta irudi artifizial hauek erabiltzen dituzte. Honak noske posibilitate asko irekitzen ditu, toki kazetaritzarako eta kazetaritza orokorrarentzat ere bai. Noski jakin behar dugu erabilera hori ematen. Semaforok asmatu dute, serionetan. Gutako bakoitzak pentsatu behar du nola erabili dezaken teknologia hau modurik onenean. Beste adibidea piniko izuet. Deep Brain AI, Korean dagoen konpainia bat da, hauek kopia digitalak sortzen dituzte. Lehenago, esan da aurkezpen bat egin dela, honek ere kopia digitalak egiten ditu, albistegitako aurkezleenak eta azkenik kopia digitalak egiten dituzte. Kontua da, hedabide asko Korean erabaki dutela teknologia honek kostuak merketu ditzakela edo aurkezleen presentzia hobetu dezakeela. Horrela, beste gauza batzuetara dedikatu daitezkelako. Beraz, gauzak ikusteko beste modu bat da. Hemen Deep Brain eta beste, ez nahi sartuko desinformazioa, baina badago bideo bat, deepfake bat. Hemen, Ukrainiako presidenteak amore ematen zuela, esaten zuen, erreminta hauekin eginda dago, beraz badu alderdi ilun bat, teknologia hauetako bakoitzak baditu alderdi onak, baina baita alderdi txarrak ere bai. Teknologia gero eta perfektuagoa da, eta gero eta zailagoa izango da jakitea zer den egia eta zer den gezurra. Eta hemen gure lanbidean ere gauza asko planteatu beharko ditugu eta maila lokalean gehiago. Goizean esan da, toki mailan hau ez da inbeste gertatzen, denok elkarren ezaguna garelako. Baina ze gertatzen da maila lokalean ezagizunean zerbait egia den ala ez. Egia da. Gartnerren arabera, beste nazioarteko txosten bat egin duta, gero eta gehiago eduki automatizatuak edo semi-automatizatuak ikusiko ditugu, onerako edo txarrerako, eta inoiz baino horrazago izango da eduki multimedia erakargarri eta giantzekoak sortzea, naiz eta batzuetan, onelako kasuak ere aurkituko ditugun, 2 minutu edo geratzen zaizkit, eta asko sesionatzen nagoen zerbait, esan nahi dut, gure lanbidearekin zer ikusia duen zerbait. Nik adimen artifizialeko etika batzorde batzuetan parte hartzen dut, eta hasien esan bezala, non nahi dauko gulde guztietan, ordan
algoritmo hauek non dauden esateko orduan hori ez da sartzen teknologia esparruetan, eta toki edabideek ez daukazue teknologia esparrurik eta ez dugu informatzen. Ez, alde guztietan daude eta profesionalak baldin bagara jakin behar dugu nola funtzionatzen duten eta prentsa ohar bat iristen zaigunean, udalde erakundeak emandakoa edo tokiko erakunde batena, galdetu behar dugu gaur burari nola funtzionatzen du algoritmo honek, nolako eragina izango du personen baitan. Hori galdetu behar diogu gure buruari. Nik uste dut baduela zer ikusirik gure lanarekin, dolean zenbait urte ikerketa handi bat egin zen, frogatu zuena Estatu Batuetan, epaileak erabiltzen ari zirela software bat beraien epaileak erabakitzeko eta sesgatuta zegoela ikusi zen zigor handiagoa ipintzen zietela koloreko jendeari. Orduan Algorithm Watch gobernuz kanpoko erakunde bat da, kazetaria sortutakoa, gizartean dauden algoritmoak aztertzen dituztenak. Leku guztietan daude, eskoletan, institutuetan, ospitaletan, albiste agentzietan o personal aukeratzeko enpresetan. Nik haiekin parte hartu nuen, dola 4 urte, txosten bat egiteko, Espainian gertatzen ari zenari buruz, eta atentzio dituzia, gauza pentsatu nuen, egin dezan gauza berbera Katalunian, eta 50 adibidetik gora atera nituen, Bartzelonako udala adibidez, laguntza sozialak emateko erabiltzen du, eta hori ez da ez ona edo txarra, teknologia da. Arazoa da, leku guztietan daukagula eta askotan gure ordez hartzen dituztela erabakiak. Eta hori jakingo bagenu, behar badan galdetu genezake, kazetari bezala edo editar bezala, baina ez dugu jakiten. Eta orduan hau bezalako notiziak ateratzen dira. Badira algoritmo batzuk urteak dara matzatenak. Adibidez, badago algoritmo bat presuen askatasuna baldintzatzen duena. Eta 12 urte dira algoritmo daukagunak eta inorketzekian. La Vanguardiak ateratzen artikulu bat honi buruz. Edo Beripol, komisaldegietan dagoen algoritmo bat da, salaketa bat egitera doanean, esaten ari da, gezurretan ari den ala ez. Herramienta horrek esan dezake, edo esan lezake, zu gezurretan ari zarela. Eta orain, Polizia Nazionalak dauzkan komisaldegi guztietan erabiltzen dute. Zer gehiago? Beste asko daude. BioG ere algoritmo bat da, Polizia Nazionalak duena, emakume batek ondarkeria matxista jasan duenean, joaten da salatzera, eta algoritmak erabakitzen du ze larritasuna eduki duen. Esan dezake, emakume, joan zaitez etxera, ez zaizu berriro gertatuko. Beraz, hor, izugarrizko eragina eduki dezakete algoritmo hauek, edo azkenengo kasu hau, Zibio, ez jarraitu behar duzue, gardentasunaren aldeko borrokalariak dira, 5 urte daramatzete informazioa ematen, eta orain auzi bat daukate, duela 3 urte, kode bat eman zioten Espainiako gobernuari, Espainiako gobernuak duela urte batzuk bono soziala bultzatu zuen, ustez, baliabide gutxiko familiek aurreztu zezaketen elektrizitatea, baina haiek ingeniria inbertsua erabiliz, ikusi zuten Espainiako gobernuak erabilitako algoritmoa zela ondo funtzionatzen ari eta milaka familia uzten zituela kanpoan. Azaldu zioten gobernuari eta algoritmoaren kodea exigitu zioten eta ez diote eman duela oso gutxira arte. Auzi batzuk atera izkiete, milaka euro ordaindu behar izan dituzte borrokan jarraitzeko, baina lortzen dutenean lehenaldia izango da, hemen gardentasun algoritmoa benetan daukaguna. Orain kontzeptuak eta hitzak dauzkago, batzordeak dauzkagu, baina ez dago benetako gardentasuna. Eta guzti honen ondoren, esadazue, kazetariok, gure lanbidean, benetan hasi beharote dugun, ala ez ulertzen nola funtzionatzen duen teknologia honek, eta hori maila lokaleko albistetan ere azaldu. Bestela, realitatearen zati handi bat, informatu gabe uzten ari gara. Eta hori da teknologia arazoa, da osasun arazoa, lan arazoa, diru arazoa, justizia sozialeko arazoa, giza eskubideen arazoa da. Eta hemen utziko zaitut,
eskerrik asko. Ramon izan zen zuzendaria, Ramon López de Mantaras. Hau oso maila handiko aditu bat da, honi buruz, erreterotuta dago, baina jarraitzen du artikuluak idazten. ChatGPTik ez du zer ikusirik giza adimenarekin, berak dio, makina bat dela, programa hauek hitz sekuentziak lotzen ditu, baina ez dute ulertzen testu ingurua. Beraz, mundua ulertzeko ez gaitasun honen eraginez, ChatGPTik ez du ulertzen sortze dituzten testuak. Bat dirudi ulertzen duela eta pentsatzen dugu argitaratuko dugu, baina ez da ezer ulertzen ari. Ulertzen dugunok gu gara, gu ekarrik. Eta orduan esaten du, sistema hauen diseinatzaileei ez dia jola egiak ala gezurrak sortze dituzten, beraz desinformazioaren erantzuleak dira. Aholkatzen dizuet, jarraitzea, gai etiko asko ari direlako tartean sartzen kontu, ez da, ez erabili behar da. Probetxua atera behar zaio teknologia honi, baina ikusi zein probetxu. Gu gara, kazetariak gara, profesionalak gara, eta kritikoak izaten jarraitu behar dugu, galderak egiten jarraitu behar dugu, eta orain bai eskerrik asko. Moltes gracias. Galderarik badago, Karmarentzat? Me he pasado de tiempo. Bakarren batek, galderarik edo? Moltes gracias, Karma. Bueno, ikusten duzue, serio eta mamitsu jarri garela, baina ezin aztuko dugu gaurkoa urtebetetze ospakizuna ere badela, ezta? 10 urte. Egia da, testu inguru honetan nik orain Kaxianoren zorionak kantatzen jarriko banizueke, kixa marra geratuko litzaiguke, atertu du, beraz, tentazio hori alde batera utziko dugu. Gainera, kantatzen hasita Kaxianorena baino, akaso hobe genuke eganena. Badakizuen nola dioen, bakarrik loez lagunekin bai. Guk loez, baino lana, bakarrik baino lagunekin egin nahi dugu, eta hain zuzen ere lagunak deitu behar ditugu orain oholtzan gainera, ze beste talde batek, kentzazpik zioen bezala, danak itsasoa gara, eta itsasoak elkartzen gaitu. Gurea kantauri itsasoa, zakarrantzera ibiltzen dana, olatuak eta handiak eta dituena, Mediterraneoa berriz bareago, lasaiago, baina han ura eta hemen ere ura. Eta horrek berdintzen gaitu, lehen esan dugu, txakurrak gurean hankutsik, eta han ere alaxe ibiliko direla. Izan ere, badakizu orain, abiadura handiko trena dela eta ez, lobia egin omen dugu, antzeko zerbait egitearen premia ere ikusi dugu herrialde katalanetako eta gure ordezkariek. Lehendik ere harremana baduelako, Tokikomeko zuzendaritzak, 40. urteurrena prestatzen ari zirela Kataluniakoek, Euskaldunak deitu, gu 10. eta antxe ikusi genuen, badagoela zertaz hausnartu, eta akaso hori zuri beltzean edo paperean idatzi beharko genukela. Batetik zerk batzen gaituen, eta bestetik zer beharko genukeen, ze erakundeen aurrean ere, batez ere kasu honetan estatuko erakundeen aurrean, nor bagarela, eta lehen aipatu dugun bezala, gure txikian haundi ere bagarenez, gu ere kontutan hartu beharko gintuzketela. Horregatik aurrena eta anfitrioi gisara, Alaitz Artolazabal zuzendaria deituko dugu, berarekin batera ere igoko zaizkigulako, gainontzeko gaur etorri zaizkigun lagunak. Beste itsasokoak, baina haiek ere gurekin etorriko direnak, eta horregatik pixkanaka oholtzara deituko ditugu, batetik Asociació de la Prensa Comarcal Catalana, Francesc Fàbregas etorri da, haren izenean, Valentziatik ere bai, zatuzte pixkanaka oholtzara, Asociació de la Prensa Comarcal Valencianaren izenean Lluís Peidró izango dela, Amdesibi Konbal Valentziakoa ere Mikel Miró, eta Menorkatik, Asociació de la Prensa Local de Menorkatik, Miguel Ángel Marqués izango ditugulako. Beraz, guztiak ere oholtzara deituko zaituztegu, eta Alaitz, nahi duzunean, zurea daitza. Gaur, ikusten ari garenez, arrai txiki askok batuta indar handia egin dezakegu. Horregatik, oso pozik gaude, gaur aurkeztu aldizegulako Euskal Herritik kanpora ere beste komunikabide elkarte batzuekin hasten ari garen lankidetzaren bidea.
Tokikometik ohore handi bat da gaur gurean izatea, Asociació Catalana de Premsa Comarcal, Asociació de la Premsa Comarcal Valenciana, Asociació de Mitjans Digitals de la Comunitat Valenciana, Asociació de la Premsa Forana de Mallorca, Asociació de la Premsa Local eta Asociació de la Premsa Local de Menorca. Bide honek asko zor dio 40 urte bete berri dituen Asociació Catalana de Premsa Comarcali. Txalo bero bat mesedez, Francesc Fabregaren zentu. Muchas gracias, Aleix. En primer lugar, felicitar a Tokicom por el 10º Behin zoriona Tokikomi 10. urteurren honengatik. Gure elkartearentzat ohorea da hemen egoteko aukera izatea. Eta gainera, posteko modukoa da gure elkarlana formartzen doala ikustea. Gure elkarteak 160 hedabide barne hartzen ditu, tokikoak zein eskualde mailakoak, tartean batzuk 100 urtetik gorako ibilbidea egindakoak dira. Esan bezala 40 urte bete behar ditugu gure elkartean. Eta pasaden azaroan, elkarte guztiak, hedabide guztiak, gonbidatu genituen, gure urteurren ekitaldira. Elkar ezagutu genuenean argi ikusi genuen indarrak batu behar genituela guztion artean gauzak egiteko. Eta horregaitik proposatu genizuen lehenengo pauso bat ematea, hain zuzen ere gaurkoa. Oso pozik gaude gaurkoan manifestu aurkeztu aldugulako. Tokiko hedabideen elkarte guztien manifestua da. Dokumentu hau ibilbide orria izango da. Eta tokiko hedabideen garrantzia erakutsiko du. Estatuko administrazioi eskatzeko mesedesku kontutan hartzeko beste edozein hedabide gisa. Manifestu hau guztion lanaren emaitza da. Berton gauden elkarte guztion lanaren emaitza. Eta horregatik hoberena, aukera aprobetxatzea izango da, gure burua aurkezteko. Eta horretarako txalo bero bat eskatu nahi dut, mesedez Marina Reizentzat, bera dator Valentziako tokiko prentsaren elkartetik, txalo bero bat. Muy buenos días. Egunon guztioi. Ni Valentziako eskualde mailako prentsaren izenean nator. Gure elkartea 2015ean sortu zen. Zein asmorekin? Gure ahotsa erentzutea. 15 enpresa, 12 hedabide barne hartzen ditugu. Paperezko prentza egiten dugu eta arpidetza bidezkoa baita, ordainduta. Gure elkartearen helburua izan zen indarra irabaztea, ikusgarritasuna irabaztea. Ignorantzia horretatik ateratzeko, administrazioek ekarretako ignorantzia horretatik ateratzeko. Eta, askotan, iragarlandia direnez, esan behar dugu, askotan ez gaituztela kontutan hartzen. Labur biltzeko gure elkartearen parte diren kiden artetik, 184.000 pertsonari eskaintzen diegu informazioa, eta hainbat hedabide barne hartzen ditugu. Valentziako eremu guztietatik. Valentzian, zein Alicanten erabateko hainbatetako hedabideak barne hartzen ditugu probintziaren arabera. Denia, portada.info de Villena y Valle de Elda. Esan bezala, hedabideok gure webguna ditugu, beraz, 24 hedabide garela esan dezakegu. Urtean zehar, baterako jarduerak antolatzen ditugu, esate baterako gosari informatiboak, baterako argitalpenak, eta 2015ean hasi genuen bidea, baina aurrera goaz. Gaur entzun dugun bezala, eta manifestuan adierazi bezala, tokiko eta eskualde mailako hedabideak ezinbestekoak dira demokrazia soziala lortzeko. Parte hartzea sustatzen dugu gainera, baita ohitura demokratikoak ere. Zerbitzu publikoa gara, eta zintzotasun osoz erakusten dugu gizartearen, hizkuntzen zein kulturaren aniztasuna. Valentziako komunikabideen elkartetik ere lan handia egiten ari direnez, haien presidente Mikel imango diotitza. Hola, bon dia a tots, buenos días a todos. En primer lugar... Lehenik eta behin eskerrik asko Tokikomi,
mila esker islariei baita, benetan oso goiz interesgarria izan da. Bueno, gure elkartean 52 hedabide gara, Aziz goaz eta 250 langiletik gora ditugu, kolaboratzaileak baita. 4,5 milioi erabiltzaile ditugu hilean, eta milioika bizita webgunean. Guretzat, garrantzitsuena ez dira zifrak, mareanta direlako. Eta oro har mundu digitalean uste dut benetako arazoa ikusteak egiten digutela. Garrantzitsuena zer da, hurbileko kazetaritza egitea. Gure hiri txikitan profeta izatea da garrantzitsuena. Eta gu askotariko egunkariak gara, baina profeta gara. Eta gaur azkenean eredu informatiboa saritu gara, baina uste dugu negozio ereduak ere landu behar direla. Erronka baten aurrean gaude. Izan ere Davide asko daude, askotarikoak, eta zorionez nik Katalunian bizi izan naizen arren, Valentzian ere esan dezaket egoera ona dagoela, hori bai, etorkizuneko negoziora begira jarri beharko ditugu gure Davideak, bestela sufrituko dugu. Besterik gabe, Valentzian etxea duzue, Valentziako erkidegoan, eta benetan plazer izugarria izan da gaurko eguna zuekin partekatzea. Eta orain, Mallorcako elkartearekin pasauko zaituzte. Tomeu kandentei. Buenos días a todos. Egunon guztioi, mila esker gonbidatzeagatik, benetan beti da plazerra. Beste pertsona batzuekin, sektore bereko pertsonekin arazoak partekatzeko aukera izatea, ziurrenik antzeko egoeran gaude guztiok, eta gure elkartearen kasuan, Mallorcaren kasuan, 31 hedabide barne hartzen ditugu. Eta, hainbat udalerri gaude tartean, hiriburua salbu. Gehienok, berton ditugun kideek ez bezala, irabazasmorik gabeko elkartak ditugu, gehien bat behintzat. Egia da, profesionalen bat egon daitekeela, profesionalizatuago dagoena, baina oro har gainerako elkartak irabazasmorik gabeko elkartea gara. Horren bestez, lan gehiena voluntarioa da. Horixe erakutsi nahi izan dugu guk, ez da zeinen garrantzitsua den komunitatearen konpromisoa tokiko hedabideetan. Baina, klaro, gero publikoaren partetik ere onarpen bat egon behar da, baina konpromiso hori onartzen du publikoak, bai. Elkarte hauotako hedabideak lanean ari gara 6 milioi terdi pertsona baino gehiagoren gana heltzeko. Horre potentzial handia ematen digu eta ardura edo erantzukizun handia baita. Eta horiek ez dira zifra harrigarri bakarrak, beraz, txalo bero bat mesedez Mikel Angel Marquesentzat, bera baita Menorkako tokiko prentsaren elkarteko idazkaria eta nire lagun handia. Egunon, Tomeu, mila esker, egia esan, ezer gutxi esan dezaket, ez da, nire kidek esan dakoaz aparte. Gure elkartearentzat, ohorea da, pozgarria da menegoteko aukera izatea. Ziurreni gure elkartea txikiena izango da, guzti hauen artetik. Baina, horrek ez du esan nahi, garrantzitsuak ez gareinik izan ere, 6 hedabide barne hartzen ditugu, guztiok Menorkakoak, eta irrelako 8 udalerritatik 5 udalerritara heltzen gara. Gure elkartea, 81an sortu zen, eta baditugu gurekin batera lan egiten duten egunkariak, 32 urte elkarlanean, eta gure ezaugarri nagusitako bada katalanez editatzen dugula oso osorik. Gaur ikusi dugu berton gauden elkarte guztion artean, ia 1300 langiletik gora ditugula. Beste batzuk 2213 kolaboratzaile, baina oro har 59 milioi euroko aurrekontua daukagu urtean. Sektore ekonomiko potentea gara, berrikuntzari lotua. Baina izugarrizko kaltea jasan dugu baita azken krisien ondorioz. Horregatik, gu kontutan hartzea nahi dugu, beste sektore batzuk bezalaxe, eta 2 eskaera egingo ditugu, guztiz sinpleak, Frantzeskek laburbilduko dizkigu.
Ikusi duzunez, batzuk pentsatuko dutenaren kontra, tokiko prentsaren sektorea garrantzi handia du, kualitatiboa zein kuantitatiboa. Hala ere, estatuko administrazioak ez gaitu batere kontutan hartzen. Eta banaketa zirkuito guztietatik kanpo gaude, diru laguntzen kasurako zein publizitate kasurako. Horregatik, manifesto honekin bukatzeko bi eskaera argi egingo ditugu. Bidezkoa direnak. Lehenik eta behin, estatuko administrazioak kontutan har ditzala tokiko edabideak, eskualde mailakoak baita, publizitate kanpainak egiteko orduan, eta kontutan har ditzala gure irizmena edo gure kapilaritatea bezalako irizpideak. Bigarrenik kontutan har gaitzala baita, diru laguntzak planifikatzeko orduan. Krisiaren ondorioz jasandako guztiari aurre egiteko diru laguntzak planifikatzeko orduan hain zuzen ere. Gu gure partetik lankidetzan aritzeko prest gaude, neurri horiek martxan jar daitezen. Azkar esanda horretan datza gaur sinatuko dugun manifestua. Eta orain Alaitz zuri dagokizu ba zirkulua ixtea. Bueno, pues hecha esta breve introducción. Bueno, sarrera labur honen ostean, laburpen honen ostean, orain, sinatu egingo dugu. Ni hasiko naiz, eta gero banaka pasatuko gara sinatzera. Eta familia argazki aterako dugu.
Gertuko gara guztiok eta irrifarrez, gaurkoak merezi du eta. Hortxe, txalo bero bat, guztiei. Esperad un momento, que os queremos hacer dar un recuerdo por la colaboración que hemos empezado y sí que queríamos... Bueno, dokumentu honen bitartez, elkarrenganako lankidetzaren erakusgarri erabili dugu, eta orain pieza bat eman nahi dizuet, filmatu duguna gogorarazteko. Hortxe, denek oroigarria eraman dezaten eta agiri hori ere eraman dezaten noski, orain zabaltzea egokituko zaigulako. Agindutakoa bete alduzue, etxeko lanak egin aldituzue, arraitxoarena bai, eta aplikazioa jeitsi alduzue, nik ez dizuet herritarik egingo, baina Luistxok nik baino karaktera handiagoa eta genio biziagoaren fama du, eta egin ez baduzue, akaso Luistxok herri eta egingo dizue, eta hobe duzue, egin ez baduzue garaiz egitea, ze orain erakutsiko digu berak unkop aldia, ezta? Egunean beinen, anai, arreba, bikia edo dana dalakoa, katalanez egin dutena, eta uste dut jolasteko moduan gaudela, jostatzeko moduan gaudela, beraz, Luistxori berari emango diogu hitza, ze seguru herrietarik ez digula egingo. Luistxo, nahi duzunean? Kaixo, ikusi daiteke zea pantalla. Bueno, egingo duguna gaur da, zubi ariketa bat egin duzu, Euskal Herriko medioak, Katalunia, Valentzia eta Balearetakoekin, manifestu hori aurkezten eta sinatzen, eta beste zubi ekintza txiki bat, gure bi herrien artean, euskeraz funtzionatu izan duen aplikazio batekin, bertsio bat irten da katalanez, eta horrekin jolastera gonbidatzen zaituztegu. Zabaldu ditugu instrukzio batzuk, eta oraindik garaiz zaudete egiteko, ikusten baduzue, eta egin behar dana da, instalatuta euki, aurreratu baduzue, oraindik minututxo bat eskainiko dizuegu, eta gero talde batera gehitu behar dugu. Tokikom taldea sortu dugu, eta hortara gehitzeko instrukziotxo bat jarri dugu, menuan groups plus zeinua eta giltza bat gehitu gaitezke talde honetara. Dala, Tokikom taldea. Eta ikusi ezagun, eta laster sartuko gara. Sartuko naiz. Eta sartzen bazarete aplikazioan, bi aukera egon daitezke, eguneko partida jokatzea, beko aukera hori, juga hori jartzen duena, edo bestela zuzenekoaren aukera. Eta hortxe sartu behar zarete. Ikusi ezagun, lagunik gehitu dan, arazorik baldin baukan horbaitek, altxa eskua, lagunduko dio lagunen batek. Bai? Ok. A ber, ba. Ez dakit. Sartu zarete inork ikusten du zenbat lagun dauden barruan? Sartuta? Jose, zenbat?
32 lagun zaudete, niri bik bakarrik agertzen zitzaizkian, eta bueno, 32 lagun barruan baldin bat zaudete, hasteko moduan gaude. Bueno, ez duten nire izena aurkeztu, Luisio Fernandez naiz, hau egin duen Kode Sintas enpresakoa gara, Tokikomen kolaboratzaile zenbait esparrutan, eta galderak katalanez dira, bentaja txiki bat, gonbidatuei, eta irakurriko ditu Itziar Larrañaga, Tokikomeko mediotako bateko kazetariak. Eta pasa ezagun igual pantailara, 32 lagun sartu badira, orain nik sakatuko diot, eta bi partida izango dira, azkar, minutu eta erdikoa, bakoitza, eta minutu eta erdian 10 galdera erantzun behar dira. Azkar ibili, zuzen erantzun eta azkar erantzutea, hoixe da gakoa. Eta lehenengoan, bueno, ondoen geratzen ez dana, aukera izango du bigarren partidan, erremontatzeko, ze bigarren partidan 200 puntu jokatuko digu. Lehenengoan 100 puntu eta bigarrenean 200 puntu. Irabazlearentzat azkenean, sari txiki bat egongo da, etxera eramateko, baina aparte, segun Kataluniako komunitateetako batek edo Euskal Herriko batek irabazten duen, sari nazional bat ere prestatu dugu, eta hori ere irakurriko dugu, baimen berezi bat jasot baitugu horretarako. Bueno, nik uste dut sakatuko dio dala, eta nik hemen ikusten dudan bezain pronto, zuek ere ikusiko duzue, ageri da lagunok? Atzera kontu nola da? Eta, hori da, oixe, eta adi... Ez dakit entzuten zaion, pena, bueno, aurrera joko dugu, eta bueno, pues, urrengo galdera, matematiketako galdera bat, 150 asmatzen erreza izango da. Bueno, aurrera jo behar dugu. Ok, minutu erdian, gauza bat antolatzen duena, Bartzelonako Euskal Etxeak urtero. Badaukazu, ja? Badabil, bai? Bai, venga, aurrera joango gara. Bueno, qui va pintar això? Heu d'encertar el nom d'aquest pintor? Erreza dirudi, ezta. Però per a pregunta heu d'ordenar la paraula. Polarització, popularitzar, horietako bat da. Ikusi ezagun. Aquesta va de bascos i catalans. El cognom d'un d'aquests personatges és d'origen basc. Josep Guardiola, Pilar Rahola, El Sartadi. Ok, beste zubi bat tristeagoa Euskaldunen artean eta katalaren artean, non entregatu zuten naziek Lluís Companys? On van deixar els nazis en mans dels franquismes Lluís Companys. Horietako bat da, eta, bueno, denbora bukatzen zaigu, eta ni aurrean noa, eta ups, iritsi gara amaiera, pixkat mikrofonaren kontuengatik, baina ikusi dezagun, sailkapenean nola gaude, tak! Igor lehenengo, oraingoz, nor da Igor? Igor, Euskaldun bat uste dut dala, anatzean, baina adi laster jokatuko dugu bigarren partida, eta horretan 200 puntu banatuko ditugu. Agurtzanen, Agore Txomin, Nuria, Euskaldun asko lehenengo, uste, aber galdera katalan, edo herrialde horietakoak gehiago tokatzen dian urrengoan. Bueno, pasatuko dugu, berriro sakatuko dio, prest, adi, beste minutu eta erdian, orain hasieratik irakurriko ditugu, espero dut, galderak txukur. Venga, sakatzen diot, komenzo. Berriro adi, zuen telefonotan agertuko da, atzera kontua, sinkronizatuta. 9, 8, 7. Ikusi ezagun, L'Associació de Diaris Europeus en Llengües Minoritàries es diu Midas, Minoricom, Mercator. Aquest laberint, per on sortirà el ratolí? Heu d'escollir rectangle, pentàgon o triangle. L'escut del Regne d'Aragó inclou aquesta creu, que és la creu de... Història pixkat.
Xifras romanas. Horietako bada, klasiko bat. Matematikak? Poeta que ha llegit el manifest del Dia Mundial de la Poesia a l'Ajuntament de Palma. Espero dut Mallorcakoek akaso jakingo dutela. Goazen aurrera. José Mari Vaquero, Bai, històric del Barça, va néixer a Navarra, Arizona, Guipúscoa. Qui és aquest escriptor que va néixer a Barcelona el 1948? Els mitjans locals Tokikon com Ayurri creen les seves promocions i els grups propis de Gune amb ell amb una comissió... Flora i fauna. Aquesta és una mica complicada, identifica aquest animal. Vicunya, alpaca, llama... Sopa de lletres, heu de trobar la paraula. Kama, mudar, mokar, horietako bat badago. Eta, bueno, sartu gaitezen. Ez dakit bukatu da. Bai, justo minutu tardia pasatu da. Eta ikusi ezagun, sailkapenea sartuko gara. Enric de Tolosa nor dugu? Zeinek irabazi? Bai, horixe, ekarri poltsa urdina, hori da. Eta... Zuk ataitzazen, venga, etorri ari gizona. Ok, bueno, bai. Bueno, Kike, lehenengo eta behin igo zaitez, dakazu irabazle bezala daukazu premio personal bat. Nahi gabe izan da, Bi katilu daude, erakutsi bat, kode zintaz eta beste ategunean behin, eta, bueno, hoi zuetako. Ez, baina, bueno, pixat, etxekoa ere, pixat. Vale. Ja banaiz, oseke, bigarren, esango diogu jo. Hori da, sartu horiekor, baina bigarren saria, esan bezala... Ez, baina bigarren guari eman. Bueno, bigarren guari emango diogu, ez dakit izin da, baina... Bestela jende esaten, lehenengoa, bueno, emango diogu. Ondo Igor, torri Igor. Edozein modutan, Kike, sari nazionala Euskal Herriarentzako irabazi du, eta irakurtzea tokatzen zaik, eta akaso, buelta banda gero Katalanei irakurri diezekek zertzan jakin dezaten, ezta? Pedro Sánchezen gobernuak baimenduta, dagokien autonomia erkidegoek, kasu honetan EAek eta Nafarroak, transferentzia esklusiboa eta bereak lakoa jasoko dute, bikuñaren transumantziaren kudeaketan. Oso ondo, zelako suertea. Amb el permís del govern de Pedro Sánchez, les comunitats autonòmiques correspondents, en aquest cas Catalunya, País Valencià i les Balears, rebran la transferència exclusiva immediata de la gestió de la transhumancia de la vicuña. Hori da. Eskarrik asko, te guzten diogula txanda? Pernani, edo, orain, ez da? Bai. Gu baina ardiztan diago, horixe. Goiz guztian zehar notario lanetan aritu den Pernangoinik ere uste dut bide berretik jarraituko duela, ze hemen esan dugu gai mamitsuak, sakonak, potoloak genituela, eta horiek irudi bidez laburbiltzen ez du ez, inolako erronka makalik izan, baina seguru lortuko duela, beraz hemen txedoak izue iruditan, goizeko laburpena. Pernan, zure daitza. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ezin duzin izte hemen nahuela. Hau izango apizka bat el Club de la Comedia. Barkatu. Bueno, ni marrazkilaria naiz. Urrengo baten ekarri dali bi. Diriban eri eman. Bueno, azten, nik egiten duena da marraztu harrapatzen dudana. Osea, esaten duzuena baino. Saiatzen naiz. Orduan, irudikatu dut lehenengo marrazki honetan gune hau, espazio misteriotsu hau. Eta gero asko gustatu zait arrainaren metafora visual hori, eta, bueno, saiatu naiz nola marrazkilaria omen naiz, ba edukiz
hornitu edo edukia sartu horroietan, saiatu naiz. Arrain hori sartzen, kasetak eta telebistak, tresnak eta simbolotxo batzuk. Eta, margarren urte hurrenaren, zorionak, Tokiko, zorionak, lagunok. Eta, sareak eta euna, ez da? Ez da gauza bera, antzerakoa bada ere, hau kontuaketan nahi, bai. Eta, hau izan da pizkat, hasierako autoritateak esaten da. Autoritateen, sarrera. Saiatu naiz hemen Amaia Agirrek esan duenean hizkuntzaren eta hori, irudikatzea ezakit ongi ikusten den odeiak, haizea, zerbait hizkuntza dena. Arraroa da txisteak, hau da pizkat txistea saltzea moduan. Txistea saldu behar baduzu, ze esaten da. Ez dela oso txiste ona, ez da? Gero ingelesez, goratzen bazaete, BBC-ko zera hori, ez da? Hor egondan inguruan BBC-ko garrantzia hori, agerian denez. Eta Jason Gibbons, ongi esan aldu. Nola baite esan du, nola dena hasi zen 2014 urtean. Igual zeo zer gaizki harrapatu dut, eta barkatu, please forgive me if I draw something wrong. Orduan, eta gero akordio bat egon zen, hainbat hornitzaile daude, lan gogorra eginda lortu dute, eta nola dago ongi ulertu badut, bazegoen sistema bat, non albisteak argitatzen ziren, zuk alzenun, edo kazetariek alzuten albisten edukiak, testuak, bideoak dena delakoa, hor nola baite sartu, eta horietatik altzien joan hainbat komunikabidetara. Pete Sherlockek datu kazetaritzari buruz hitz egin digu, eta, eskuragarri dauden datu horietatik, eta atzen zituztela dokumentu batea, adibidea jarri du dentista batena, eta horietatik teten ziren hor fletxa horiek, eskerrak fletxak daudela nire lanean, eta tokiko komunikabidetara joaten ziren. Gero Richard Garner, Galeseko Caerphilly Observerreko zuzendaria, garbitzailea, kudeatzailea, idazle nagusia, bigarren idazlea, eta dena izan zena, hasieran sukaldean hasizuna. Hori saiatu naiz irudikatzen tetera bat, nola, claro, karakterizazioa deitzen zaio, eta nola BBC-tik hor filtro bat dala ICNN hori nik ongi ulertu bat. Ez zian nahi egatzen hasieran beraien, abarkatzera dena, ez da, nola baita esateko, bi kazetari zeunden 5 herrientzako, COVID-19arekin gauza dena okerrera, leku denetan moguan, eta dena planteatu ondoren ikusi zuten irakurleen konfiantza oraindik zeuzkatela. Laguntza izan zuen lagun batena, BBC-rekin kontratua lortzeko, eta aurrera egin zuten. Eta gero Thomas Brubik, Norvegiatik nolabait ongi ulertu badiot, nolabait bere egiten zutena da partekatu gauzak, ideia partekatu batez ere. Adimen artifizialari buruz ere aritu izan da, eta migrazioi buruz ere bai. COVID ere aipatu du, eta baita ere gai lokalak edo tokiko gaiak landuz ikusi zuten erizain gutxi omen zeudela eta adinduentzako denbora baten arazo bat izango zela.
eta etorkinak sartu dira orduan, eszenatokian, ez da? Polonierazko bertsioa egin zutenean, kontuatu dira, alderantziz, konturatuz, beraien informazioa polonieraz hitz egiten zutenen, poloniarrei interesatzen zitzaiela, orduan polonierazko bertsioa sortu zuten. Eta ikusi zuten estatistiketan interesa bazegoela. Nola heldu gazteei, nola heldu gazteongan, beraien intereseko informazioa emanez. Guatxal, hemendik ikusita, pantalla honek, gogorra da begiratzeko horrela, hemendik. Zer egin orain, guztio batera gauzak egin ditzakegu. Eta dirua bilatu, eta fake news, fake news irudikatu dut hori hau honek izan nahi du lurra laua dela. Osea, gure planeta baina dago perspektiban, oso zaila da perspektiba. Horregatik, nola azaldu dezakedan, gaizki marraztearen lujua daukat. Eta, hau da momento traola, etorkizuna euntzen, Tokikon da gure traola, eta zaretzen ekimena ongi ulertu badu da pizka bat, EITB eta Tokikomek akordio bat, ez da? Eskuak ematen, horrela egiten ditugu akordioak. Oiane Mateos eta Ikerrinko igo dirat, eta, beraien sari galanta erakutsi digute, eta pizkat BBC-ri inbidia sanoa dagoela adirazi du Ikerrek. Eta, agenda mediatiko nazionalean nahi dugu hor egon ez da, alako emotikon hori Tokikon da. Orduan, aukera aipatu du Oianek, aukera bat izan daitekela kazetarien lana berazteko. Eta demografia, ez da? Demografia bai herri txikitan eta herri handitan, eta nolabait bion arteko gune hori. Kafe asko edaten dut, kafea maite dut, gora kafea ona da. Aizialdia. Ikusikerrek hitz egin digu pizkat aizialdi digitalari buruz, aizialdian digitalizazioa ze garrantzi daukan. Behan Arbaizak, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta doktorea, azaldu digu, beraiek egin dutela elkarlana bai ikusiker EHUk, Tabakalera eta EITB-ekin batera. Gazteen joerak, segapotekin, tresnatik digitalekin, antza motore dira gero bestiondako. Osea, guguaz, gazteen atzetik. Igual izangoa gauza bakarra, ez da? Osea, besteen normalean, zoritxarrez, ni zarra naiz, gazteak maite ditut. Dena publikatzen dugu. Honek esan nahi du, beraien txostenak publiko direla. Osea, ikusikerrenak. Galdetegiak egin dituzte online, saiatu dira iparraldekoekin ere goratzen baduzuen, nola esan duen, eta euskararen presentzia ere galdetegitan. Baita ere hizkuntzari buruz berbaiten, aipatu du nola gaztetxoen artean, japonieraz eta korearraz ere, azidak eduki, hizkuntza horietako edukiak ere azaltzen. Bakarreko kontsumoa da, osea, obvio da, baina bestalde oso martzianoa da. Osea, claro, mobil batek, pertsona batek erabiltzen du. Ez da telebista bat bezala, inkluso ez da paperezko egunkari bat moguan, ez da? Horrek eragina daukalakoan nago, pertsonengan. Bakarrik erabiltzen duzu gauza bat, zure sarbidea komunitateari da bakarka, beti. Orduan,
streaming plataformak geroz eta gehiago daude, pandemia egin dut grafiko hau, oso zaila da, oso erreza da, pandemia baino lehen gutxiago zegoen pandemia ondoren, Netflix eta plataforma horiek, ez da. Zenbat gailu daukate gaztek, zenbat gailu daukagu esku artean gaur egun? Bueno, segapoto bat gutxienez, ordenagailu bat gutxienez, Smart TV baita ere, etxean. Orduan beti gaude gazteak, beti daude internetera konektatuta. Da gauza bat, ja barruan daude, kartzelan gaude. Interneteko pareten artean gaude, beti. Gero zein sare sozialak erabiltzen dira? Bueno, orain hoiek dira, behar bada urte batzuk barru beste batzuk izango dira, edo baten bat aldatuko da. Volumen handia da, eta kontrol gutxi dagoela telefono mugikorra zenbat erabiltzen den egunero, zenbat ordu, pila bat dira. Neri pentsatu esat pila bat ziala. Internetera sartu dira plataforma, eta interneta sartzen dira plataformen bitartez. Hau aski berria egiten zait neri, bueno, eske ni zarra naiz, esan nahi dut, ni igual esaten dit, kodezintas, Manoa Googlera eta kodezintas bilatzen dut, edo tokikom, eta gazteek igualez, honen arabera, igual, sartzen dira YouTubeen ikustera, ez dakit, no sé, ze ikuste dute gaur egun, Rosaliako bideo bat, eta esaten dira Rosalia. Rosalia gustatzen bazaizu, behiratu kodezintaxen bideo hau, ez. Ez dut uste, zoritxarrez, kodezintaxen bideo bat, ez dator Rosaliaren bideo baten ondoren, beste gozatzuk etorriko dira, zoragarriak ere bai, noski, baina beste batzuk. Orduan, hori da nolabait, ez da garai baten uste genuen, ezke zein zarra nahi zen, ze horrore, ezke garai baten uste genuen interneta izango zala askatasunaren esparrua, izango zen leku bat non blog bat zabaldu dezakezun, euskaraz idatzi dezakezun. Bueno, enreiatzen nahi nez, barkatu, eta jaina lapikoa joaten nahi zait. Orduan, sare sozialetan eta informazioa, The News versus News. Politika, kazetaritza eta digitalizazioari buruz hitz egin digu Abelino Amoedok. Nolabait, bueno, nik honekin gehatuko nitzateke, ja asko laburtuko dute mendik aurrera. Zergatik konfiantza galera hau? Zergatik galdu dugu konfiantza komunikabideetan edo komunikabide tradizionaletan. Jendeak pentsatzen du daudela manipulatuak edo enpresa batetik edo interes politiko batzutatik eta abar. Eta buloak daudela. Karma Peirok hitz egin digu adimen artifizialari buruz, adimen artifiziala hor dago. Nik chat GPT erabili izan dut, eta nire esperientzia bastante celebria izan da zen, irakaslea naiz, eta neuen klasea prestatzen, ez da? Orduan, klasea zen mikrofoniari buruz. Mikrofonoak. Orduan, nahi nuen hasi como, zer esan du mikrofonoari buruz, arte erretan, lehioan. Zer esan zuen mikrofon, hasiko nire klasea esaten, artista garaikideak, artista kontemporaneoak, zer esaten zuten mikrofonismoari buruz. Orden galdetzen dut, ChatGPT, kaixo, egunon izan, egunon, eta ChatGPT erantzuten zidan, egunon. Galdera bat alde izute egin? Bai noski. Eta galdetu nion, zer esan zute mikrofonoari buruz Yoko Onok, Namjoon Paik eta Andy Warholek. Andy Warhol. Mikrofonoak zoragarria dira, zeren eta mikrofonoekin, halako esaldi bat. Eta ne, wow, zein erraza. Osea, klasea prestatuko dut ziztu bizian. Bale, zer esan zuen mikrofonari buruz Namjoon Paikek? Gauza bera ipini zuen, baina sustantiboak ero leku saldatuz. Esan duz, zer esan nun Yoko Onok? Gauza bera. Eta zan, como mikrofonoak
publikoa eta sentimenduak azaltzeko balio duen gailu zoragarria da. Eta hori izan lau ideia horiek, eta sinonimoekin eta horrela, zer esan zuen mikrofonei buruz, Lady Gagak, eta gauza bera. Osea, ez como, honek ez du balio. Gero Googleen sartu nintzen, liburua begira, ez duen aurkitu. Orduan, ez duen erabili, errespetu handia ematen diate nire ikasleek, eta, bueno, igual gaizki erabili nun, gero igual egongo naiz, karmakin, klase bat, nik ere erabili nahi dut kontu zoragarri hau, baina ondo. Eta, bueno, hori, dauela, bai, ilustrazioak ere egiten dituzte adimena artifizialek, ilustratzaileok oso ongi dakigu moduan, bildurra ematen digute, bueno, niri ez, ze ilustratzaile moduan ez nahi zozona, baina igual gero humoristia izan naiteke. Baina, bueno, igual adimen artifizial batek igual ni baino graziosoagoa ere izango da. Bueno, barkatu, enroiatzen nahi niz. Eta, bueno, sesgoak ere badaude, bueno, gu, zoritxarrez, euskalduna gara, katalana gara, orduan, bueno, ez dakit nola esan. Akizue deno dakigu hori beltza bat, Juan Sala, eta hor egon zian la kamara batzuk, eta beti igual hartzen badu mailu bat, esaten diote sala pistola bat, eta emakume batek hartzen badu mailu bat esaten du fregona bazela. Bueno, kontu horiek sesgoak diela, eta ezagutzen duzuelakoan dezala usteot. Eta jazta, hau da nire txartela, eskerrik asko. Eskerrik asko, Pernan. Eskerrik asko artista, eta hor ikusten duzue, non topatuko duzuen Pernan. Ikusi duzue berak laburpena egin duenarekin, ados egon zarete, seguru, eta kontrakorik bada, galderarik egitera ausartu ez zaretenez, kejurik ere ez zazue egin. Pixkanaka jardunaldia bera bukatzen joan behar dugu, baina hori bai, orain beste artista pare bat deituko dugu, hauek hitzarekin moldatuko dira segurazki marrazkiekin baino, eta horregatik aurrena Bizkaiko Diputazioko Kultura eta Euskara aldunari, diputatuari, Lorea Bilbao Andereari eskatuko diogu, mesedez igo dadila oholtzara, eta egunaren akaberarako zati hau hasi dezala. Eskerrik asko, Lorea Bilbao. Bueno, egunon guzti-guztioi, edo eguerdion ja, sasoi hontan, eta eskerrik asko gaurko saio hontara parte hartzera animatzeagaitik. Ongi etorri berezia gainera, kanpotik etorri zarien guztioi, lurralde hontatik kanpo bizi zarienoi, eta atzerritik ere etorri zarienoi, eta gomendatuko neuskizuena da, aprobetxatzea aukera, saioaz gozatu ondoren, Bizkaiaz ere gozatu dagizuen, aukera paregabea daukazu eta. Euskarazko edabideak eta bereziki tokiko euskarazko edabideak ekarri gaitue gaur ona, eta esango neuke euskarazko edabideak babes zabala daukiela gizartean eta baita administrazioetan be. Eta horren erakusgarri dala, biltzar honetara hurbildu edo gerturatu garenen izaera desberdinetako profesional, entitate eta herri ordezkarion presentzia. Legeek, babesa bala emoten dabe, informatuak izateko eskubideaz eta baita euskaraz informatuak izateko eskubideaz. 40 urte bete ditugu jada euskararen legea onartu genduanetik, eta lege horren ezaugarri nagusietakoak izan daitekezala, esango neuke batetik, adostasun politiko zabal baten frutu izatea, herri agintei betebeharrak ezartzea eta hizkuntza eskubide zehatzak aitortzea herritarroi. Eskubide horrein artean, agerikoa da edabideen eskutik informazioa euskaraz jasotzeko eskubidea bera. Eta eskubide hori gauzatu daiten, herri agintei ezarritako obligazioa, neurriak hartu dagiguzan prentza idatzian, askotariko argitalpenetan, irratian eta telebistan euskararen erabilerea sustatzeko. Hitzez hitz, hauxe dino euskararen legeak. Edabideetan euskararen presentzia handitzera bideratutako neurriak hartuko ditu administrazioak, hizkuntza ofizial bien erabilera arian berdintzeraino.
Baziren, noski, euskarazko edabideak lege horren aurretik be. Euskarazko prentza idatziaren lehenengo loretzoa Amerikan sortu zen, jada mende bat, edo mende terdi. Bertara migratu beharra izan eben Euskaldunen eskutik sortu zen. Eurak ebezan informazio premiak asetzeko asmoaz. Iparraldean izan eban gero jarraipena. 1927an sortu zen euskerazko lehenengo egunkaria, Eguna izenekoa. Diktadura garaian sortu ziren baita be, besteak beste, Zeruko Argia edo Anaitasuna, Euskalduna, Herria, Goizargi edo Agur. Euskalzale fin eta konprometituen lanari esker. Euskararen kandela aspaldi biztu zen edabideen artean. Baina euskarazko edabideen hazkundea, etenbakoa eta jarraituaren abiapuntua euskararen legeari lotzen jako, dudabarik. 1980ko hamarkadaren hasieran egoan euskarazko edabideen panorama ikusi eta ordutik gero sortutakoa ikusi, aldea benetan ikaragarria da. Gaur egun 100 proiektu komunikatibo dagoz euskaraz. Arlo eta euskarri ugaritan garatzen diranak gainera. 70ko hamarkadaren amaieran ez ziran dozena bat baino gehiago. Dozena batera heltzen baziran, ez dakit hori seguru. Jauzia ikaragarria izan da. Denbora berean, euskararen presentzia eta erabilera sozialean gertatu dan jauziaren antzerakoa. Arlo publikoan bereziki, euskarazko telebista eta irratia nabarmendu dira. Geroago, internet garapenak bebai. Eta arlo sozialean eta pribatuan, askotariko produktu komunikatiboak sortu eta garatu dira. Prentza idatzian moduan, egunkaria, aldizkari espezializatuak, tokiko edabideak baita be, naiz eta neurri apalagoan izan, irrati eta telebistetan, eta zelanez interneten. Hori guztia posible izan da ekimen sozialari esker, ekimen pribatuari esker, unibertsitatearen garapenari edo ekarpenari esker, edabideen kontsumitzaile euskaldunei esker, eta herri aginteen konpromiso sendoari esker. Jardun kolektiboa izan da, hala izan behar dau. Asko eta askotarikoak dira gara, jauzi hau ahalbidetu daben dogun protagonistak, gizarte zibilean zein herri aginteen artean. 40 urteotan, gauzak asko aldatu dira gure gizartean. Eta asko aldatu dira baita be informazioaren eta komunikazioaren munduan, edabidetan barne. Globalizazio deituriko testu inguruan gagoz, gero eta mundutarrago omen gara gure kokapenean, eta munduan informazioaren eta entretenimenduaren arloan berealdiko abiadan sortu eta zabaltzen dan erauntziak bustitzen gaitu. Baina gauza jakina da bestalde, lehendik ere aipatu da goizean, pandemiak berak ere erakutsi deuskuna. Premia biziko ondasuna direla edabideak. Eta tokiko edabideak badabezala ezaugarri berezitu batzuk, edabide handiago eta globalagoen aldean. Izan be, 0 kilometroko komunikazioa suposatzen dabe tokiko edabideak. Sortu, banatu eta kontsumitu bertan. Hausnarketarako ideia bat botako neuskizue. Lokala izan daiteke oraina eta etorkizuna agian ez globala. Bestalde, bagagoz baita be etengabeko aldaketa teknologikoetan murgilduta. Eta ez dakigu noraino iritsiko da nuoldea. Plataforma globalak eraman algaitue haien menpe egotera. Ez dira saldu nahi dauzkuen bezain plaza publikoak. Horri lotuta, eta irakurle eta erabiltzaileei dagokienez, inkestak erakusten dabe, toki komunikabidea konsumitzeko arrazoiez irakurleei itauntzerakoan, erantzunetan pisu handiena dagoana dala, gertuko informazioa ematen dutelako. Hori da, tokikomen, iturria tokikom da. Ondo gogoan, izan behar dugu gainera, bere biziko garrantzia daukala politikoki plurala izateak. Horrek
emoten deutze eta proiektu komunikatiboei sinesgarritasunik handiena. Izan be, holan bermatzen da pluraltasuna eta inpartzialtasuna. Tokiko edabideen beste ezaugarri interesgarritariko bat, euren edadura eta inplikazio maila da. Edadura handikoak dira, kasu gehienetan doan banatzen direlako, eta etxe bizitzetan. Eta gainera, udalek askotan inplikazio edo babes handia izaten dabe horretan. Alandaze, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara Kultura eta Kirol Sailak lurraldeko euskarazko proiektu komunikatiboak sustatzea ere badau bere helburu. Bai euskarazko aldizkako argitalpenak, baita Bizkaiera komunikazio hizkuntza daben proiektu komunikakorrak. Lantegi horretarako, Bizkaiko Foru Aldundiak orain arte izan dauan baliabide nagusia urteko diru laguntza lerroa izan da, €1.000.000 Horretaz gain, diru laguntza zuzenak be badagoz, Bizkaia Irratia edo Bizkaie moduko proiektutarako. Lorpena izan zen gainera, 2019an gauzatu zen finantzaketa marko barria. 2022an berritu genduna, sektorearen egonkortasuna bermatzeko aurrera pausu moduan, estandar batzuk ezarrita. Bertan hartu genduan parte, Eusko Jaurlaritzak eta 3 Foru Aldundiok. Eta zelan ikusten gaitu sektoreak Bizkaian? Bizkaiari dagokionez, diru laguntza hartzaileekin etengabeko harremanetan gagoz. Hobekuntzak identifikatzen eta asebetetzea neurtzen. Emaitzei jagokenez, asebetetze inkesten arabera, hobekuntza nabarmena lortu dugu. 2020an, 5,6 puntu geunkazan 10ko eskala baten, eta 2022an 7,5. Hori da, euskarazko edabideen pertzepzioa Bizkaiko Foru Aldundiak egiten dauan lanaren inguruan. Sektorearen egoerari dagokionez, 2019an abiatu gendun balorazioan argi ikusi zen proiektu komunikatiboen artean alde handia egoala. Besteak beste sorkuntza produkzioan, proiektuen ikuspegian, irizmenean, herri edo eskualde maila, eta online edo paperezko orekan. Aldeak ikusten ziren, batez be proiektu komunikatiboen kudeaketa ereduen artean. Horregaitik, pentsatu genduan, Bizkaiko toki euskarazko edabideen kudeaketa hobetuta indartu egingo dala proiektu komunikatibo horreik euskararen normalizazioan daukien funtsezko zeregina. Lagundu egingo dabela euskararen bizindarra areagotzen. Eta azken baten, jarraituko dabela funtzio garrantzitsua jokatzen gure gizartean. Hain zuzen be, kudeaketa hobetuta tokiko edabideak gaitasun handiagoa izango dabe, sektore aldakor honetara malgutasunez egokitzeko. Gaitasun handiagoa izango dabe, urtero berrikuntzak proposatzeko. Oro har, bezeroei eta bereziki irakurleoi begira izango doguz. Eta gaitasun handiagoa izango dabe, produktuak une oro egokitzeko eta aldatzeko. 2020an hasi ginen edabidentzako prestakuntza programa martxan jartzen, bai kudeak eta orokorrean Euskalitegaz batera, eta bai kazetaritza arloan tokiko megaz egindako esperientziak besteak beste. Erakutsi dugu, dozue, posiblea dela euskarazko tokiko edabide egitura sendoa sortzea. Interes talde guztientzat emaitza onak ekarri dituena, herritarrontzat, bezero komertzialentzat, administrazioarentzat, gizartearentzat. Baina ere garrantzitsuagoa da, emaitza horreik modu iraunkorrean mantentzea. Esango neuke bide onean goazela etorkizunean ere emaitza on horreik mantentzeko edota hobetzeko. Eta bada beste zeo zer kontuan hartu beharrekoa. Gero eta elebidunagoa da gure gizartea. Sorionez. Eta gero eta indarra handiagoa du eleaniztasunak gure artean. Batez be, belaunaldi gazteenen artean. Komunikazioaren, informazioaren eta entretenimenduaren arloan, ikaragarri aldatu dira konsumo apetak eta ohiturak. Aldatu da eta aldatzen jarraituko dau Euskaldungoaren
profilak be. Horixe da mundua, eta horretara egokitzea tokatzen jaku. Aurrera jarraitzeko, irabazten jarraitzeko, baita edabideen arloan ere. Zelan, nire eretziz, lehenengo klabea lehen bota dut. Kudeaketan aurrera egin, egiturak eurak sendoagoak izan daitezen. Bestetik, 40 urteotako jauzian hartzaileen gogo eta apeten ikuspegitik, konsumitzaileen onarpenaren aldetik, eraginkorrak eta arrakastatzuak izatea lortu daben ekimenak indartuz eta zabalduz. Eta zelan ez, teknologiaren eta digitalizazioaren arloan, ala nola kontsumo joera eta ohituretan gertatzen ari diren eta aipatu dudazan gizarte aldaketek eskatzen dabezan erantzun berriak sortuz eta garatuz. Eta beti, ahaztu barik, euskaldunon askotariko apetak. Eta euskaldunon aniztasuna kontuan izan behar da bezala edukiak sortzen diranean, eta horixe dugula ezinbesteko gako eta oinarritarikoa. Eduki barik, alperrekoak diralako euskarriak, eta balizko hartzaileen eta destinatarioen onarpen barik, eskaza izango litzatekelako edukien eragina. Amaitzeko beste eretzi bat. Euskarak indartuz jarraituko badau, gero eta gehiagorentzako baliagarria izan behar dau. Eta hedabideen arloa ez da horretan salbuespena. 40 urteotako ibilbidearen ondotik, nabarmen ikusi daiteke, euskarazko informazio eta komunikazioa milaka euskaldunentzako oso baliagarria dela tokiko eremuan, toki hedabideen esparruan. Tokiko informazioaren eremuan, euskarazko eskaintzak leku propioa eta indartzua irabazi dau. Podiumean dago. Zoriondu nahi zaituet, hori lortu dozuelako. Euskara ez da elementu gehigarri bat. Ez da bigarren mailako hizkuntza tokiko komunikazioaren munduan. Hori oso garrantzitsua da euskararen biziberritzean aurrera jarraitzeko. Euskararen baliagarritasunean indar gehiago izateko. Zorionak guztioi. Orain, horri eustea eta hori sendotzea tokatzen jaku. Eta alba da, areago iristea. Besteak beste, egoera berriei erantzuten asmatzea eskatzen dau. Esan behar bari, nik esaterik ez dozue behar, eta ni baino hobeto dakizue gainera hori. Baina jakin, bide horretan, bide lagun izango dozuela Bizkaiko Foru Aldundia. Kontuan hartuta lehen esandako moduan, gaur egungo euskaldunen askotariko apetak eta euskaldunen aniztasuna kontuan izan behar dugu zala danok. Horixe dalako nire eretzi apalean arrakastarako benetako giltza. Eskerrik asko eta zorionak 10 urte horrikaitik. Eskerrik asko Bilbao Anderea, eta ikusten duzue, bukatzen joan behar dugula, ikusten duzue ere, eguna argitzen doala, badirudi propio eskatutakoa dela, goibel xamar hasi gara, baina argia ikusi dugu, eta azken hitza orain lehendakariari eman beharko diogu, lehen aipatu dut nik, aurreko lehendakariak onak, azkenekoa zela, hortxe irriste inote dugun, baina etzan egia. Nola izango daba, ze bera Goienako arrobitik dator. Eta Goienan denok badakigu zer dagoen, asko, talentua, bestelakorik ere bai, baina talentua ere bai, eta bertatik dator Iban Arantzabal zurea da isteko ohorea. Zurea da hitza. Gordian, kobratzen duen guztiarekin tandikan, Osea, 0, kobratzen du 0 kilometroa moduan, manek 0. Ikusiko zenuten segurenik, hegalaburraren bideo bat, nola, ez dakit 200-300 kiloko hegalaburrak harrapatzen ari diren, ezta? Eta ikusi dugu hori dena WhatsAppean, heldu zaigu segurenik gehientzuen hori WhatsAppera, eta ikusi dugu lonja horretako irudi pila bat, eta listo.
Tokiko edabideak baleude lonja horretan, eta Zunbaian gertatuko balitz egongo litzateke, ero Getxon bertan gertatuko balitz ere egongo lirateke, segurenik jakingo genuke horiek urte batzuak direla, harrapatzen dituztela, eta jakingo genuke baita ere seguruenik amurik gabe harrapatuak izan direla. Baina eske WhatsApp ez bakarri jasotzen badugu ez gara enteratzen, eta irudi azaleko batekin bakarri geratzeko arriskoa daukagu. Behar ditugu toki komunikabideak horretarako, gainera notizia horiek gero handiagoak diren lekuetan ere agertzen baitira. Ze batzutan pentsatzen dugu istorio txikiak egoten direla tokiko edabideetan eta behar bada handiagoak, ero zona handiagoa, ero politika eta ekonomia eta bestelako gaia jorratzen direnak handiagoetan, ez dago notizia txikirik, ez dago istorio txikirik, istorio txikiena ere handi izan daiteke. Eta asmatu behar dugu istorio txiki hori handi kokatzen elkarri lagunduta. Tokiko edabideok eta gainontzeko euskal edabideo batera. Ze hain da uholde handia, ez badugu horrela jokatzen, eta barko horretan sartzen zaituztet instituzioak ere, batera ez badugu jokatzen, uholdeak eramango gaitu. Ikusi dugu lehen nola algoritmoek agintzen duten, WhatsAppa denok erabiliko dugu, eta sinisten dugu honezkero nola erabiltzen gaituzten, beste aginte batzuk, beste ekonomia batzuk. Oso importantea da autokudeatutako enpresak sortzea, oso importantea da elkarrekin gauzak egitea, instituzioak, tokiko edabideak, euskal edabideak orokorrean, eta horrela izango da bakarrik erosi behar dugun horretaz ere konturatzea. Erosi behar duguna ze aspaldian prentzaurreko joaten gara eta ia saltzen diguten guztia erosten erasia gaude, eta ez da hori kazetaritzari komeni zaiona. Erosi baino egin behar duguna askotan da, entzuten dugun hori ez atera, eta ez ateratzea ere bada kazetaritza egitea. Behar ditugu bestelako langintza batzu, behar ditugu datu kazetaritzan inbertitzea, datuetatik gure irakurketak egitea, kazetaritzaren ikuspuntutik egitea, eta kokatzea erdigunean edo. Hemen aldetik ikusten da eskerra eta eskuma modu batera, baina zuen eskerra eta eskuma beste badira, hortik. Kazetaritzari tokatzen zaio erdigunean kokatu eta gainontzeko denak ikustea eta irakurtzea. Uste dut horretan badaukagule irabazteko ondikan. Hau da, kokatu behar gara erdigunean eta herrigunean, ze herritik eta herriarekin batera egiten den kazetaritza egiten dugu, edo komunitate horretatik kanpo geratuko gara. 0 kilometro horretan datza, hain zuzen ere. Herriarekin eta herriarentzako egitetik, ez bakarrik herriarentzako. Epoka horiek, aldi horiek pasatu ziren aspaldi. Behar dugu egin herriarekin batera. Bizkor amaituko du, ze behan orain badaukagu ikusentzunezko zera bat eta lantxo bat eginda eta baita ere mokadu bat jateko, gure bazkideetako batek zerbitzatua. Eskertu nahi ditut hor behan agertzen diren logo guztiak, ezinbestekoak dira, ezingo genuke olako leku baten eta olako mailako egun bat antolatu, ez ditzateke posible, baina eskertu nahi ditut era berean hemen egon diren teknikari guztiak, pila bat behar dira hau egiteko eta aurrera ateratzeko, eta nire zorionik beroena hain ondo ateratzearen. Eskertu nahi dituteran, fondoan programa bat egiten ari dira zuzenean egite betik, eta hori ere eskerrak, eta eskerrik asko bereziki, Tokikomeko bazkidei topaguneari, eta gainontzeko toki edabide guztiei. Azken eskertza, gurekin lanean eta manifestua sinatzen egon diren horietarako, Asociació Catalana de Prensa Comarcal, Asociació de Prensa Comarcal Valenciana, Asociació de Mitjans Digital de Comunidad Valenciana, Asociació de Prensa Forana de Mallorca eta Asociació Prensa Local de Menorca. Hasitako bideak, oraindik ere izango du zer emana, jarraituko dugu lanean, ez dakit ikusgarriago egiteko, ez da oso hitz egokia behar bada, baina bai agerikoago egiteko. Eskerrik asko gaur eguna gurekin konpartidu izanagatik, espero dugu zerbait gehiagorekin joango zaretela motxilan, eta hurrengoan beste bat, ia 10 urte barru baino lehen ere elkartzea daukagun. Eskerrik asko.
Eskerrik asko, Iban, eta bai, berak aipatu bezala, jardunaldia berez bukatzen joan behar dugu, baina aurrena bi ohar, batetik azpimarratzea, Arantzabaleko ongi esan duen bezala, gure eskertza ere begibistako utzi behar dugu, hortxe laguntzaile eta babesle izan diren, Iruka, Eusko Jaurlaritza, Nafarroko Gobernua, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiak, Getxoko Udala eta EITB. Esan bezala, gu hasi gintezke hemen, itzaspertuan, 10 urte hauetako ibilbidea laburbiltzen, seguraski hemen bertan egotea bera ere, bada nahiko laburpen, Tokikomek egin duen ibilbide horren laburpena, baina artistak beran dauzkagu zai, tarimakoak diraiek, eta ikusiko duzu zenolako ikuskizuna prestatu duten, 10 urte hauetako ibilbidea laburbiltzeko, bertara joan behar dugu orain guztiok bera, baina hori bai, poltsa eramango duzu oroigarri gisa, baina aurikularrak eta ez. Mesedez, itzulpen zerbitzua erabili duzuenok antxe utzi, eta esan dakoa, eskerrik asko etortzagatik eta gozatu, ze oraintxe hasten da festa. Gero arte. Jaun-andere agur garabiok. Jardunaldiei amaiera ematen hasteko ordua da. Edozein gurutzontzitan bezala, festa eta mokadu jan eder batekin emango diogu amaiera. Bidaiariok, jaitsi mesedez lehen solairura. Bertan elkartuko gara guztiok, bidaia honi amaiera emateko. Hurrengo arte eta eskerrik asko.